Egunon, ongi etorri lanean emakumeen eta gizonen arteko berdintasunari buruzko jardunaldi hauetara. Jardunaldi horien helburua da, laneremuko desberdintasuna aztertzea, gure gizartean genero desberdintasuna erreproduzitzen eta iraunarazten duen faktoreetako bat baita, eta horrela desberdintasuna ezabatzen laguntzea. En esta primera sesión de las jornadas nos centraremos en la igualdad en la negociación colectiva en Euskadi y analizaremos con distintas expertas y expertos las diferencias existentes entre el salario medio de los hombres y de las mujeres, una brecha salarial que en Euskadi está cifrada en 6.331 euros. Esta diferencia se presenta como una de las principales consecuencias de la desigualdad. Sin duda, obtener una igual retribución por un trabajo de igual valor es un derecho y un principio fundamental. De hecho, la Declaración Universal de Derechos Humanos reconoce que toda persona tiene derecho sin discriminación alguna a igual salario por igual trabajo. Ordainsari berbera jasotzeko eskubideak. Hori da ordainsari berdintasuneko eskubidea. Eta horrek esan nahi du, gizonezkoek eta emakumezkoek tratamendu bera merezi dutela lan bera edo antzeko lana egiteagatik. Eta naiz eta lana erabat desberdina den, balio berbera du irizpide objektiboei jarraiki. Adibide asko daude, ordainsari diskriminazioa erakusten dutenak. Eta berriki ikusi ditugun batzuk gogorarazi nahi ditugu, adibidez Akrena kasua, 2018 urtekoa. Hala, frutak eta barazkiak merkaturatzen zituen enpresa horrek, emakumezkoen eta gizonezkoen soldatak berdindu behar izan zituen. Hala, zegoen 1,2ko soldata arraia, eta oraindik ere errekurtso bat aurkez dezakete epaiaren aurrean, baina esaten zen enpresa horretan, kategoria berberetan zeuden pertsonen soldatak desberdinak zirela. Hortaz, zegoen justifikatuta, ontziratzaile gutxiago kobratzea. Baino ez da egitura esairakoa, eta tartean diren eragileak eta gizarte osoa inplikatzen dituzten neurriak eskatzen dituena. Es en la negociación colectiva donde pueden implantarse medidas desde una perspectiva de género que produzcan... Genero ikuspegitik aplikatu behar dira neurriak eta eragina murriztu behar da soldata arraiari dagokionez eta sexuak eragindako beste bereizkeria batzuei dagokienez eta planak sustatu behar dira enpresetan berdintasuna sustatzeko eta neurriak jaso behar dituzte ordainsari berdintasuna sustatzeko. Begiratu nahi duten gizarte batek urratsak ematen jarraitu behar du diskriminazioa ahalbidetzen duten espazio guztiak mugatzeko eta amaitzeko. Eta emakumeak balio txikiagoko, soldata txikiagoko eta segurtasun txikiagoko enpleguetara eramaten dituena. De todo esto vamos a escuchar hablar en las próximas horas los y las expertas. Urrengo orduetan, adituek azalduko digute zer pentsatzen duten egungo egoeraren inguruan eta neurriak proposatuko dizkigute desberdintasunarekin amaitzeko. Bigarren lehendakari ordea eta Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu sailburuak inauguratuko ditu gaur. Idoia Mendia, mesedez, aurrera. Egunon guztioi. Ongi etorri soldata arrakala murriztu eta berdintasuna areagotzea bilatzen duen lehen jardunaldi honetara. Erronka demokratiko horri erantzun egin behar diogu gobernuok eta baita gizarte eragileak ere. Negoziazio kolektiboa delako langileen eskubideak babesteko tresnarik onena. Eta negoziazio kolektiboak ere funtsezko tresna izan behar du gizonen eta emakumeen erabateko berdintasunean aurrera egiteko. Horregaitik, hausnarketarako bidea ireki nahi izan diegu ezinbesteko akordio horien protagonistei. Gobernuok gure erantzunkizuna dugu, alderdi politiko guztiek ere bai. Izan ere, parlamentuetan egiten dira aurrera egitea ahalbidetzen duten legeak. Eta asko aurreratu dugu.
Konstituzioak debekatu egiten du emakumea izateagatik gutxiago ordaintzea. Berdintasunerako lege batzuek bidea ireki diote emakumeek eremu guztietan presentzia izateari. Enpresa guztiek berdintasun planak izateko betebehar bat dago. Eta urte honetatik aurrera, ordainsari berdintasunari buruzko legea ere badago, beste urrats erabakigarri bat. Orain, eskubide hori barne hartuko duen langileen estatutu berri bat izateko unea da. Eta negoziazio kolektiboa konponbideen erdigunera ekartzeko momentua ere. Enpresa bakoitzaren barruan, erabateko berdintasuna bermatuz, emakumeek ez dezatela izan salatzeko beharrik. Porque la negociación colectiva es el lugar esencial. Negoziazio kolektiboa giza eskubideak defendatzeko eremua da, lan baldintzak defendatzeko eskubidea. Lan berberagatik berdin kobratu behar dute eta gainera aukera berberak izan behar dituzte bere karrera profesionalak garatzeko eta gainera horrela ardurak hartu ahalko dituzte, balio handiagokoak. Hala erronka demokratikorik handienetariko bat da gizonezkoen eta emakumezkoen berdintasuna lortzea. Eta mundu mailako erronka da, garapen jasangarrirako helburuen barruan jasota dago ere bai, eta konpromiso horretatik abiatuta Espainiako eta Euskadiko gobernuetan aurrera egiten dugu, alderdi politiko gehienekin pentsatzen dugulako denontzat dela erronka bat eta denok daukagula ekarpen bat egiteke. Hala, soldatarrakala hor dago, gizonezkoek eta emakumezkoek desberdin kobratzen dute, eta hori da, berdintasunik ezaren adierazle bat, eta adierazle horrek faktore ugari hartzen ditu. Hala, soldata bereizkeria gutxiago kobratzea emakume izateagatik debekatuta dago, baina badaude gizarte egoera batzuk eta gure lan merkatuaren funtzionamendu ohiturak, enpresen jardunbideak, hitzarmen kolektiboak, ohitura batzuk, zeinen arabera emakumeek uko egiten dioten bere lanari, horrek guztiak desberdintasuna finkatzen dute eta guk mugatu behar dugu berdintasunik eza. Hala, inkesta bat argitaratu egin du Estatistika Institutu Nazionalak eta azkenengoa 2019koa da eta txostenean jasotzen da urtean emakunde jaso duela soldatarrakala Euskadin 19,5%koa dela. Eta hori da gizonezkoen eta emakumezkoen batez besteko soldata desberdintasuna. Eta aurkezleak esan bezala aldea 6.000 euro ingurukoa da. Eta azkenengo urteotako punturik altuena hartzen badugu 124 ingurukoa zen eta 7.000 euro ingurukoa. Horren bestez, desberdintasun hori 5 puntutan murriztu da. Eta gehiago murriztu eginda 2018an Eusko Jaurlaritzak estrategia bat abian jarri zuenetik sail guztietan. Hala, oso garrantzitsua da soldata mugatzea eta lotuta dago hezkuntzarekin, sektore desberdinetako enplegu aukerarekin eta adiskidetze aukerekin. Eta hori guztia da gobernuaren ardura. 2019ko datuak dira eta gero pandemia etorri zen eta oraindik ez dakigu zeintzuk izan daitezkeen pandemiaren ondorioak soldatarrakalan, baina gure sailan bageneukan zerbait oso argi. Pandemia ezin zen aitzakia izan desberdintasun horiek ez mugatzeko. Eta horregatik hain zuzen ere, kontzientziazioa indartu nahi izan dugun, naiz eta krisialditik ateratzeko egin dugun saiakerarik handiena. Hala, kanpaina bat egin genuen, gizarte sentsibilizazioa indartzeko gai garrantzitsu honetan. Pandemia ezin zen aitzakia izan hori jorratzeko. Eta ez da soilik posiblea, nahitaezkoa da gizarte gisa hori lortzea. Eta horregatik hain zuzen ere, otsailean, soldata berdintasunaren nazioarteko egunean berriro ere argitaratu genuen balio bereko lana izeneko liburua. Hala, gida bat da eta adibide oso erabilgarriak ematen dizkie eragilei. Hala, askotan, atasa berberak egiten dituzte pertsona guztiek, baina barne mailan desberdina arautzen dira eta desberdintasuna sortzen dute, adibidez, garbiketaren eremuan. Hala, enpresetan berdintasun planak hedatu dira eta urte honetatik aurrera derrigorrezkoak izango dira 100 langile baino gehiagoko enpresentzat. Baina ez gara mugatzen hori gogoraraztera eta ikuskapena egitera. Ez hori bakarrik, aholkularitza ematen dugu hori edatzeko. Era berean parte hartu dugu ekitaldi desberdinetan. Gazteek
interesatu dute lanbide teknikoetan eta horretan parte hartu dugu. Maskulinizatutako sektoreetan lan egin dezaten emakumeek ere bai soldata hobeagoak direlako. Hala, badaukagu ekintzailetza eta lidergoa sustatzeko plana emakumeen artean eta emakumeak kontratatu nahi dira maskulinizatutako sektoreetan eta morrokotu da bere izena. Hala, eskulana, esklabua eta ikusezina egon zen Bizkaiko mehatzeetan iraganean eta hori nahitaezkoa izan zen Bizkaiaren eta Euskadi osoaren garapen ekonomikorako, baina ez ditugu beti emakumeak gogoratu eta ikasturte honen hasieran datuek erakusten dute krisialdia atzean utzi dugula eta horregatik erabaki genuen beste urrats bat ematea. Pentsatzen dugulako ez dugula itzuli nahi pandemiaren aurreko egoerara. Izan ere, hobeto atera nahi gara, gizarte bidezkoagoa nahi dugu eta justizia hori lortzeko benetako berdintasuna lortu behar dugu emakumeentzat. Hala, emakumeak ez dira egon behar protekzionismoaren txokoan eta aginte postuetan egon behar gara emakumeok, aukera guztiei egin behar diegu aurre, justizia kontua da, baina horrez gain, aukera paregabea da enpresentzat. Hau da, baliatu behar dute emakumeok dugun talentua. Murgilduta gaude iraultza handi batean, gure bizitzak eraldatuko dituena, erronka handiak eta ziurgabetasun itzelak ditugu, baina badugu aukera erabaki guztietan emakumeek erdiguneko posizio bat eukitzeko. Hala, lehenik eta behin kanpaina bat egin dugu gizartea sentsibilizatzeko eta gogorarazteko arrakala hori existitzen dela eta denon artean batuz berdintasuna lort dezakegula. Horren ostean, berdintasunaren inguruko jardunaldi hau sustatu dugu eta inertzia batzuk zuzendu nahi ditugu, hitzarmen horietan jasota daudenak eta arrakala mantentzen dutenak. Azaroan, beste jardunaldi bat izango dugu ikuskapena hobetzeko. Berdintasunari dagokion guztian, noski. Eta horri guztiari amaiera emateko soldata arrakalari buruzko lehenengo kongresu bat egingo dugu 2022ko hasieran eta jauzi hori eman nahi dugu. Jauzi bat eman nahi dugu kontzientziazioa eta salaketa indartzeko nahitaezkoak direlako instantzia guztietan ekiteko administrazioetan, enpresetan eta gizarte eragileetan. Eta hori sustatzen ari gara enplegu sailetik eta gainera lan esparru bat behar da horrekin bat egiteko. Langileen estatutu berri bat behar da. Negoziazio kolektiboa ardatza izan dadin galdutako eskubideak lehengoratzeko, eskubide berriak artikulatzeko, egoera berrietara egokitzeko eta enpresen aurrerapena lotzeko langileen aurrerapenarekin. Eta gure helburua da zeharka lan egitea gizonezkoen eta emakumezkoen berdintasun osoarekin. Erronka demokratiko honek gu guztioi eragiten digu salbuespenik gabe eta krisialdi honetatik hobe atera nahi dugu, hobeak izan nahi dugu eta gizarte hobea edukitzeko funtsezkoa da erroko berdintasuna lortzeko. Izan ere, negoziazio kolektiboa esparrua da enpresa guztietan txertatzeko neurri eraginkorrak arrakala murrizteko eta eraginkortasunez aplikatzeko arauen aplikazioa. Berdintasun planak edatzen doaz eta berdintasun legea dago, soldata berdintasun legea eta horiek dira berriki argitaratutako legeak eta administrazio bezala betearazi behar ditugu horiek guztia, baina horrez gain laguntza eman behar dugu eta aholkatu behar ditugu bestelako eragileak prozesu horretan eta horregatik helburu hori dugulako jardunaldi hau antolatu dugu. Espero du produktiboa eta interesgarria izatea guztiontzat. Mila esker. Pues vamos a ir arrancando. Goazen astera, hitzaldiekin hasiko gara. Jarraian, aztertuko ditugu hitzarmen kolektiboak eta hori egingo dugu Ruben Ortiz Misasekin, Nube Consultingeko bazkidea. Hala,
Euskadiko hitzarmen kolektiboetako berdintasuna aztertu du bere argitalpenean eta aztertutako txosten gehienetan hizkuntza inklusiboa erabiltzen dela ondorioztatu du. Hala, hitzarmen kolektibo gehienetan berdintasuna txertatzen dela ondorioztatu du, baina horiotako batean ere ez dira aipatzen gizonezkoen eta emakumezkoen arteko desberdintasunak. Aztertu diren txostenen artean soilik 3 jasotzen dira desberdintasunak zuzentzeko neurriak. Ruben Ortiz gonbidatzen dugu eszenatokira eta gogoratzen dizuet berak hitz egin ostean aukera izango duzuela galderak egiteko Rubeni, galderak edo zalantzak badituzue, gero aukera izango dugu horiek egiteko pertsona batek mikrofonoa hurbilduko dizue eta momentu horretan aukera izango duzue Rubeni galderak egiteko. Rubenek eskatu dit beren beregi esateko basaurikoa dela eta esango dut Euskaditik kanpo lan egiten duelako eta berarentzat oso pozgarria delako aukera izatea lan hau egin izana Eusko Jaurlaritzarentzat. Mila esker, zure hitza bete duzu bai. Mila esker. Berak oso ondo esaten duen bezala, enpresa bat gara, Euskaditik kanpo gaude, baina ni hemengoa naiz eta eskertzen dizuet aukera eman izana hemen egoteko. Gu, enpresa esleipenduna izan ginen, Eusko Jaurlaritzak lehiaketa bat egin zuen, berdintasuna aztertzeko hitzarmen kolektiboetan nik sinatzen dut lana, baina talde bat osatzen dugu, eta batzuk hemen daude, kide batzuk hemen daude, parte juridikoa eta parte teknikoa uztartu ditugu, eta analisi kuantitatibo sakona egin dugu gure lanean. Horrela, fokuratu dugu, eta hori zen Eusko Jaurlaritzaren helburua. Ondorio kuantitatiboak eta kualitatiboak uztartzea. Hori zen bere helburua. Beraz, badago datu base bat honen atzean, rekomen informazio guztia aztertu eginda modu kuantitatiboan. Beraz, informazio bat erakutsiko dugu gaur, eta horrez gain, informazio gehiago dago txosten horretatik atera daitekeena. Aurkezpena, bloke hauetan antolatuko dugu. Sarrera bat egingo dut, aplikatutako metodologia azalduko dut, ondorioak, jardunbide egokien gida bat azalduko dut, eta sakonduko dugu asko horretan ondorio nagusietako bat delako. Eta gero, erantzkin gisa, aurkezpen honetan jaso ditugu, aztertutako hitzarmen kolektiboak, eta erabili dugun fitxa eredua. Beraz, hauze izango litzateke gure aurkezpenaren egitura, eta besterik gabe goazen astera. Hauze da sarrera. Hala, esan bezala, esleitu genuen edo esleipendunak izan ginen lehiaketa batean eta 2 lan bloke handi zeuden. Hala, aztertu behar genuen Euskadin indarrean zeuden hitzarmen kolektiboak, horiek aztertu behar genituen eta gero lanean jarraitu genuen bestelako hitzarmen kolektiboetan. Hori da bigarren partea, orain egiten ari garena, eta horiek dira orain onartzen ari diren hitzarmenak. Beraz, baditugu ondorio batzuk dagoeneko indarrean zeuden hitzarmen kolektiboei buruz, hau da, 2021ko ekainaren 3an indarrean zeuden hitzarmenei buruz eta orain beste lana egiten ari gara onartzen ari diren hitzarmen kolektiboei buruz. Guri informazioa heltzen zaigu onartzen ari diren hitzarmenei buruz eta guk lehen erabilitako metodologia berarekin aztertzen ditugu horiek. Gero, metodologiaren barruan noski, apur bat hobetzen da lana eta guri hitzarmen kolektiboak heltzen zaizkigu onartu direnean. Hau da, gure analiziak ez du eragiten negoziazio kolektiboan. Hori izan zen Helenaren erabakia eta guri ez zaizkigu hitzarmen kolektiboak heltzen baldin eta negoziazio fasean badaude. Hau da, rekomen erregistratuta daudenean heltzen zaizkigu guri. Eta guk indarrean zeuden hitzarmenak aztertu genituen, ekainaren 3an bertan zeudenak eta proiektua data horretan hasi zenez, guk horiek ondorioztatu ditugu, hau da, ondorioak atera ditugu horren inguruan. Hala, 329 zeuden indarrean eta laginketa bat egin behar genuen. Hau da, batzuk hautatu behar genituen eta erabaki zen hitzarmen kolektibo maskulinizatuak hartu behar genituela. Hau da, gizonezkoen indizea handiagoa zen horiek hartu behar genituen. Zeuden 175 enpresa maskulinizatu eta sektore batzuetan ez ginen heltzen gutxieneko 100%. Horregatik beste enpresa batzuk txertatu genituen analizia osoagoa izan zedin. Enpresarik maskulinizatuena hartu genituen esan bezala eta nahi genuen langinketa
ona izatea, sektore guztiena. Hala, 175 enpresarik maskulinizatuenak hartu genituen eta beste 5 enpresa sektore guztiak barne hartzeko, eta laginketa globala hartzeko 18 hitzarmen aztertu genituen. Eta gero aztertuko dugu zein den enpresen eta sektoreen analisi estrategia. Hala, 180 hitzarmen inguru eta gero 18 aztertu genituen. Eta guztira 1473 klausula identifikatu ziren berdintasunari dagokionez. 1256 enpresetan eta 127 sektorean, hitzarmen kolektiboetan. Eta horietatik, 1473 horietatik, ia 500 badute hobetzeko klausula bat araudiari dagokionez. Hala ere, deigarria izan zen, klausula horietako asko lotuta zeudelako egungo legeriaren errepikapenarekin. Hala, 818 manu legalak transkribatzen dituzte. Eta bai, gerta daiteke legea aldatzea eta eskubidea aplikatzea, beraz, hitzarmen kolektiboan aplikatuko dira. Baina honena izango litzateke klausularik gehienak hobetzeko klausulak izatea. Hori izango litzateke honena. Hala, gainerako klausulei erreparatuz beste tipologia batzuetakoak dira. Diskriminazio positiboa 10 klausula, eguneratuta ez daudenak 154, eta horiek dira bere garaian hobetzeko klausulak zirenak, baina legea aldatu ostean. Eta hobetu ostean, zaharkitutak geratu direnak eta ez dutenak aplikazio praktikorik. Eta gero beste 3 daude. Hala, horiek arraroak dira, naziak dira, hobetzeko alderdi bat dute, eta badute hobetzeko ez den beste alderdi bat, eta hortaz limbo batean geratu dira, baina ez da hain garrantzitsua. Eta azkenik, azterlanean, jasotzen dira jardunbide egokiak, erazkinetan ikusiko ditugunak, eta bloke bakoitzean edo gai bakoitzean klausula desberdinak identifikatuko ditugu. Hobe daitezkeenak. Hala, oso eskuliburu ona izan daitezke negoziazio kolektiborako, eta aipatu dugu aurkezpena, eta hau izan daiteke gidaliburu bat, eta negoziatzen hasten zarenean eztabaida lotuta egoten da klausularen idazketarekin. Beraz, gidaliburu bat daukagu, non klausula jasotzen diren dagoeneko, besterik gabe, bata edo beste hartu behar dugu eta hori idatzi. Beraz, nik uste dut lana erraztuko lukeela negoziazio kolektiboko mailetan. Hala, metodologiari dagokionez, 329 indarreko hitzarmen ditugu, 180 aztertu genituen enpresetan, 154 inguru, eta 18 aztertu genituen sektoreko indarreko hitzarmenei dagokienez. Hala, aztertzen ditugu rekomen erregistratzen direnak eta orain negoziatzen ari direnak. Eta gaur egun 130 dira. Hitzarmen berriak lurralde historikoaren arabera aztertzen ditugu. Beraz, Bizkaiko informazioa nahi badugu hori ere atera dezakegu. Guztira, 180 hitzarmen kolektibo horietatik 8.000 emakume inguru hartzen ditu, 129, eta 171, 21.000 gizon inguru dira. Beraz, ia 30.000 biztanle hartzen ditugu, eta sektoreari erreparatuz, 140.000 pertsona inguru hartzen ditugu, 128 emakumezkoak eta 172 gizonezkoak. Hala, enpresetan bereziki lehentasuna ematen diogu analizian maskulinizatutako enpresen sektoreari. Orduan, konbenio, bi lan esparru identifikatzen ditugu, batetik klausulak mota eta gero lenguaia mota. Gaur batez ere klausula motetan zentratuko gara, hor badaude klausula deklaratiboak, hau da, legea erreplikatzen dutenak, hobekuntzarako klausulak, non konbenio kolektiboak araudia hobetzen duen, desaguneratuak, bere guneran hobekuntza sartu bai, baina gero legearen ondorio aldatu direnak, diskriminazio positibo eta beste klausulu batzuk. Eta ondoren, konbenio kolektiboaren lenguaia ere aztertzen da, guk beti alor erdi itxiak edo itxiak erabiltzen ditugu informazioa metatzeko orduan, sailkatzeko orduan,
bazeuden hitzarmena gaizki idatzitakoak, edo maskulinoan idatzitakoak, edo maskulinoan batez ere, edo kategoria profesionalak maskulinoan bakarrik daudenea dituztenak, edo formula simetrikoak erabiltze dituztenak kategoriak aipatzerakoan, edo beste batzuk femeninoan bakarrik agertzen diren kategoria profesionalak. Nolako konklusioetara iritsi ginen? 1973 klausula horietatik hobetzeko ziren 498, hau da, 33,8 horiek hobekuntzarako klausulak ziren, baina gehienak deklaratiboak ziren, 818. Gutxi gero era, 155,5. Diskriminazio positiboakoak 0,7, desaguneratuak 9,8, eta beste klausula batzuk, naste borraste bat edo zirenak, edo saskin aski bat, 0,2 besterik ez, 3 besterik ez baitzenen. Beste datu interesgarri batzuk, aztertutako, edo eguneratutako 180 enpresa aztertutatik, 153 ez daukate berdintasun planik, eta 47 bai, eta gero sektore hitzarmenen barruan, 2 industria eta elikadura merkataritza Gipuzkoan, eta gizarte parte hartzea Bizkaian, horiek behartzen dituzte berdintasun plana izatera. Eta gero, 6/19 erredekretuaren bitartez implementatu dira berdintasun planak. Hau ez dakit oso ondo ikusten den, baina honekin azaldu nahi zuet zer adierazten nahi dugun grafika hauen bitartez. Hemen adibide bat ipini nahi dugu ikusteko nolako analizi kuantitatiboa egin daitekeen. Hemen adibidez ikusten dugu zenbat hobekuntzak klausula dauden kategoria bakoitzaren totalarekin konparatuta. Bloke desberdinetan banatuta, lehendabiziko blokean, ez dakit paperezko aurkezpen bat ematerik baduzuen, eta arrazago izango zait horrela, barkatu. Esan bezala, batetik daukagu irizpide eta promozio profesionala, gero kategoria profesionalak, 3. soldatak eta gardentasun mekanismoak. Oda, klausula hauetatik zenbat diren hobekuntzarakoak. Hemen ez da ikusten, baina sinestu ahal didazu, bai? Lehendabizikoan, sarbide eta promozio profesionalen 51 identifikatzen dira konbenian, baina bakarrik 5 dira hobekuntzarako. Eta beste guztiek, balio erlatibo hori ekartzen dute. Kategoria profesionalen kasuan, 2. blokean, 5 identifikatu dira eta horietako bat bakarrik da hobekuntzarakoa. 3. soldata eta gardentasun mekanismoi dagokienez, 75 identifikatuetatik, 54 dira hobekuntzarako. Amatasun kasuan, 47 klausula, 19 hobekuntza. Aitatasunean, 38 eta 10. Atentzioa ematen du, klausula gehienak baimen ordainduak direla, hemen 448 daude eta 191 dira hobekuntzarako. Honek zer aukera ematen digu? Aukera ematen digu aztertzeko ze esparrutan ipintzen hori den azpimarra negoziazioan. Hau da, asko negoziatzen ari gara, aitatasuna, matasuna, behar bada gehitxo, ari da, adibez, beneko 0 hau, da negoziaketa mailaren konposaketa, edo antzinatasuna, 2 daude eta 2 dira bakuntzakoak. Horren, kuantitatiboki ikusi dezakegu zein diren negoziazio mailetan dauden esparruak eta ze tipologia, ze klausula mota sartzen ari den, baina horietako zeintzuk diren hobekuntzarako, eta besteak beste batekoak dira. Hola, grosso modo, ondorio bezala, atera dezakegu, positiboki aztertu beharrekoak direla, edo negoziatarreko esparru handia dagoela baimen ordainduetan, edo lan denboraren antolakuntzan, edo zigor erregimenean. Bestalde, okerrenean, hain zuzenaren negoziazio mailaren konposaketa eta antzinatasuna.
ikusten da barra baten eta besteren arteko desfasea asko negoziatzen delako lekuren batzuetan, baina gero hobekuntzarako klausulak oso gutxi izaten dira. Beste, grafika honetan ikusten dugu enpresako konbenioetako klausulak eta sektorekoak. Leku batzuetan berdintsu doaz, klausulan kopurua. Hemen da, konbenio bakoitzeko adibide bezala, gailentzen dena, hau da, baimen ordainduak. Urdin argikoa da, sektorekoa, hau da, 0,89 klausula daude, baimen ordainduetan, eta enpresakoetan 0,86, paretsu doaz. Baina hartzen badugu beste grafika hau, ikusten dugu, soldaten gaian, indize handiagoa dauela konbenioa enpresetan. Honek zer esan nahi du, enpresa hitzarmenetan gehiago negoziatzen direla soldatak eta garentasun mekanismoak sektoreko konbenioetan baino. Edo beste honetan, akoso edo sexu jazarpena, batez ere sektoreko konbenioetan azpimarratzen dira, edo gartzen dira. Ondorio orokor bezala, konbenio bakoitzen, 0,22 klausula besterik ez daudela era honetakoak, edo beste kasuaren batean 0,05, aitatasun kontuetan, edo edoskitze kontuetan 0,13 konbenioko, hala bostetik batean bakarrik agertzen dela zerbait amatasunari dagokionez. Eta negoziaketei begira, analize hauek zer uzten digute? Uzten digute ikusten non azpimarra ipini dezakegu, baitatasuna, amatasuna, horiek pixkat baztertzen ari direlako. Eta gero, bestalde, klausulen eskuliburuarekin, baduzu beste tresna bat, erabaki bat altu ahal izateko, kuantitatiboki identifikatzen diren puntu hori. Dagokienez, gero beste datu bitxiren bat, ematearren, emakumeen kontrako indarkeriaren gaia hemen agertzen da, eta 0,02an, hau da, enpresa konbenioen ehuneko 0,02an agertzen da, baina sektorekoetan 0,00an. Hori, ondorio edo konklusio interesgarria da. Gero asko azpimarratu dugu, gure laneko beste elementu garrantzitsu bat dela praktika honen eskuliburua. Zer aztertu dugu gure lanean? Klausulak izan dira, eta klausula horiek denak pilatu ditugu praktika honen eskuliburu batean. Eskuliburu horretan, badaude batzuk enpresa bakar batean jasota ez daudenak, bakarrik maila teorikoan identifikatuta daudenak, hainbat eskuliburutan, baina posible balitz enpresaren batean, EAEko enpresaren batean aurkitzea, orduan ipini dugu baita praktika honaren izena ere. Adibidez, aipatutako lor desberdinetan, adibidez, arbide eta promozio profesionalean, badago beste konbenio batzuetan dagoen klausula orokor bat, lehendabiziko puntuan dagoena, neurri positiboak ipintzea, emakumeen presentzia handitzeko kategoria eta talde profesional kualifikatuagoetan. Klausula hau sartu liteke konbenio kolektiboetan. Edo beste praktika honeko adibide bat. Lehentasuna izatea, berdintasun baldintzetan, kategoria personalen gutxiago ordezkatuta dagoen sexuko personarentzat. Hau agertzen da bikrilaren kasuan. Beste adibide bat, kontratazio batzorde bat sortzea pertsonaren kualifikazioan bakarrik oinarrituta. Klausula hau lantegi batuaken fundazioan agertzen da. Beste batzuk ez dira enpresa batekoak, objektibotasun eta ez diskriminazioa bermatzea kontratazio darrietan, edo bost diskriminazioa eragin dezaketen baldintzak kentzea, horiek dira lehendabiziko blokekoak. Bigarren blokea kontratazioa. Badago adibide bat, interesgarria, Injecta Metal izeneko enpresarena, kasu honetan, emakumeak edo gizonak kontratatzea, bi sexuen arteko parekotasuna bilatzeko, talde profesional berberaren barruan, maila orokorrean, edo praktiketan, edo presteguntza eta ikasketa
kontratazio modalitateetan. Edo kategoria profesionalen blokean, irizpide argi eta objektiboa jartzea, sailkapen profesionalera begira, ezagutzak, esperientzia, ekimen autonomia, ardura, agintea eta bar, hau Gipuzkoako siderometalurgikakoan agertzen da, edo hemen badaude beste tipologia batzuk, prestakuntzan, kupoak erreserbak edo eztabaidan taila batzuk, infraordezkatuta dagoen sexuarentzat, edo soldaten kasuan, adibide interesgarri bat, laguntzak ematea, seme-alabek ikasteko edo haurtzaindietarako, familia eta laneko bizitza uztartu alizateko, hau aiala bidrio esegun agertzen da, edo lan denboraren antolakuntza asko agertzen da, konbenioetan, adibidez, aipatuko nuke, malgutasuna, lanaldiaren sarraren eta bukaeran, berreskuratzeko, arazo partikularretarako, edo langile bat desgaitua seme-alabekin, edo heziketa zentro berezian, behar psikopedagogikoetarako dauden bileretara joan alizateko baimena. Bueno, era honetako klausulak errepikatu litezke beste enpresa batzuetan. Eta esan bezala, negoziaketan ez ibiltzeko redakzioarekin arazoak izaten, hori idatzitan badagoelako, eta bakarrik da beste konbenio kolektibo batetik atera eta kopiatu berdin. Edo lan segurtasun eta osasunean, tekniko automobile iberikak esaten du, programa preventiboak garatzea, kardiopatia iskemikorako, dislipemietarako, hipertensiarako, diabetetarako, eta bar. Edo Metro de Bilbao, Bilbomeko metroan, amatasuna, babesteko protokoloak ipintzea, edo beste batzuk, amatasunean, aitatasunean, hemen dituzue adibide batzuk, baina esan bezala, praktika honen eskuliburuetan hainbat eta hainbat klausula daude guztiz baliagarriak izan daitezkenak, eszentzietan, edo genero indarkerian, negoziak eta mailaren osaketan, edo jazarpen sexualean, edo zigorra regimenean, edo berdintasunarekiko konpromisoan, antzinatasunean, hizkuntza inklusiborako erabilera. Hemen dauzkazu hainbat eta hainbat praktika honen adibide, eta hietakoren batzuk ez dira bat ere erabili, edo markatzailea zeroan dago. Baina, hemendik aurrera, herramienta hau interesgarri izan daiteke. Eranskinen artean, espero dut, hemen dauzkazue, aztertu ditugun, lehen blokean aztertu ditugun enpresa konbenio guztiak, 180 izan dira guztira, eta hemen dauzkazue. Gero, beste hau da erabili dugun fitxa eredua, hau guzti hau, iturri ofizialetik ateratako informaziotik atera da. Hemen, saiatu gara, lor desberdinak tabulatzen, gero, modu kuantitatiboan aztertzeko. Honek, informazio interesgarria emango digu, nahi dugun edo zeri buruz. Nortzi diren negoziatzaileak, hemen UGT dago, horra ikusi dezakegu ze esparrutan negoziatzen duen sindikatu bakoitzak, edo zenbat hobekuntza klausula lortu duen sindikatu bakoitzak, hau da, kuantitatiboki atera daiteken guztia hemen daukazue. Hemen daukazue lantaldea, eta dena modalizatuta dago, Excel taula handi batean, eta beraz informazioa oso erraz atera daiteke. Zenbat gizon, zenbat emakume, eta bar. Eta hemen analisi kualitatiboago bat egiten da, non dauden klausula horiek, amatasunari egote dagozkion, eta kasu honetan deklaratiboa ote den, kasu honetan aitatasunekoa eta deklaratiboa da. Hau dana esan bezala eranskinetan. Edo lenguaiari dagokionez, baita ere, hemen daukazue fitxa eredua, eta hauxe zen egin nahi genuen aurkezpena. 5 minutu uzteko eskatu digute, galderei erantzun alizateko, eta uste dut denboraren barruan gaudela, beraz. Eskerrik asko. Insistir lo que decimos, es decir. Berriz esan nahi dut, guk asko azpimarratzen dugu, analisi kuantitatiboa,
Zeren, bueno, egia da, beste erkidego batzuetan antzeko lanak egin direla, baina batez ere ikuspegi kualitatibotik begiratuta, eta orduan, bueno, guk erabaki genuen honela enfokatzea, azkenik proposatu genuena onartu zen, eta, bueno, metodologia honek bi elementu horiek uztartzen ditu, alderdi kualitatiboa eta kuantitatiboa, eta, bueno, zenbakiak horrela, bueno, kontra egiteko zailtasun gehiago ipintzen dizute, aztertu behar da dena, noski, baina ataratako informazioa ez gainera, badaude beste asko eta analizia, bueno, infinituraino iritsi daiteke. Eta gero, beste balio handi bat edo karpen handi bat, nire ustez eskuliburua da. Nik uste dut joko handia bandezak entresna dela. Azken batean, bueno, hor baduzue abiapuntu bat, egin direlako hainbateten bat gauza, eta eraman daitezkela bere ala beste esparru batzuetara. Guain bat negoziazio maitan egon gara, eta azkenik, bueno, klausul bat idazteko momentuan edo zein gauza gertatu daiteke desadostasuna, edo luzatzea negoziaketa mailak, infinituraino, noski baldin badaukazu klausula bat aurrez definituta eta zehaztuta, ez dago zertan zerotik abiatu, eta gainera ondo egituratu eta baldin dituzu alorrez alor, orduan oso erraza da, esatea, bueno, behar dugu aitatasun arazoarena edo beste arazo bat, bueno, hemen daukazue. Eta nik uste dut oso akarpen handia edo oso abantaila handia izan daitekela. Aldago galderaren bat? Pues por mi parte. Eskerrik asko. Sí, la respondemos desde abajo, además. Bueno, betik ere erantzun dezakegu, lantaldeko batzuk ere badaude, beraz, nahi duzuenen. Bueno, Rubenentzat baldago galderarik, zalantzarik, bueno, nola nahi ere ukiko dugu denbora, gero kafe orduan, aprobetxatzeko eta zuen zalantzak argitzeko. Honena izango zen orain egitea, eta horrela denok entzun dezakegu erantzuna. Gogoratu, guztiok edo ponente edo izlari bakoitzaren kasuan izango duzuela denbora galderak egiteko. Bueno, guazen, 3. parte hartzearekin, kasu honetan, Veronika Martínez Barbero ukiko dugu, Lan eta Ekonomia Sozialeko Ministerioko lan zuzendari orokorra da. Berak berdintasun araudien aplikazio praktikoa aztertuko du, berdintasun planen erregistroa eta lan postuen baloraziorako eta soldata erregistrorako tresnak. Nahi uzunean, Veronika. Tal, buenos días. Bueno, lo primero... Bueno, egunon. Lehendabizi, Eusko Jaurlaritzari eskerrak eman nahi dizkiot, egin diaten gonbidapenagatik, benetan oso jardunaldi interesgarria da. Dakizunez, gure ministerioan berdintasuna asko kezkatzen gaituen gaia da, lana ordu asko sartzen ditugu, pozik, eta horrela jarraituko dugu, hain zuzen ere. Orain azaldu nahi dizudan gaiarekin, izenburu honekin edantzeko batekin parte hartu nuen azkenengo mintzaldiak 2 ordu iraun zuen, jakina orain gutxiago izango da, ordu erdia esterik ez baitaukat, eta, gauza asko bidean geldituko dira, eta zalantzarik sortzen bazaizue, galderei erantzuteko prest, edukiko nauzue, noski, badaulako arau berriak, interpretazio asko sortuko dira, eta gaur egun oraindik ez daukagu inolako epairik, batzuk lehenauko, baina ez gerokoak, pixkat argi gehiago emateko, gure epaitegiek hauei buruz esaten duten argitzeko. Horregatik, legelariek egindakotik abiatzen gara, eta gero ikusiko dugu. Araudien arazo praktiko batzuk, aipatuko ditut, geroago beste persona batzuk alderdi juridikoak aztertuko dituzte, baina alderdi praktiko hietaz gainera, hasi behar dut alako kontu batzuetatik, behar da juridikoak ez direnak peto-petoan. Araudiak, 901 eta 2, 3 helburu dituzten tresnak dira, eta horrela ulertuko du nora iritsi behar dugun, batez ere arrakala profesionala gutxitzea, tratu berdintasuna bermatzea, eta
diskriminazio zeharkakoa galeraztea. Hau agertzen da noski araudi desberdinetan, soldata berdintasunari buruzkoan, hortik hasiko bainaiz. Bilatzen da emaitza konkretu bat, hau da, soldaten alorrean. Eztabaida sozialeko mahaira eraman genuenean, helburu hirukoitz horrekin, esan bezala, eraman genuen orda mahai horretara, araudia, bederatzaile, onda bi araudiaren idazketa planteatzarakoan. Los tiempos, va mucho más allá que el único. Venga. Adibide bezala, Frantziako erabili izan dugu. Digo que cuando lo hicimos... Hau genuenean, esan bezala, ondorio batzuk atera genituen jakiteko zein alorretan gertatzen ari ziren arazoak soldata arrakala gutxitzeko, eta 3 ziren. Batetik, arrakala probatzeko tresnak ez direla egokiak, batzuetan gardentasunik eza, soldata egiturei dagokienez, informaziorik eza, maila desberdinei dagokienez, eta gero segurtasun juridikorik eza berdintasun araldeko lanari buruz. Horregatik, iruditu zitzaigun, araudi bat beharko genukeela, informazio gehiago izan dezaten langileek eta haien ordezkariek gardentasun gehiago lortzeko soldata sistemei buruz, eta berdintasun araudiaren eta zentroko berdintasunaren planaren arteko desberdintasuna da, azkenengo honetan klausula hauek ez dituztela berez bilatzen aukera berdintasun bat, edo tratu berdintasuna, edo ez da hasieran behintzat edo modu zuzenean gutxitzea, desberdintasun hori da arrakala hori, ez dute hori bilatzen. Baina bai eman behar da informazio guztia, behar dena arrakala hori baloratzeko, zergatikoak eta zenbatekoak. Hain zuzen ere, arrakala hori ez dugu berez ezagutzen, ezakigu nondik sortua den, horregatik ezin dugu jakin zarnorako konponbideak dituen, bai soldata lorrean eta baita maila profesionalean ere. Ordan, amaitza horiek lortu eta gero, bai konpromisoak hartu daitezke, baita negoziazio kolektiboen ere, hor berdintasun efektibo hori lortzeko, baina bi helburu horiek oso desbainak dira, bat berehalakoa da eta bestea ez. Soldata berdintasun araudiak baditu aurrekari batzuk, lehendabizikoan ditugu gardentasun tresnak, komisioaren gomendioa, 2014koa, eta gero 6/19 erredekretuarena, ez naiz gehiago luzatuko horretan, Karolinak ingoitu. Horren helburu hori lortzeko, gardentasuna, alegia, dekretuak bi elementu nuklear azpimarratzen ditu praktika diskriminatorioiek gutxitzeko. Batetik, balio berdineko lanaen kontzeptua eta lanpostuen balorez egokia eta gero gardentasun tresnak. Izken hiru hauek hiru dira. Auditoria retributiboa, eta hemen lotzen dugu balio berdineko lanekin, eta gero informazioa. Azkenen helburu hau lortzen da beste bi tresnen bitartez, eta ikusita langileak edo haien ordezkariek nola lortuko duten informazio hori, printzipio horren aplikazioa esigitualizateko. Gardentasun tresnai daukienez, registro retributiboa daukagu, araudiko 5 eta 6 artikuletan jasotakoa. Erregistro retributiboa enpresa guztietara aplikagarria da, langileen estatutuan aurreikusita dagoen bezala. Orduan, enpresek beren borondatez edo derrigorrez egin dezakete, auditoria hauek egiten baldin badituzte, araudi hauetan lanpostuen agrupazio bat egin behar da, balio berdineko postuen arabera, ez konbenioan dauden kategorien arabera. Hau da, oinarria pixka bat, batzutan esaten digute araudia oso konplexua dela, baina beste gauza bat da erremintak aplikatzeko orduan emaitzak zeinen konplexuak diren. Eta nik uste dut bai hor dagoela konplexutasuna. Erregistro retributiboak baditu elementu garrantzitsu batzuk, erabilera gidan agertzen direnak, IR ditzen dena. Verdad que, digamos, bueno, el cumplimiento de los requisitos...
Erreminta horren aplikazioak bermatzen digu beti formalki ari garela, formalki dekretua betetzen. Esan bezala, erregistroan plantilla guztia sartzen da, enpresa batekoa, eta esparru subjektiboan sartzen dira baita direktiboak eta goikarguak. Beti ere galdetu izan digute, zalantza hori, baina literalki hor agertzen da. Hemen ez dago irizpide interpretatiborik. Hori araudiaren zuzeneko aplikaziotik ateratzen da. Horren erregistro horretean agertzen dira desglosatuta sexuen arabera batez beste aritmetikoa, soldatena, soldata gehigarriena, benetan jasotakoarena. Hau garrantzitsua da, kontuan izan berbaita, erregistro retributibo horretan, edo hori, lanaldiaren abezalekoa dela, hau da, errealitatea islatzen du. Ez zenbat kobratzeko eskubidea daukadan, edo zenbat kobratu nuen joan den hilean, edo hurrengo batean. Ez, hemen, benetan, referentzia epean, hau da, urte naturalean, jasotako dirua jasotzen da. Beraz, gardentasuna da, ez dauka beste helbururik. Bero da persona horrek eskubidea zeukan gehiago kobratzeko, baina nik jakin nahi dut zenbat, diferentzia hauek, desberdintasun hauek sortzen baitira batzuetan, bueno, eskubide izan da ere batzuek ez dutelako kobratu, eta beste batzuek bai, orduan ez da bakarrik egitura aztertu nahi duna, baizik eta baita ere errealitatea. Ezan bezala, referentzia epea, urte naturala da, baina gero kontsultatu egin behar da, 10 eguneko konsultarekin. Zer kontsultatu behar da? Kontsultatu behar da, bueno, erreminta ingo dut, esango izuzentzuk diren erabiliko dituan pautak. Ya me dirá la RLT, pues oiga, que el reglamento dice, usted hágalo si quiere, pero luego a final de año lo tendrá que totalizar. Gero, egin beharko duzu, agian, bazter ditzake langile batzuk, enpresan ez daudenak, ez, honen arabera ezin da egin, edo tresna hau erabiliko dut, edo nire egingo du sortu dut, eta erakutziko dizut. Aurreti asko kontsulta bat da, erregistroa existitzen da, baina jakin behar dugu nola egin. Eta hori, nahiko landuta dago gure lan legedian, estatutuaren arabera eta prebentzio legearen arabera, eta irizpide horiek beti aplikatu behar dira kontsulta horiek egiterakoan. Badago oinarri juridiko bat, bostean dago, errege dekretu batean jasotzen da, eta bertan jasotzen da, erregistro hori egin ahalko dela ministerioek baimentzen duten bezala negoziatutako tresna da, eta adostu zen puntu guztietan, erabilera gida, alderdi formalak, dana adostu egin zen, ala enplegu zuzendaritzak eta berdintasun ministerioek, komisioek eta bestelako eragile batzuek onartu zuten mahai batean, eta tresna voluntarioa da. Hau da, nik ordainsari erregistroan nahi bezala egin dezaket, baina ustez ministerioena aplikatzen badut, egia da ustez betetzen dela. Hala, tresna unibertsala da eta edozeinek erabil dezak eta hori da gure asmoa. Enpresa orok aukera edukitzea hori erabiltzeko eta enpresa batzuek ziurazki volumen handia dutenez eta langile asko dituztenez, informatikoki zerbait egin beharko dute hain neketsua ez izateko estel bat da, nik beharrezko datuak sartzen ditut eta tresnak batez bestekoak eta medianak ematen dizkit. Hala, txertatu beharreko langileak guztiak dira. Hala, enpresan egondako guztiak erreferentziasko aldian. Eta hori da urtebete naturala. Adibidez, pertsona hori ez badago kontratatuta orain, hori ez da garrantzitsua. Lanaldi partziala, lanaldi osoa, erreferentziasko aldi osoan baldin eta kobratu badu. Adibidez, IT delegatutako prestazio bat ez da enplegua. IT bakarri jaso badu ez da erregistroan egongo. Jaso behar du ordainsaria bertan egoteko, ordainsarien isla delako, ez telori. Recoge un registro único. Tresnak, paregabea den erregistroa jasotzen du, baina zenbatekoak jasotzeaz gain, medianoak, batez bestekoak eta medianak, horrez gain, jasotzen ditu bi zenbatekoak, efektiboak. Aizu, pertsona honek hauze kobratu du aldi honetan eta parekatutakoak. Parekatutakoei dagokienez, beste elementu informatiko bat behar da, adibidez, lanaldi partzialeko
Lanpostuak irakurri halko ditugu medianetan eta batez bestekoetan jakin dezakegu zenbat kobratu duen eta lanaldi osoan egongo balira zenbat kobratuko luketen jakin dezakegu eta urtebete osoan lan egin ez dutenak ager daitezke. Beraz, ez dago arazorik pertsonak 6 hilabetez lanean egon badira, baina tresna horrek aukera emango digu informazioa banakatzeko eta hori oso garrantzitsua da berdintasunari dagokionez. Hala, batez bestekoen horiek aukera emango didate ikusteko eta ikusarazteko lehenengo aldiz egoera hori eta enpresaren barne funtzionamendurako zerbait da horrela, ikusiko dut benetan desberdintasun hori existitzen den, hau da, emakumezko guztie kontratu berbera duten eta gero zenbatekoak aztertzen baditut eta normalizatzen baditut ikus dezaket ez dagoela ordainsari arrakalari, kontratazioa mugagabea eta lanaldi osokoa izango balitz. Beraz, tresna oso baliagarria da, naiz eta emaitza egitea den erregistratu behar dugu eta lanaldien erregistroa bezalakoa da. Hala, emaitza beste kontu bat izango da, baina beste enpresa batzuek ere auditoretza egiten dute eta tresnak dagozkion taldeak erregistratuko ditu auditoretza enpresa bada izan ezik, baina ez naiz gehiago sartuko auditoretzan valorazio tresnari buruz hitz egingo dudalako eta salduko dizuedalako nondik norakoak. Tresnaren gauza asko ez ditut esango, batzuk ez ditut aipatuko, baina galdera batzuk egin dizkigute zalantzak daudelako nola aplikatzen den ordainsari erregistroa hitzarmen kolektibo desberdinak dituzten enpresetan, baldin eta Euskadiko provintzia desberdinetan badaude, eta konparazio egin behar da, eta konparazioa berbera ez bada galdetzen digute ea nola egin dezaketen. Eta guk irizpide bat aplikatu dugu horretarako aukera emateko enpresa horiei. Horren bidez, hain zuzen ere, eta barkatu auditoretza egiten duen enpresak ez du arazorik edukiko balio bereko lanpostuak sailkatuko dituelako, baina enpresak ez badu auditoretzarik ohiko erregistroa egin beharko du eta hitzarmena aplikatu behar du hori delako beti aplikatzen dena, baina zer esan diegu enpresei? Zer aplikatu dugu irizpidetzat orain arte? Esaten ari garena hauze da, ahal den neurrian homogeneizatu. Adibidez, saltokien Arabako edo Donostiako hitzarmena antzekoa da eta homogeneiza daitezke hitzarmenak, baina ezin baduzu, aukerarik ez dagoelako, kasu horietan erregistroa bakarra den arren aukera dago emaitza desberdinak sortzeko erregistro horretan. Justifikatuz, hori hala dela. Ezinezkoa delako inposatzea derrigortasun hori, eta ezin ditugu konparatu zenbatekoak kategoriak oso desberdinak direnean. Beraz, printzipioz, hori onartzen dugu, eteten kasuan hori gertatzen da, eta sakon dezakegu gero horren inguruan hitz egiten badugu, baina badago beste tresna bat gardentasunari dagokionez eta hori da lanpostuen valorazioa. Ordainsari auditoretza. Hala, balio bereko lanpostuak konparatzen dira faktoreen arabera. Eta arautegiak hori esaten du, baina ala postre, metodoaren deskribatzen du metodo bat faktoreen arabera naiz eta beste valorazio tresna batzuk dauden. Hala eta guztiz ere, hori aukeratu dugu tresna publikoan eta hilabete barru hori argitaratuko dugu lan ministerioaren atarian. Hala, ordainsari auditoretzaren helburuak bi dira. Lehenik eta behin informazio egokia ematea, berdintasun printzipioaren aplikazioari buruz eta gainera bitarteko bat da diskriminazio egoerak saiesteko horien jatorria gora bera. Hala, auditoretzaren ezaugarri batzuk nahiko parekoak dira eta antzekoak dira eta ez naiz horietan sartuko, baina gustatuko litzaidake tresnan gehiago sakontzea. Tresna azaltzea azaltzea aldi berean zer den lanpostuak ondo baloratzea, alderdi formalari dagokionez. Nahiko konplexua da, kasu hau tresna nahiko simplea da, baina lanpostuen balorazioa zaila da, konplexua da. Erabiltzaileok lan gehiago egin behar dugu eta analizi lana da, zehaztapen lana hain zuzen ere. Arauak esaten du, mekanismo guztiek eta tresna guztiek lanpostuak baloratzeko 3 printzipio bete behar dituzte. Egokitzapena. Hau da, lehenik eta behin egokitzapena. Faktorerik garrantzitsuenak dira lotuta daudenak garatzen den jarduerarekin. Totalitatea.
Hala, tresnaren bidez, baldintzak guztiak hartu behar ditugu kontuan. Lanpostuak, zehazten dituztenak eta guztiak maila berean hartu behar dira kontuan. Eta azkenik objektibotasuna. Hala, lortu behar dugu tresna bat, aukera emango diguna mekanismo bat erabiltzeko, justifikatzeko kontuan hartutako irizpideak. Eta ez dira egon behar, genero estereotipoak islatzen dituzten elementuen menpe. Hala, laugarren artikuluak, kategoria batzuk ematen dizkigu, faktoren 4 kategoria zehazki eta tresnan erabili ditugu eta gainera adibide batzuk ematen dizkigu, jurisprudentziakoak eta klasikoak dira horiek adibidez arrisku maila eta beste batzuk ez dira hainbeste kontuan hartu plusetan edo hitzarmen kolektiboen plusetan eta horrela ulertzen dugu baloratzen direla adibidez pertsonen ongizatearen erantzukizuna, asertibitatea, hori askotan ez da txertatzen eta tresna bat egin dugu. Tresna hori oinarritzen da printzipio batean genero ikuspegia. Logikoa den bezala subjektibotasun bat dago faktoren balorazioan eta hori ezin dugu saihestu. Subjektibotasun hori hor dago eta hori islatzen dute datuek eta sesgoak eragiten digu, genero sesgoak. Hala, genero ikuspegia oso garrantzitsua da eta lanpostuen balorazioa saiatzen da hastapenen bidez eta faktoreak definitzearen bidez hori murrizten. Hala, balorazioa egiterakoan helburua da zuzentzea eta balorazioaren erdigunean jartzea eta ulertuko duzuen bezala, hauze ez da erraza lanordu pilo inbertitu ditugu horretan eta askok lan egin dugu horretan, eragile askok, eta beste 4 adituk lan egin dute gurekin, 17 pertsonek osatu dute taldea, lantaldea, eta lehenik eta behin, identifikatu ditugu 4 kategoria horiek, arautegiaren kategoriak, atasen natura, lan baldintzak eta prestakuntza da beste kategoria bat, esperientziarekin batera, eta jarduerarekin lotutako faktoreak eta arautegiak aipatzen dizkigu zeintzuk diren baldintza akademikoak eta hezkuntza. Kategoria horrek ez ditu faktore batzuk barne hartzen. Berez, faktore bat delako. Adibidez, hezkuntza maila izango da lege organikoak zehazten duena, eta guk arauak esaten duena islatu dugu. Lizentziatura, gradua, dana delakoa izan daiteke. Que hemos cogido esas 4, salvo, como digo... 4 horiek hartu ditugu. Baina badago salbuespen bat, araututako hezkuntza, irakaskuntza hori berez deskribatzen da, objektiboa da eta objektiba daiteke, eta gu saiatu gara integratzen lehenik eta behin adibide horiek guztiak. Hala, integratu ditugu adibideak kategoria desberdinetan eta bete ditugu beste faktore batzuekin. Guk ulertzen dugulako horiek garrantzitsuak direla. Bermatzeko kasu honetan, analizi globala lanpostuei dagokienez eta gure tresna oso itxia da. Hala, aukera ematen du, bestelakoak hori txertatzeko kategoria batzuetan, enpresak tresna erabiltzen badu eta ulertzen badu faktoreren bat falta dela. Kasu horretarako, baina 35 faktore eta azpi faktore ditugu eta tresna ohikoak, normalean individualizatuak dira eta errazagoak dira eta gu nahi dugu zeharkakoak izatea, ez dira 20ra heltzen. Horregatik, helburua da, nahikoa izatea, enpresa guztiek erabili ahal izatea, eta hala ere, badago 0 maila bat. Hau da, faktore hori ezin bada baloratu, 0 geratuko da, baina nik guztiak aztertu behar ditut, eta guztiak hartu behar ditut barne. Beraz, hori hartzen dugu, txertatzen ditugu faktore batzuk, eta guk zehaztu ditugu faktore horiek, adibidez. Atasen kategorian, erantzukizuna dago, autonomia eta batzuk badira klasikoak tresna horietan. Baina guk definitzen dugu desberdin, hau da, ohikoa den bezala ez dugu deskribatu. Genero ikuspegia. Hala, autonomiari erreparatuz adibidez, guk ez dugu hierarkia hori aplikatzen enpresa organigraman eta hori da klasikoena negoziazio kolektiboan ere bai. Eta bai, hori beste kategoria bat izan daiteke eta beste faktore batzuetan egon daiteke, baina autonomia horrek esan dezake nik langile gisa instrukzio gutxi ditudala, jarraibide gutxi ditudala nire lanaren egituran eta hori da autonomia, baina guretzat predikagarria da. Etxez etxeko langile baten kasuan predikagarria da eta metaleko sektorearen enpresetan ere egon daiteke izan ere hori definitzen dute bere lana bere edukietan eta hori da benetan genero ikuspegia. Bueno, incorporamos definiciones de los factores y los nivelamos. Hala, mailakatzen ditugu elementu guztiak eta erabiltzaileari esan behar diot nik, nola baloratu behar duen hori? Asko gutxi, eskaz,
Eta bai, faktoren arabera mailakatzeko definitu behar dira mailak eta 3-5 daude, beste kasu batean 8 daude, prestakuntzarekin lotuta daudenak, eta gero definitzen ditut mailak batzuek gehitzen dituzte elementu kualitatiboak, bestek kuantitatiboak, batzuk lotuta daude arrisku prebentzioarekin, eta bai, fortzatutako postura badira faktore bat, edo ikusmen esfortzua, ez da, horiek badira faktoreak ere bai. Definizioekin osatzen dugu hori guztia, eta gero ponderazioak egiten ditugu, ponderatzen ditugu kategoriak, eta horien barruan ponderatzen ditugu faktoreak eta azpifaktoreak. Eta informazio hori guztia izango du erabiltzaileak gidan. Baina gero badago ideia bat tresna horretarako eta oso ikusgarria da. Helburua da mailak eta faktoreak soilik aztertzea. Sesgoak alde batera usteko sistema hori oso konplexua da eta helburua ez da dena zehaztea. Kontsultora bat ari da laguntzen tresna informatikoki garatzeko eta beraiek esan digute tresna trampeatzea oso zaila dela. Oso zaila da trampak egitea. Hala, emaitza bat lortu nahi badugu oso zaila da. Nahi dugun emaitza lortea, baina subjektiboa da. Nik baloratuko dudalako autonomia dagoen edo ez lanpostu horretan, eta subjektibitate hori beti dago hor. Ezin dugu saihestu. Hori arautegiari dagokionez. Eta hori da ordaintzari berdintasunari buruzko arautegia. Eta bai, badaude beste kontu batzuk eta zaila da tresna batzuk baloratzea, inoiz ikusi ez baditugu hitz egiten bakarrik, baina azkenengoa ezin izan dizuet erakutsi. Eta lehenengoak nahaz dezake azalpen hau eta nahaz dezake benetan zer den garrantzitsua. Excel bat da, benetan esan dizuedan bezala, orrialde asko daude datuekin besterik gabe. Excel bat da. Eta gauza bat aipatu nahi dut informazioari buruz bi tresnei dagokienez. Hala, azkenengo honetan, simplea da. Lanpostuak baloratzeko tresna horretan, 74aren bidez, bestelako artikulu batzuen bidez, parte hartzearen bidez, eta bai, beste elementu batzuen bidez, bermatu behar da, edo tresna honek bermatzen du beharrezko informazioa langileen ordezkaritzarentzat, eta informazio osoa izan behar dute lanpostuen balorazioa egiteko. Hala, ordainsariak erregistratzeko tresnari dagokionez, arauak bi informazio maila horre ikusten ditu. Bata, langileentzat eta bestea ordezkarientzat, langileen ordezkarientzat. Nortzuek daukate eskubidea informazioa jasotzeko? RLT horrek dauka eskubidea eta informazioa konplexuagoa da. Erregistroaren informazio guztia jasotzen du. Eta langileek dute eskubide hori naiz eta enpresek agian nahi duten langileei informazio hori eman eta bere eskubidea da. Euneko aldeak dira, gizonezkoen eta emakumezkoen arteko aldeak dira, eta gainera banakatzen dira ordainsarien arabera. Hori da, besterik gabe, eta RLT-ek daukan eskubidea hori da. Erabateko edukia jasotzea. Hala, zenbateko guztia jasotzen dituzten orrialdeak dira, ekiparatutakoak, efektiboak, eta bai, referentzia egiten diot horri, eta gainera, legenda bat egon behar da uler dezaten nondik ateratzen diren emaitzak. Eta horiek dira datu horriak, eta ez dira erregistroaren parte baizik eta horren elikadura nolabait esatearren. Enpresa batzuek galdetu digute biak eman behar dituzten, ez. RT badago hori eman behar da, baina hala ere, nahi baduzu, modu voluntarioak datu hauek emateko aukera dago, informazio gutxiago ematen dute, baina nahi badute eman diote. Egia da, enpresa batzuek esan digutela nik zuzenean ematen diren langilei, ez. RLTI eman aldiezu hori eta langilei dagokiena, besterik gabe. Esan bezala, eta beste kontu batzuk gora bera, arautegia gora bera, gardentasuna gora bera, eta bai, elementu praktikoa ez dute, programatikoak direlako, elementu horiek guztiak, baina zentratuko naiz orain errege dekretuan, berdintasun planetan eta erregistroaren ebaluazioan. Goraipatu nahiko nituzke lan erakundeak bi ditut hemen, iraganekoa eta egungoa, eta guk asko ikasi genuen haien gandik, eta orain ulertuko duzu zergatik esaten dudan hau. Hala, koordinazioa ikasi genuen pandemian zehar. Hala, elkarri laguntzen ikasi genuen, arau berri asko zeuden, eta hauek ere badira, naiz eta diren izan hain premiazkoak eta denbora gehiago izan dugun. Hala, arau berriak ziren guztiak, eta lan agintaritzek aplikatu behar zituzten. Eta agintaritzok urteak genera matzan parte grisean, nebulosan eta ez ginen garrantzitsuak. Baina, bapatean oso garrantzitsuak ginen eta baliabide publiko oso eskasak genituen momentu horretan, maila guztietan, eta elkarri laguntzea oso garrantzitsua izan da, eta ez da inon egon gurean bezalako maila hori.
lankidetza maila hori eta berdintasun erregelamenduak argitaratu zirenean, hasi ginen bilerak egiten gainera lurralde bakoitzean badaude zalantza oso desberdinak eta zuzendaritza nagusitik bidali genituen lan agintaritzek lan egiteko checklist eta gida bat. Horrela gure helburua zen berdintasun planak aztertzea arautegiari jarraiki. Hitzarmenekin egiten dugun bezala, baina oso maila koordinatu altuarekin eta denok aplikatu genuen zerbait geneukan. Eta 901 erregelamenduak derrigorrezko erregistro bat esarri zuen. Eta plana eta hitzarmena oso antzekoak dira gaur egun. Hala, pertsona batzuek aukera dute eta zilegi dira nolabait esatearren eta mesedez ulertu juridikoki zilegi dira negoziatzeko, esan bezala zilegitasun nahikoa dute eta gai hau oso ohikoa da eta esango dut, ezin dira komisioak egin ad hoc, berdintasun planetan, RLT, edo sindikatu batzordea baldin eta ez badago lege ordezkaritzarik. Eta gutxieneko eduki batzuk zeuden, hitzarmenean, eta erregistro bat. Hori guztia, konstitutiboa. Erregistratuta ez dagoen plan bat. Baldin eta agintaritzak ez badu esaten araudia betetzen dela, beste tresna bat izango da. Oso baliagarria berdintasunari dagokionez, baina ez da izango berdintasun plan bat arauak esartzen duen baldintza betetzen ez duelako. Hala, antzekotasunak zeuden hitzarmen kolektiboekin, baina desberdintasun bat ere bai. Hala, enpresa batek, adibidez, dokumentu bat aurkezten dit, eta kasu honetan plan bat da, eta nik uste badut urritasunak daudela eta arauak ez direla betetzen, eta terminoa ulertu mesedez, lege bete arazpena, eta bai, esan dezaket hitzarmenei buruz, baina ez planei buruz, kontrol hori hor dago eta guk egiten duguna zera da. Bidaltzen ditugu, besteek esan dezaten, zer egin dezakegun hitzarmen horrekin? Hala, errekerimendua ez bada bete eta erregistrotik kanpo geratzen bada, eta enpresei esan behar badiegu ezin direla erregistroan sartu eta ez diegula argitaratuko edo okarnabil lan agintaritza bezala, eta bai, hitzarmena badoa boera, estatuko aldizkari ofizialera. Planetan ez dugu hori, ez dago lege gaikuntzarik epaitegietara jotzeko, eta horrek ziurgabetasuna sortzen zuen. Arau oso berria da, orain ari gara sortzen ezagutza tekniko eta material nahikoak eta berdintasun planak hitzarmen kolektibo hau baino ugariagoak dira eta are gehiago helduko dira aurrerantzean. Beraz, horregatik guztiagatik beharrezkoa zen koordinazioa sartzea organoren batekin, agian ezen judiziala, bestelakoa baizik, baina aukera izan behar genuen ezagutza teknikoak sustatzeko lan agintaritzetatik kanpo eta denok pentsatu genuen lan ikuskaritzan. Baina zer egin genuen? Lan zuzendaritza nagusitik koordinazio protokolo bat sortu genuen, estatu mailako organismoarekin, bidali genuen lan agintaritzetara, eta egokitzat hartu zuten, eta batzuk atxiki dira gurera, eta beste batzuek berea egin dute lankidetza eduki berberekin, protokolo horretan zeuden berberekin, eta horrek zer esan nahi du. Guri plan bat heltzen zaigu, errekenimenduak egiten dizkiogu legearen arabera, araubide juridikoaren legearen arabera. Hala, errekenimendua egiten diogu, enpresak erantzuten du, ez aiola ondo iruditzen, aizu nik uste dut irizpidea ez dela zuzena, eta praktikan hori egiten dugu hirutan ikuskaritzara bidali aurretik. Eta baldin eta enpresak artxibatu beharrean, eta bai, kasu batzuetan gauzak oso larriak dira, berdintasun plana ez bada ona, ez da aurkezten. Eta langileek ez badute zilegitzat hartzen, eta hori gertatzen ari da nahikotxo, kasu horretan ez badut bestelako irizpiderik behar, baina badaude beste gauza batzuk, formakoak, zalantzagarriak izan daitezkenak. Guk bidaltzen diogu lan ikuskaritzari, eta esaten diogu, hauze da aurkeztutako dokumentua, nik hauze aurkeztu diot, eta hauze da. Hala, batzuetan, enpresak lan agintaritzarekin lan egiten du eta txostena bidaltzen digu berriro. Txosten horrekin guk jarduten dugu, atalak dioen bezala, hau da, enpresak ez badu betetzen, legearen artikulu bat betetzen dugu eta artzibatzen dugu plan hori, besterik gabe ez dugu erregistratzen, eta ez dugu erregistratzen, ez delako zuzendu jarduera. Edo bestela, behin zuzenduta, edo ikuskaritzak zuzentzen digu, nik uste dut ez duzula arrazoirik eta bestelako eztabaidak gora behera, lan ikuskaritzak esaten badigu ez gaudela zuzen, pentsatuko dugu arrazoia dutela, eta erregistratzen dugu plana, besterik gabe. Eta hori, plana erregistratzeari dagokionez, eta bai, adibide desberdinak ditut,
egoera konplexuenak, berdintasun planei buruz, edo bestelako gatazkatsuagoak diren adibide batzuk baditut, baina azkenik hausnarketa bat egin nahi dut erregistroari buruz, indarraldi desberdinei erreparatuz, eta nik uste dut oso interesgarria dela arautegien indarraldiak aztertzea. Hala, urtarrilaren 14an sartu zen indarrean, eta auditoretza apirilean sartu zen indarrean. Beraz, lana agintaritzok zer egin genuen koordinazioan, aukera eman genuen, berdintasun planak onartzeko guk, legea bete behar dugu, eta aukera eman genien plan batzuei erregistratzeko, naiz eta arautegia betetzen ez zuten urtarrilaren eta apirilaren artean. Hala, gero eskatu genien egokitzeko 2022ko urtarrilean, hori da, gehieneko epea, egokitu beharko didazu, aukera ematen dizut erregistratzeko, baina urtarrilean egokitu beharko duzu, eta gero apiriletik aurrera ez genuen izan. Hala, gerta daiteke enpresa bat etortzea, eta soilik eukitzea egokituta auditoretza. Batzuetan, arautegia betetzen ez badute, ez dauka zentzurik, baina gerta liteke errespetatu behar izatea bakarrik etortzea. Eta gainera, lan agintaritzek esan bezala, ikuskaritzak bezala edukietan eta neurrietan ez da sartzen. Beste kontu bat dira alderdi formalak, derrigorrezkoak direnak. Hau ez da amaiera honena izan, baina bukatu dut. Bueno, pues muchísimas gracias. Eskerrik asko, Veronika, itxarongo dugu, ea norbaitek galderaren bat egin nahi duen, galderaren bat, zalantzaren bat, zerbait komentatu nahi diozue Veronikari? Ez baduzue ezer esan nahi, eskertzen dizugu zure hitzaldia orain. Atsedenaldi bat hartuko dugu, ordu erdiko atsedenaldia egingo dugu kafe bat hartzeko. Eta gero, aukera izango dugu, atsedenaldiaren ostean, Carolina Martínez Moreno entzuteko, Oviedoko Unibertsitateko katedratikoa. Horrez gain, Manuela Tomei online konektatuko da, eta nazioarteko lanaren erakundeari buruz hitz egingo du. Eta Tomas Arrieta Eras edukiko dugu gurekin ere bai, bera da Euskadiko Lan Harremanen Kontseiluko presidentea. Beraz, ordu erdi barru, hemen egongo gara berriro ere. Mila esker. Bueno, kaixo berriro, jarriko gara berriore lanean, atsedena eta gero. Vamos a seguir trabajando con estas jornadas sobre la igualdad de género entre hombres y mujeres en el trabajo. Eta horretarako Carolina Martínez Moreno edukiko dugu. Oviedoko Unibertsitateko katedraduna da, eta berdintasun planen arauketa berriare buruzko oinarriak aipatuko dizkigu. Gero, haren hitzaldiaren bukaeran noski galderak egiteko aukera izango duzue. Beraz, Carolina, nahi duzunean. Bueno, muy buenos días. Muchísimas gracias. Egunon, eta eskerrik asko Eusko Jaurlaritzari, ni aukeratzegatik mintzaldi hau emateko. Benetan, nik batez ere zalantza batzuk ekarriko ditut, behar bada ziurtasunen bat ere bai. Berdintasun planen arauketa berriari, baina ez zain berriari buruz, boen agertu zirenean bi arauketak,
ni Donostian nengoen, eta Bilbon ere bai, Arantzadi foroan, eta, bueno, antxe galdetzen genuen elkarri zer ote zen, auditoria retributibori, eta handik gutxira emakunderekin berriz ere, Bilbon, eta, bueno, urtebete eta gero gauza berberei buruz ari gara. Nik ekarri duan aurkezpena, norbaitek nahi badu, arazorik ez, zuei emateko, izan ere oso zaila izango zait niri azpimarratu nahiko nituzken puntu guztiak jorratzeko hemen. Oraindik zalantza handiak dauzkagulako. Niri beti gustatzen zait historia, hurbila ikustea, izan ere, gai hau ez baita ezer berria, berez 2007 lege organikoan jasota zegoen, baina hori arraroa da ere, ez zen aldatu 2019 urtera arte, erreta dekretuarekin batera, eta azkenik nahiko urgentziaz egindako zerbait izan zen, eta hasieratik bertatik iruditu zitzaidan balako, refrito bat edo egin zela, lehenagokoa zen beste araudi askoz ere asmo handiko batena, baina aurreko legegintzaldiaren bukaeran hil egin zen esan dezagun, eta nolabait erredekretuan, berdintasunerako bidean zeuden elementurik garrantzitsuenak berreskuratu nahi izan ziren. Orduan, langileen estatutu aldatzen duen lege organiko horrek eramaten gaitu bi dekretu horietan jasotzen den araudira. Berbada, ezaguntza juridikoa behar duen gaia da, askotan esaten da legeria berria, baina ez da, berez da arauketa garapena edo arautze garapena. Ze enpresek bete behar duten plan hau. Egia da, badirudila taldeko planak aipatzen direla, baina nik uste dut berez enpresa egin beharrekoa dela. Berez, esan ere esaten da, talde planaren alde ginezkero justifikatu beharko dela. Diagnostikoa enpresa egin behar delako. Jakina enpresa baten egoera ez da izango beste batena bezalakoa, naiz eta talde berean egon. Eta gainera, gerta daiteke, konbenio kolektibo desberdinak aplikatzen egotea, eta hori gertatzen zego hainbat enpresatan, eta zergatik ez talde batean. Gero plantillaren kontaketa, hauteskunde sindikaletan gertatzen denaren antzeko zerbait, baina oraindik sinpleagoa bada. Edo berdin da, lanaldi mota, egiten diren lan motak, eta baita ere denborako kontratuak, baita aurreko 6 hilabeteetan indarrean dauden bitartean. Eta kontaketa hori jakiteko legezko bete beharra sortzen den baldintzetan sartzen garenean, badakigu bestela zigorrak egoten direla, urtean 2 aldiz egin behar da. Ekainaren 30 eta urtearen bukaeran, abenduaren 31 egin behar da kontaketa edo konputua deitzen dena. Eta momentu egitekoren batean plantilla muga iristen baldin bada, beharrezkoa da, derrigorrezkoa da plana egitea. Hortik aurrera, beraz, plana egin beharra dago, enpresa horretan. Nola negoziatzen da? Badakigu, zein den eskema, saiatzeko naiz zuzendari orokorrarekin eta ministerioarekin bat etortzen eta arauaren egileekin, baina behar da punturen batean ez naiz ados egongo. Niri irakasle batek esaten zuen bezala. ¿Puedo decir lo que quiera? Nahi dudana esan dezaket. Hain zuzenarenik esaten dudanak ez duelako garrantzi gehierik edo hobeto esan da hoi hartzun gehiegirik. Baina, hau bezalako mintegi batean, enpresa batean edo administrazio batean erantzunkizun postu bat daukazuenean, saiatzen naiz
pentsatuz, maila praktikoan zer gertatzen den. Hori esan da, plana hartzeko epea gehienez ere urtebetekoa da, negoziaketa hasteko dagoen epearen azkenengo eguna eta gero, eta hori izaten da, gehienez 3 hilabeteren barruan. Bestalde, negoziaketa hartzeko orduan, hitzarmen kolektiboak egiten diren baldintzak bete behar dira, berez konbenio kolektiboetan bezala egiten da, gero eta antz handiagoa dauka, eta badaude zentro arteko batzordea, egon ezkero, eta kompetentzia hori balin baukate, enpresa batzordeak, personal ordezkariak, atal sindikalak, egon ezkero, eta gehiengo egon ezkero, eta adostu egiten badute, eta enpresa taldeetan, berdina, 27. artikulan agertzen diren subjektu legitimatuak, eta beti ere proportzionaltasuna mantenduz. Ze berritasuna dakarren arauketak edo araudiak? Nik ez dut hemen notizia txarrik ekarri nahi, baina badakigu sartzen duen negoziaketa eredua edo representazio eredua ad hoc sortutako batzordeak izaten direla, eta oso argi dauela 51 ereduatik ihes egiteko gogoa, eta ad hoc batzordeak sortzeko ideiatik atera egiten da, batez ere langileen representazio legala ez daukaten enpresetan. Horretarako beraz, negoziaketa batzorde bat osatzen da, batzorde sindikal bat izango litzateke kasu honetan. Baita, proportzionalitatea mantenduz egiten da, eta jakinik nolako zailtasunak egongo ziren, izan ere, hau izugarrizko erronka da sindikatuentzat, izan ere, hainbat enpresatatik, legezko ordezkaritzarik gabe daukaten enpresetan, negoziatzera deituak daude, eta hori sekulako zailtasuna da, hain zuzen ere sindikatuentzat, ez dagoelako masa kritiko nahikoa, edo ez dagoela behar bezalako pertsona kopuru bat, negoziaketa mai hoietara guztietara joan alizateko. Eta horregatik esaten da, batzordea balio osoz osatuta egon alizateko, beharrezkoa dela 10 eguneko epean gutxienez antolakunde batek erantzutea. Ez du esaten ordea ze gertatzen den erantzunik egon ezean. Kasu gehienetan, ematen ari da erantzuna, baina ez badago erantzunik, orduan hor arazo bat dugu. Beste arazo batzuk, esan bezala, ad hoc lan batzordetik aldegina izaten da, langileen estatutuko 3. titulutik ematen da erantzuna, gero, sindikatuek alduten erantzuna ematen dute, gerta daiteke erantzunik ez egote 10 eguneko epean, eta enpresa txikita ertainetan ze gertatzen da? Pertsona batzuek kontatzen digute, enpresa txikita ertainetako ordezkari batzuek alegia, arazoak egoten direla beraien enpresetara joan behar izaten dutenean, inoizela horpiga ikusietzaien sindikatuetako ordezkariak, adibidez. Pymeetan normalean ez dute konbenio propiorik, ez dute negoziaketa kolektibo autonomorik egiten, sektoreko konbenioetan egoten dira, eta batzuetan behar da planteatu da arazo hori, deskonfiantza egon daitekeela, edo zalantzak kontaktua egiteko. Ordan, hemen zer egin behar da, kultura aldatu, behar da hori ere behar dugu. Nik zenbait aldiz, entzun izan dut, zenbait enpresetan, hori egiten dutela. Edo, araudiaren impugnazioa baitere, patronalak egiten duena, ultrabirez egiten denean, hau da, sartzen denean arauketa bat, puntu honetan,
erret dekretuan ez zegoena, errege dekretuan ez zegoena, hau auzitan jarrita dago, subjudice esaten den bezala, eta honi buruz, ez daukat kristalezko bola bat jakiteko zer gertatuko den aurrerantzean. Bestalde, berdintasun plana negoziatzeko beharraren irismena, hemen dugun zalantza da argi dagoela negoziatzeko obligazioa dagoela, baita konbenio kolektiboan dagoen bezala eta hori egin behar dela, langileen estatuaren 3. tituluak esaten duenaren arabera, hor jasota baitago araudia, baina zer gertatzen da? Gertatzen bali bada guztiz ezinezkoa dela adostasunera iristea, eta aurrea hartuz, nik beti esaten dut berdintasun plan baten negoziak eta ez dela oinarritzen interesen arteko gatazkan, konbenio baten gertatzen den bezala, beti tiraka daude bi alderdiek, erreibindikazio batzuk, alde batean edo bestean, oso konplexua da, bai? Eta oso zaila da, beti larro berean joatea interes guztiak, batzuetan erreibindikazio batzuk erabiltzen dira negoziaketari begira, baina berdinketa negoziaketan, prebentzio planetan gertatzen den antzeko zerbait da. Hau da, denok daukagu interes berbera, dena doa norabide berean. Eta beraz, ez genuke pentsatu behar hemen interesak aurrez aurre daudenik edo gatazkan daudenik. Ez, hau, kolaborazioan egin beharreko zerbait da. Eta saiatu behar dugu, albezala, inpaserik ez dadin gerta. Eta nola jakina, aldeko jarrera edukiz, adostasuna lortzeko, edo kolaboratzeko espirituarekin, behar diren edo dauzkagun eskuarte guztiak erabiliz, baliabide guztiak erabiliz. Eta lehendabiziko, momentutik bertatik, gauza batzuk, konpondu edo deitu behar izan ziren, baina normalean, lehendabiziko momentutik, bi alderdiak ados daude, hau da, biek ikusten dute, berdintasun plana hartaratzeko beharra. Eta bestalde, enpresen aldetik baldin badago oztopatzeko jokamolde bat, batzutan gertatu daiteke baita ere, ordezkari sindikalen aldetik, zergatik ez dugu hori onartuko. Gertatzen bada horrelako jarrera bat, hori askatasun sindikalaren kontrako eraso bat da, horrei buruz badago epairen bat ere bai. Hoietakoren baten gainera esaten da, langileen ordezkarioak baldin badira jokamolde hori daukatenak, ez baldin badago bestelako adostasunera iristeko modurik, enpresariak berak konflikto kolektiborako irtenbide bat egin dezake, bero da ez da irtenbide egokiena, baina epairen batean hori aipatu egiten da. Batzuetan, epaileek botatzen dituzte gauzara batzuk, gero ikusiko dugu kasuren bat, hori inork ez dionean galdetu hori, orduan zuk erantzun eskatu zaizunari, ez beste zerbaiti. Nik benetan errespetu handia daukat epailei buruz, auzitegi gorenean egon nintzen, legelari bezala, eta noski beti errespetatuko dut haien lana. Beste gauza bat da, ez kritikatzea. Enpresario batek bere aldetik bakarrik ipini zezaken indarrean plan bat. Kontuan izan da, zigorra jasako duena beralean izango dela, planik ez badu. Eta badago epai bat, honi dagokionez. Oraindik gertatzen ari da hainbat epaitan, oraindik esaten da, ezin da horrelakorik egin alde bakarretik. Baina 2018ko epai horretan esaten zen salbuespen bezala, hau da, inolako mintzakiderik ezpalin badago, edo jarrera guztiz oztopatzailea baldin badago, eta bestelako baliabiderek ez badago, orduan, salbuespen horiekin guztiekin bakarrik posible litzatekela
enpresa batek, enpresarioak, bere aldetik bakarrik ezartzea plana. Baina hori ez da askotan gertatzen, eta, bueno, batzutan ipaiek ere borroka egiten dute elkarrekin, esan den hori berbada ezinezkoa da, gero indarran jartzea, hortxe utziko dut. Gero, negoziaketa batzorderen ahalmenak, batzuk oso bitxiak dira, batzuk aurretiazkoak dira, sensibilizazioa, informazioa, bultzada, nik ezakit hori negoziaketa batzordearen lana denik. Nik uste dut horretarako zer gertatzen da, lehenago sortu behar dela, edo negoziaketaren hasieran egin beharreko gauzak direla, hau da, adostasunera iristeko jokamoldarekin, ez dute du honek denak zer ikusi azken batean, ez dadin bakarrik izan zigor bat betetzeko edo arago betetzeko, baizik eta oso tresna eraginkorra eta interesgarria delako, lehenago zuzendari nagusiak esan duen bezala eta asko gustatu zait. Gardentasunerako tresnen artean, hauek ez dute bakarrik balio informazio emateko soldatei buruz, egiturei buruz, eta bar, baina gainera, erregistroak, eta auditorien bitartez beste inefizientzia batzuk ere detektatu ditzaket, zuzendu nahi ditudanak behar bada. Horregatik, tresna hau oso baliagarria gertatu daiteke niretzat, abantaila asko ematen dituelako. Enpresa igualitario batean, emate dituen abantailez gainera. Diagnostikoari buruzko beste kontu bat, oraindik zalantza eragiten diguna, badakigu, zer den, nolako helburuak dituen, nolako datuak jasotzen diren, lanpostu guztiak, maila jerarkiko guztiak, niri askotan eztabaidatzen diate, goi direktibuek ere egon behar dutenik tresna hauetan, nik uste dut argi dagoela. Edo edukia, eduki integrala, denak egon behar du. Gero, diagnostikoa negoziatzen da, hasieratik, inspekzioarekin, ordezkari sindikalekin, Oviedon adibidez, berdintasun eta higiene batzordean. Inspektore batek indako mintzaldi baten ondoren, eta segurazki ezagutzen duzu, ikusi genuen ez zela beharrezkoa, beste kontu bat da, diagnostikoa egiterako orduan, edo auditoriarekin ere berdin gertatzen da, alegia, nik kanpotik ere kontsultora bati eskatzen diodanean diagnostiko bat egitea, hori ez da izango, modu parte hartzailean, hau da, langileen ordezkari legal guztien parte hartzerekin. Azkenik hauek ere, onetsi egingo duten, diagnostiko hori, edo beraien ekarpenak inalko dituzte, eta beraien desadostasunak azaldu halko ditzakete, lehenago ere zuzendariak esan duen bezala. Hortaz, nik uste dut, bataz ere datuak analizatzeko orduan, datuak objektiboak dira, datuak diren bezalakoak dira, hori ezin da negoziatu, ezin da kozinatu. Beste kontu bat da, ordezkariek izatea informazioa hasieratik bertatik, beren proposamenak analizateko, edo gehiago eskatzeko, edo zuzenketak proposatzeko, edo beren zalantzak agertzeko, eta gero konklusioetan jakina, bai aukera izango dugu, gauzak zalantzan jartzeko, ekarpenak egiteko, eta guztien artean eraikitzeko. Beraz, lanketa parte hartzaile eta gardena. Eta, era berean, nik uste dut diagnostikoa ez dagoela berez planaren edukiaren barruan, egia da, eranskinetan okerezpanago, arauak beraz, testuak dio, emaitzen txosten laburpena doala planera, baina gero beste momentuan esaten da, horri estatistikoan,
jarri daitezke egiten diren galderetan, ea diagnostikoa eta txostena osorik ote dagoen. Beraz, gero eta gehiago gauza daude, gutxienezko edukia, ezagutzen duzue. Nik uste dut oraindik gauza gehiago egon daitezkela berdintasun planetan, lehenago lengoaiari buruz, lengoaia inklusiboari buruz, hitz egin da, aipatu da lengoaia sexista, edo kontratatzeko moduak ere aipatu beharko lirateke, edo lan oso feminizatuak, promoziorako sistema arautuak, telelana, berez, arauak berak aipatzen du, legeak berak, behartzen du etengabe, pintzen ari da, begira da, telelanean hain zuzen ere genero ikuspegitik begiratuta. Zuzendareak begiratzen dit hemen, bai. Ze gauza gehiago sartu daitezkeen orden moldaketa, konbenioaren depurazioa, eta aldaketak sartu baldin badira ere, negoziaketa individualizaturako eta bar, nik uste dut oraindik ere aztertu beharko liratekeela beste gauza batzuk, uniformitateari buruzko arauak, espazio komunen erabilera, ekintza positiboak, genero indarkeriaren kontrako protokoloak, bai lanaren barruan eta lan tokiaren barruan eta kanpoan, negoziatzeko moduak, ezagutzen dugu, nola egiten den, fede honez, informazioarekin, negoziaketak egon behar du, bai edo bai, eta gero gehiengo horren bidez adostea, desadostasuna konpontzea, tramitazioa, hori dena direktoren nagusiak azaldu du. Benetako aurrerapen bat izan zelako, erregistroa publikoa, planak erregistratzeko beharra. Izan ere oso zaila zen balorazioak eta proposamenak egitea honi buruz, benetako informaziorik ez geneukanean. Hau da, joan behar zen enpresara eta eskatu, batzuetan horrialde korporatiboetan egoten dira, beste batzuetan ez. Horan, argitaratuta balin badaude, asko errazten zaizu lana, bai? Negoziaketa kolektiboari buruzko txostenetan egiten den bezala, egiten da azterketa eta horrela ikusten duzu egiten ari den enpresetan, ala ez. Aktak ere oso garrantzitsuak dira. Aktetan, zehatz-mehatz eta argitasunez dokumentatzen da, zeintzuk diren bilera guztien edukiak eta horrek asko errazten dizu prozesu guztia ebaluatzea. Eta beharrezka baldin bada, edo gatazkaren bat sortzen baldin bada, jakitea benetan negoziatu den, fede honez negoziatu den, informazio eman den ala ez, nik hori dena aztertu nuen, bere garaian, despido kaleratze kolektiboen kasuan, eta benetan funtsezkoa zen informazio hori guztiz beharrezkoa delako, balorazio egoki bat egin ahal izateko. Beste arazo bat, bukatzen joateko, hasieratik, hainbat enpresatan, bazeuzkaten, beraien gestio integraleko diseinua eginda, eta plantatzen zuten, indarraldi marko hain zorrotzagotea, bakarrik 4 urtekoa, batzuei motz gelditzen zitzaiela, zergatik tope hori. Nik uste dut ultraaktibitatearen kontuan bezala. Plana ez eduki zahartuta etengabe, aldatu gabe, eta berpiztu gabe zuren horren errebizioa. Egia da kontralegema egiten dela, utzia zuen pixka bat gauzak horrela hitz egiten, frivolitatea pixka batekin, edo usardia, edo usarkeria pixka batekin. Orduan, ultraaktibitatearen kontuarekin gertatu zen bezala, gogoratzen zaretalako angustia bat zeuela, ze gertatzen da, konbeniorik gabe geratzen bagara. Garai hartan akordioak lortu ziren, espezifikoki luzapenei buruz, indarraldia luzatzeari buruz. Nik uste dut, behar da, eredu honetan ere, nahi baldin badugu, eredu honek ondo konpontzea planen arazo hau, oran posible izan litekela, planaren errebizioak balio edo erabiltzea hori luzatzeko. Badakit hori kontralegeme esaten dena dela, baina, saiatu liteke.
planen errebisioa eta egokitzapena bitarteko epean. Erakundeen parte hartzea, gidak, erremintak, nik uste dut, ministerioetan, zuzendari Andrea hemen ez dago, eta beraz esan dezaket, nik uste dut, pentsatzen dutela berbeda oso zaila dela, oso konplexua dela, eta denok behar dugula elkarren laguntza, eta ministerioetan nik uste dut borondate garbia dagoela. Ahalik eta laguntzarik handiena emateko, aholkularitza, tresnak, prestakuntza, segimendua, bi arauei dagokienez. Egia da, diferentzia bat dagoela, bi planen artean, edo bi ereduen artean, baina oso uztartuta daude batzu besteekin. Beste hau interesgarria da, diagnostikoari dagokionez, enpresa honetan errebisatu egin zen plan bat oso zarkituta zeukatena, eta enpresa esertzen denean plana errebisatzera, diagnostiko bat aginuratu egiten du, eta hainbat bilera egin eta gero, eta plana sindikatu baten izenpearekin etzen onartu eta inpugnatu egin zen. Orduan hemen, auzitegi gorenak, oso erabaki voluntarista batean, baina nire ustez ongi, esaten du, lehendabizi, negoziaketa egon da. Zuek hainbat bilera izan dituzue, zuk ez zuek zer esan, plana izenpetzeko orduan, eta gainera negoziatu egin da, hain zuzen ere, enpresak diagnostikoaren txostena eraman duelako mahai horretara eta bilera horietara, auditoriak egin eta gero. Beraz, hori da gertatu dena, eskerrik asko zuen arretarengatik, nik uste dut, era honetako puntu batzuk interesgarria zirela hemen kontatzeko, eta nahi duzuen arentzat, zuen esku naukazue, galderak egiteko, kritikatzeko, edo nahi duzuen erako, eskerrik asko. ¿Me quedo aquí? No sé si hay alguna pregunta. Galderaren bat, galdera bat daukagu aurrera. Tenemos también otra pregunta para la... Beste galdera bat egingo diogu zuzendari nagusiari, itzultzen denean. Hemen, badago galdera bat hemen, aurrera, nahi duzunean. Eskerrik asko itzaldiagatik, oso interesgarria izan da eta zalantza asko argitu dizkigu. Badago kontu bat, Auzitegi Gorenaren epaiari buruz aipatu duzuna. Hala, badago aukera enpresak berdintasun plana negoziatzeko. Eta araudia oso argia dela badakigu, berdintasun plana negoziatu behar da ordezkaritzarekin edo sindikatu handienekin. Hala, batek edo besteak ezetz esaten badu eta ez badu negoziatu nahi, Auzitegi Gorenaren epaiak esaten du enpresak ez duela urratzen lege bete behar hori berdintasun planari dagokionez, ezinezkoa izan delako berdintasun plana garatzea. Berari ez dagokion arrazoi batengatik. Kasu horretan enpresak aukera izango luke berdintasun plan bat egiteko adibidez kontsultora batekin eta zaila liteke hori argitaratzen edo debekatuta egongo litzateke erregistroan sartzea ez delako negoziatu? Nik uste dut galdera horri erantzun behar diola zuzendari nagusiak. Egon naiz berarekin, apur bat lehenago, eta argi eta garbi ez gaude ados puntu horretan eta beste batzuetan. Administrazioak adibidez behartuta daude edo ez daude behartuta lege organikoengatik edo arautegiengatik. Nik zerbait pentsatzen dut eta bere ideia desberdina da edo kooperatibei dagokienez, adibidez. Planak egin behar dituzte eta bazkide guztiak barne hartu behar dituzte, horren inguruan iritzi desberdinak ditugu biok. Azken batean, nik partekatzen ditut nire ideiak edo nire interpretazioak. Eta ministerioan oso argi dute eta berak aurretik esan du eta aurreratu eginda zure galderara. Eta eskerrik asko bide batez galdera egiteagatik eta zu erabiliko dut hitz egiteko. Plana tresna bat da. Oso profilatuta dago arauan eta arautik ateratzen den oro ez da plana. Eta nik ez dut hori pentsatzen. Nik uste dut, adibidez kasu horretan, eta lehenik eta behin, urtarrileko epaiak
zilegitasuna kentzen dio baiestapen horri, eta beste epai batean egiten da baiestapena, eta 2018koa. Da, ez da beste denbora pasa, eta bai, zuzendariak esan du ez dagoela, baina bai, badago, indarraldiaren ostekoa da epaia, edo lege errege dekretuaren ostekoa, eta bai, diagnostikoa negoziatu behar da. Ikusiko dugu, zer esaten duten epaitegiek, baina bere ideia oso taksatiboa da, eta berak esaten du ideia taksatiboa dutela berdintasun planen inguruan, eta oso profilatuta dago eta oso itxita diseinatuta dagoela arauan bertan. Hori da bere ideia, eta hortik ateratzen den oro ez da berdintasun plan bat izango, baina zein da arazoa? Arazoa da, hori ez dela soilik baimendutako iritzi bat, izan ere, agintaritzak gorenaren iritzia da, eurek egin dute araua eta haiek interpretatzen dute zein den bere irismena, baina arazoa da bere itzulpen praktikoa oso arriskutsua dela. Izan ere, plan horiek ez dira erregistratuko. Hori da arazoa. Eta bai, egia da, kasu batzuetan, eta berak esan dit, kasu batzuetan kode bat ematen dutela eta araudiak hori esaten du erregistroari dagokionez. Badago hitzarmen kode bat eta desberdina da negoziatu eta onartu bada, eta desberdina da negoziatu bada eta onartu ez bada, baina kode bat esleitzen diotenean adostu ez den eztabaidatutako plan bati interpreta dezakegu, egon daitekeela aukera hori, eta bai, ez da desiragarriena eta baliabide guztiak agortu behar dira, hori gerta ez dadin, baina negoziatu behar da, eta azkenean desakordioa egon daiteke, eta niri kostatzen zait pentsatzea hori. Hau da, negoziazio baten ostean, benetan egiten bada fede honez, proaktiboa den modu batean eta lankidetzan azkenengo momentuan sinatu ezin izatea eta desadostasun batzuk gainditu ezin izatea edukiari dagokionez. Baina horregatik esan dut nik oso garrantzitsua dela dokumentatuta edukitzea, akta guztiak edukitzea. Adibidez, egoera horretara heltzen bagara, negoziazioa ondo egin bada, parte hartzailea izan bada, kolaboratiboa izan bada, lan egin bada eta informazioa eman behar da, eta denok lan egin badugu, eta azkenengo momentuan ez bada lortzen sinatzea, behintzat enpresak zilegitasuna izango du. Dokumentazioak zilegi egiten duelako, egindako lan hori guztia, negoziatu duelako, benetan. Eta azkenean, adostu ezin bada, besterik gabe, alde bakarreko erabakia hartu beharko du plana esartzeko, hori da nire ideia. Baina agintaritza gorenak esaten badu hori ez dela posible eta akordioa behar dela erregistratzeko, arazo larria daukagu. Kasu bat planteatu dugu. Eta kasu horretan, kontua ez da negoziazioa egon dela eta ez dela adostu. Kontua da ez dela negoziazioa hasi eta ez dela negoziaziorik egon. Ados kasu horretan are zailagoa da. Hala, obiter dikta horretan 2018an esaten zen eta niretzat oso baliagarria da. 2021ko epaiak esaten duenaren balio berbera dauka, argudio juridikoa delako, eta kasu zehatz horretarako hori da epaia, baina arrazonamendu orokorrarentzat eta interpretazio modu horretarako nik uste dut obiterdikta eta epaia biak direla baliagarriak. Es que si tú ni siquiera has podido encontrar el interlocutor. Elkarrizketak idarik aurkitu ez baduzu eta deitu badituzu sindikatuak, eta bai, batzuek ez dute erantzuten ere egiten, eta beste batzuek erantzuten dute, bai, baina agian ezin dute lan guztia bere gain hartu, eta hori gerta daiteke. Agian ez dutela denbora nahikorik, baina saiakera egin baduzu, eta ez baduzu inolako aukerarik negoziatzeko prozedura hasteko planaren eremuan, ikuste dut esarri behar duzula, besterik gabe, baina hau da nire iritzia, ez da ministerioaren iritzia. Eta hori argi utzi nahi dut, mila esker. Hola. Egunon? Komentatu berri denari dagokionez eta berdintasun planak erregistratzeari dagokionez, nik Kantabriako gobernuko lan agintaritzan lan egiten dut. Negoziatzen diren plana, baina akordatzen ez direnak, erregistra daitezke badaude bi bide, batzuk adostutakoak dira eta beste batzuk ez dira adostu, baina arauak aurreikusten du aukera adostasuna dagoen edo ez gora behera. Eta bai, garrantzitsuena da, aktak daudela eta jasotat dagoela negoziatu dela plan hori. Nola nahi ere, arauak ez du aurreikusten edo ez du aukerarik ematen
inskribatzeko berdintasun planak baldin eta ez badira negoziatu. Eta bai, badago arazo bat, kasu batzuetan baldin eta ez bada bitartekaririk egon eta beste alderdiak erantzunik eman ez badu plana negoziatzerako orduan. Hala eta guztiz ere, nik jasoko nuke saiakerak egin direla eta ez dela erantzunik jaso, bai, deialdiak egin direla eta bar, adibidez, gerta daiteke zeapenen bat egotea, egiaztapenen bat egotea eta ikuskatzailearen bat etortzea. Ba, kasu horretan aukerarik egon ez bada edo ezin bada araua bete, baina saiakerak egin badira kasu horretan eta gainera saiakera handiak egin badira, nik uste dut ez dela gauza bera, aukera dagoenean arau hauste akta egiteko. Kontua ez da, jo me lo guiso, jo me lo como. Ez dut ezer bilatzen, deitzen diot kontsultora bati eta egiten dut nire plana. Horrek ez dauka ibilbiderik, eta nik uste dut gaur egun ez duela inork hori egiten, nik uste dut ez duela inork aukera hori planteatzen. Edo ez luke egon beharko eta eskertzen dizut galdera. Oso ibilbide laburra egin dugu araua aplikatzeari dagokionez, kasu asko daude, eta denetarik dago, baina ez dira gehiengoak, ez da ohikoena. Batez ere ez da hori gertatzen. Si puedo plantearte... Gustatuko litzaidake jarraian zerbait komentatzea, ea nola konponduko duzun. Niretzat, nahiko zaila da araua aplikatzeari dagokionez. Araua negoziatu dute batzuek, adibidez lan ministerioak badauka errealitate bat eta testuinguru bat eta adibidez autonomia erkidegoetan desberdina da egoera Kantabrian eta Euskadin nahiko hurbil egon arren. Adibidez badaude betekizun batzuk askotan zailak direla, zaila da betetzea irizpide batzuk, adibidez, negoziazio batzordearen paritatea. Hori zaila da, enpresa txikietan, non ez daukaten lege ordezkaritzarik eta sindikatu handiak soilik dituztena komisiones eta UGT dira Kantabrian, 2 bitartekari ditugu, sindikatu ordezkaritzaren aldetik, eta ez daude 2 pertsona buruan jartzeko, edo lidergoa bere gain hartzeko. Eta egia da, orain arte ez diogula garrantzia handirik eman ezinezkoa delako. Hau da, ez dugu uste, esan dezakegunik ezin dutela berdintasun planik egin, fizikoki pertsona nahikorik ez edukitzeagatik. Paritate hori sortzeko, paritate fiziko hori sortzeko 2 alderdien artean. De las administraciones. Administrazio publikoei dagokienez, egia da gai hori konplexua dela eta beste egun batean eztabaidatu beharko genukeela. Bai, oso ondo ulertzen dut esaten duzuna. Adibidez, Asturiasen egoera antzekoa izan daiteke, autonomia erkidego txikiak gara, probintzia bakarrekoak, sindikalismoa ez da oso gogorra eta bai, Asturiasen aniztasuna handiagoa da, 2 handi hori ez gain. Badaude beste batzuk, baina ezinezkoa da, ez dut konponbiderik ikusten horretarako. Eta bai, nik pentsatzen dut, nik ikusten dudanaren arabera, eta nire iritziaren arabera, eta ekintza plana ikusita, berdintasun planei dagokienez, ministerioan malgutasun gutxi dago, baina nik uste dut, errealitatea malgua dela, malgutasun eskatzen du errealitateak, eta posible ez bada parametroak betetzea, eta eskakizunak eta betekizunak betetzea zorrostasunez ezinezkoa bada, hau da, araua ezin bada bete, zer egin dezakegu? Nik uste dut interpretazioa malgua izan behar dela. Ez dela inzorrotza izan behar, hori da nire iritzia. Eta bai, dokumentatuta badago, saiakera guztiak egin dituzula, eta ez zarela ari iruzurra egiten ari, ez duzula nahi saiestu araua aplikatzea, besterik gabe ezin dituzula parametro guztiak bete, eta bai, diseinua guztiontzako diseinua da. Irizmen orokorreko diseinua da, lurralde guztientzat, sektore guztientzat eta enpresa guztientzat, baina egia da, uniformitate hori ez dela existitzen errealitatean, enpresa errealitatea asko sanitzagoa da realitatean, eta sindikala ere bai, lurraldeari dagokiona ere bai. Beraz nik uste dut interpretazioa malguagoa izan behar da, baina badago oztopori, ez da? Instrukzioek esaten badute arautegitik ateratzen den oro ez dela plan bat,
oso polita izango dela, bai, eta neurri politak izango dituela, baina ez dela plana, eta ezin dela erregistratu edo plan bezala homologatu, niretzat bai, oso kezkagarria da, oso larria da, baina ez dut bestelako konponbiderik ikusten. Nik uste dut besterik gabe, malgutasun hori onartu behar dugula, eta bai, mundu errealeko pertsona askok esan dute, nik ez dut hori aztertu, baina badaude bi kode esleituta, negoziatuta eta adostuta dauden planei dagokienez, eta negoziatuta dauden eta adostuta ez dauden planei dagokienez. Horrek ez du esan nahi erabakia alde bakarrekoa izan denik, baina horrek badauka eraginen bat kontratazio publikoan, kontratu publikoak esleitzerakoan. Eta egia da hori badela oztopo larria, hori eragozpen handia da, eta kalte handia da enpresentzat baldin eta ez badute lortzen plana negoziatzea eta adostea azkenean. Eta hori azaldu dut hasieran eta berdin jarraitzen dut. Orain dela urtebete eta 15 eguneko egoera berean nago. Hala, erakunde mailako parte hartzea eta elkarrizketa sustatu nahi dira ministeriotik, sindikatuekin, enpresekin eta errealitatearekin. Eta agian hori baliagarria izan daiteke, elkarrizketa hori eta harreman hori baliagarria izan daiteke arau aldatzea pentsatzeko. Eta ez dakit ni alusinatzen ari naizen. Zergatik ez. Agian hori baliagarria izan daiteke ikus dezaten gauza batzuek ez dutela eraginkortasunik. Ikus dezaten oztopoak direla eta zuzentzeko aukera dagoela. Ni ez nago ministerioan katedra batean baizik eta oso leku hotza da katedra bat, ezta? Oso inospitoa, beraz, ni ez nago leku horretan eta horregatik nago hemen, asko gustatzen zait hemen egotea. Beraz, deitu nahi duzuenetan. Otra pregunta. Aupa, egunon, me gustaría hacerte una pregunta. Egunon, gustatuko litzaidake galdera bat egitea. Derrigorrezkoa da berdintasun plan bat egitea eta artikulu batzuk betetzea. Hala, langile kopuruaren arabera esartzen da derrigortasuna, hitzarmen sektorialak esartzen duelako edo epaitegi batek behartzen zaituelako. Hala, zentzu horretan hemen badaude entitate batzuk, entitate publikoak, eta horiek derrigortasuna dute berdintasun plan bat edukitzeko, berdintasun legeak esaten duelako, Euskal Herri mailako lege batzuek esaten dutelako, Kirol Federazioek esaten dutelako, beraz, tamaina gora bera batzuek berdintasun plana behar dute, eta dekretuek esartzen dute 50 pertsona izan behar dituztela gutxienez. Nik kontsultak egin dizkiet, Rekomekoei eta emakunderi, aztertzen ari dira oro egoera, baina gustatuko litzaidake zure iritzia ezagutzea. Hala, derrigorrezkoa da berdintasun plan bat edukitzea eta horrek behartuko ditu horrela egitera? Edo limbo horretan aukera dute oraindik ere mugitzeko eta aukera daukate horrela ez egiteko oraindik ere inork ez digu erantzun argirik eman. Hala, entitate horiek plana izan behar dute, baina ez dituzte hainbeste langile eta gainera hitzarmenak ez die hori eskatzen. Galdera oso interesgarria da eta nik uste dut orain dela urtebete emakunden gauza bera galdetu zidatela. Nik dagoeneko esan dut zein den nire iritzia. Dagoeneko azaldu dut. Nire iritzia malgua da, nire jarrera malgua da eta bai, bertan ez da lege organikoa niri egintzen didana. Hori egiteko, berdintasun plan bat egiteko eta sartzeko, baizik eta beste sedapen batek, beste arau batek. Eta nik uste dut administrazioek bete beharra dutela planak egiteko, berdintasun planak, naiz eta antolamendu esparrua desberdina den. Hala, administrazio publikoetan, negoziazio kolektiborako akordioak ez dauka zerikusirik estatutuekin, baina zuzendariak esaten du ezetz. Eta nik uste dut hori badela plana, baina zuzendariak esaten du ezetz. Veronika eta biok lagunak gara, ez interpretatu gatazkan gaudela edo haserre gaudela. Ez interpretatu hori, mesedez. Adizkideak gara, oso harreman ona dugu, eta asko ikasten dut beraren gandik. Baina kasu horretan ez gaude ados. Nire erantzuna hauzi izango litzateke baldin eta bete behar bat badago lege organikoak gora behera plan bat esartzeko, hori plan bat izango da. Eta ez litzateke egongo derrigortasuna araudi osoa aplikatzeko, beraz nik erantzungo nuke bestela egin daitekela ere bai. Izan ere, 2019ko aldaketaren ostean lege organikoak batzorde paritarioa aipatzen zuen eta hori nahikoa zela plan bat egiteko, orain ez.
Beraz, esango nuke egin daitekela, eta ni ados egongo nintzateke, baina lan agintaritzaren erantzuna hau izango da. Ez dut erregistratuko, ez du balio berdintasun plan bezala, eta bai, tresna polita da, neurri politak ditu berdintasuna sustatzeko, baina ez da plan bat. Esa es como yo he interpretado lo que... Horrela interpretatzen dut nik zuzendari nagusiak esandakoa, eta gero niri esandakoa apur bat lehenago, nik hitz egin baino apur bat lehenago, eta nik uste dut ona dela beste entitate batzuek hori egitea, berdintasun planak egitea eta neurriak hartzea, eta lege organikoak esaten du, enpresa guztiek izan behar dituztela berdintasun neurriak planean egonez arren. Eta bai, badoen neurri batzuk limbo horretan, eta niretzak horiek ere badira planak. Baina ez dituzte erabateko ondorioak lege organikoa garatzeko araudia. Eta ez lirateke planak izango araudiaren arabera. Ez dakit zure galdera ondo erantzuten. Dilema hori nik ere badaukat eta ezin dut behar bezala erantzun. Mila esker. Muchísimas gracias, Carolina, por tu intervención. Eskerrik asko, Carolina, zure hitzaldiagatik. Y por responder también a tantas preguntas. Galdera asko erantzutearren, jarraian Manuela Tomei daukagu. Zuzendaria da lan eta enplegu baldintzen programan. Nazioarteko lanaren erakundean eta soldata berdintasunean da harritua. Berak mundu mailako ikuspegia emango digu eta ezin denez gaur hemen egon, linean konektatuko da eta bere hitzaldia entzungo dugu telematikoki. Beraz, Manuela Tomei, ongi etorri eta nahi duzunean, aurrera, zurea da hitza. Creo, sí. ¿Me oye? ¿Me oye? ¿No? Sí. Ok, perfecto. Bueno, Entzuten da, ezta? Oso ondo, egunon guztioi eta eskerrik asko Eusko Jaurlaritzari gonbidatzeagatik. Eskerrik asko nazioarteko lanaren erakundea gonbidatzeagatik jardunaldi hauetara. Hala, 21 minutuz hitz egingo dut eta zentratuko naiz gai batean. Oso garrantzitsua da soldata berdintasuna eta aztertuko ditu zeintzuk diren erronkak eta joerak eta zein den elkarrizketa sozialaren papera praktikan. Mesedez, hurrengo diapositiba. ¿Pueden pasar, por favor? Mesedez, hurrengo diapositiba. Eskerrik asko. Beraz, zer da soldata berdintasuna eta zergatik da garrantzitsua? Soldata berdintasuna edo lan beragatik berdin ordaintzea bere bizikoa da genero berdintasuna lortzeko bai enpleguan bai gizartean. Ezin ditugu hobekuntzak espero egoera ekonomikoan, emakumeon egoera ekonomikoan eta estatusean baldin eta merkatuak gehiago balioztatzen badu gizonezkoen denbora emakumezkoena baino eta ez da justizia kontua. Besterik gabe emakumeok irabazi behar dugu erosteko ahalmena eta erabakitzeko ahalmen handiago izan behar dugu familia erabakietan eta bestelako erabakietan eta gainera etxeko lanak gehiago banatu behar dira, baita zaintzak ere. Hala, beste hizlari batek aipatu du aurrekoak eta zuzendari nagusiak ere bai. Aipatu dute horrek laguntzen duela erkargarritasuna handitzen talentua erakartzeko enpresetan. Gainera, horrela, identifika daitezke distortzioak edo doikuntzarik ezak baldin eta horiek ematen badira betekizunetan. Betekizun horiek eskatzen dira atasa batzuk egiteko eta horrek esan nahi du eragin oso positiboak dituela kudeaketari dagokionez eta giza baliabideen kudeaketari dagokionez eta giza baliabideen politikari dagokionez. Hala, soldata berdintasunak bestelako elementu garrantzitsu batzuk eragiten ditu. Adibidez, haurrak osasuntsuago egon daitezketa hezkuntza hobea izan dezakete. Hala, azterlan empirikoek esaten dute emakumezkoek diru gehiago gastatzen dutela seme-alaben elikaduran eta hezkuntzan. Eta horren bestez, txirotasuna murriz daiteke emakumezko helduen kasuan. Eta soldata berdintasunaren printzipioa jasota dago OIT-ren
eungarren arautegian, eta hitzarmen hori oso garrantzitsua da, eta askok berretsi dute, adibidez, Espainiak berretsi egin zuen hitzarmena, eta hitzarmenaren helburua da diskriminazioa errotik kentzea, bai zuzena, bai zeharkakoa soldaten eremuan, eta esartzen du langilearen generoa ez dela irizpide onargarria soldatak esartzerako orduan, eta hori baliagarria dela antzeko lanetarako edo lan berberetarako, eta termino horrekin lanpostu batzuk aipatzen ditugu, eta lanpostu horiek desberdinak izan daitezke naturari dagokionez, baina balio bera dute irizpide batzuei jarraiketa. Irizpide horiek objektiboak dira, eta faktore batzuei dagokienez berberak dira lan horiek zuzendariak esan bezala. Eta ordainsaria terminoak barne hartzen ditu elementu asko, oinarrizko soldata hartzen du barne eta bestelako ordainketak hartzen ditu barne. Bai dirutan, bai espezietan. Eta langileek hori jasotzen dituzte bere lan egiteagatik, eta horregatik hain zuzen ere oso garrantzitsua da azaltzea ez soilik soldata mailak eta batez bestekoak eta medianak. Ez hori bakarrik, horrez gain garrantzitsua da soldaten egitura aztertzea. Eta printzipio hori jasotat dago Europako zuzentarauan, gaiaren inguruko zuzentarauan eta proiektu batean. Europar Batasunaren zuzentarau proiektuan, soldata berdintasunari buruzkoan alegia, eta bere helburu nagusietako bat da erraztea soldata berdintasunaren printzipioaren aplikazioa. El principio está recogido en la Agenda 2030. Printzipio hori garapenerako 2030erako agendan jasota dago eta oso handizalea den helburu bat jasotzen du. Soldata berdintasuna lortzea 2030 urterako. Eta hitz bat erabiliko dut Epiken lanari buruz hitz egiteko. Koalizio bat da hori, nazioartekoa, soldata berdintasuna sustatzeko, eta bai, mundu mailako ekimena da, eta gobernuak, antolakuntzak, langileak, enpresak, eta akademia biltzen ditu, koalizio horrek laguntzeko helburu hori lortzen, eta Epikeko idazkarian, oite dago, OCDE eta Nazio Batuen erakundea, emakumeen atala. Urrengo diapositiba mesedez. Hala, generoarekin lotutako soldata arrakala prisma bat da, eta prisma horrek genero desberdintasunak islatzen ditu sarbideari, iraunkortasunari, aurrerapenari, eta soldatari dagokienez dena lan merkatuaren barruan. Hala, OITek soldaten inguruko mundu mailako txosten bat argitaratu zuen 2018an, eta genero arrakala munduan 120 ingurukoa da, eta aldakuntza handiak daude eskualdearen eta herrialdeen arabera. Baina, hori banakatzen badugu, 170 lotuta dago desberdintasunak daudelako gizonezkoen eta emakumezkoen artean hezkuntzari eta prestakuntzari dagokienez. Eta sektoreak eta lanbideek zerikusi handia dute kontratu motak ere bai, tamainak ere bai, eta enpresaren profilak ere bai. Baita horien sindikalizazio mailak ere, hala, soldata arrakalaren gainerako 130 ezin da azaldu. Eta erabat edo partzialki lotuta egoten da soldata diskriminazioarekin. Edo ordainsari diskriminazioarekin. Eta Espainian, txostenaren arabera, azaldu ezin den arrakala hori 1,5koa da. Beraz, horregatik oso garrantzitsua da dekretu berria. Horren helburua delako soldata gardentasuna indartzea. Hala, ordainsari desberdintasunak daude eta bonusak eman ahal zaizkie langileei prestakuntza jasotzeagatik lan orduetatik kanpo eta neutrala dela ematen du, baina normalean zigortzen ditu emakumeak. Izan ere, emakumeek normalean gehiago zaintzen dute bai etxea, bai familia, eta hori dela eta ez dute aukerarik horrelako onurak lortzeko, eta badago beste diskriminazio adibide bat, eta zuzendari nagusiak bere hitzaldian aipatu du adibide hori, nik baino lehen, eta hori da infravalorizazioa edo ikusezintasuna, eta normalean lotuta daude emakumezkoen lanbideekin, baldin eta gizonezkoen lanbideekin alderatzen baditu, adibidez. Pisu eta balio handiagoak ematen zaizkie indar fisikoari eta eskuko indarra ez da hainbeste balioztatzen, eta normalean gizonezkoen lanpostuekin dago lotuta indar hori, eta doai hori, eskuko doai hori lotuago egoten da emakumezkoen lanekin.
edo emakume gehiago dauden lanpostuekin. Hurrengo diapositiba mesedez. Coste de la Zein da enpresen feminizazioaren kostua? Hala, azterlan empiriko batzuk egin dira azken aldean, eta horiek datu longitudinalak erabiltzen dituzte eta ikusi dute sektore batean lanpostuak feminizatzea bat etortzen dela soldaten murrizketarekin termino errealetan batez bestekoa, sektore eta lanbide horri dagokienez eta korrelazio bat da, eta ez da kausa-efektu kausa bat, erlazio bat. Beraz, gauza bera ikusten dugu, aztertzen dugunean, zein den enpresen genero osaera. Grafikan, eta batez ere ikusten baduzue zein den lerro horiaren bilakaera, grafika horretan, zenbat eta handiagoa den emakumeen proportzioa enpresa batean, handiagoa da aukera soldaten batez bestekoa enpresa horretan, txikiagoa izateko, batez besteko beste enpresa batzuen soldatekin alderatuta. Kasu honetan profil bereko enpresak izaten dira, baina gehien bat gizonak izaten dituzte. Eta lerro hori horrek alderatzen ditu soldatak enpresa horietan non produktibitate maila bera dagoen, baina desberdinak diren emakumezkoen presentziari edo gizonezkoen presentziari dagokionez. Hala, ikus dezakegu soldata arraia enpresen artean, asko feminizatutako enpresen artean eta ez feminizatutako edo maskulinizatutako enpresen artean 1,5 hel daitekeela. Eta horrek esan nahi du, soldata arrakala urtean $4.000 izan daitekeela. Eta hoiteren balorazioak dira hauek eta oinarrituta daude inkesta baten datuetan. Hala, Europan eginda inkesta eta datuak 2014koak dira kasu honetan. Hurrengo diapositiba mesedez. Y la promoción del principio de pago. Lan berdinarengatik soldata berdina izatearen helburu honek baditu erronka batzuk eta beste kontzeptuak aldiz balio bereko lanaren kontzeptua zailago da ulertzeko, ikustea bi lanpostu balio berekoak ote diren, horrek esan nahi du konparaketa bat egin behar dela, modu inpartzialean, baina nola konparatu daiteke sagar bat udare batekin? Orduan, nik beti ematen duan erantzuna da, bai, egia da, sagarrak eta udareak desberdinak direla, baina halata guztiz ere beraien balio nutritiboa berdina da, eta beraz esan dezakegu balio bere-bera edo antzekoa dutela. Nik gainera zehaztu behar dela gauza bat, alegia. Saiatzen garenean definitzen edo zehazten ea bi lanek balio berdina duten, guk ez dugu kontuan izaten pertsona bakoitzak nolako errendimendua ematen duen lanpostu bakoitzean, baizik eta lanpostuak berak ze balio duen. Beraz hori zehaztasun oso garrantzitsua da. Eta behar baditugu parametro neutralak bi lanpostu horiek konparatu izateko, orduan ezagutza bereziak beharko dira, bai eta tresna egokiak ere hori egin ahal izateko. Bestalde, ikusi nahi badugu nolako erronkak dauden, egia da enplegu emaile asko kezkatuta agertzen direla, zalantzak erakusten dituztela, adibidez, soldatei buruzko gardentasunari buruzko neurriak sartzeko orduan, adibidez, txostenak egin behar direnean, edo egin behar izan zirenen arrosuma batuan honi buruzko neurriak, halako epe baten ondoren,
borondatez egin behar zituzten enpresek, honelako neurriak, eta oso gutxi izan ziren hori egin zutenak. Horregatik epe baten ondoren, hau da, borondatezko epe horren ondoren, egon ziren hainbat protesta, enplegu emaileen aldetik, beldur zirelako demandak eta epaiketak eta auziak ugalduko zirela, baina ez dirudi hala gertatu denik benetan. Beste kezka bat da nolako kostuak dituzten ez bakarrik diru aldetik, baita denbora aldetik ere, datuak biltzeko, lantzeko, aztertzeko eta ber, eta nolako doikuntzak egin behar diren soldatetan, behin aurkitu eta gero arrakalaren zati bat benetan diskriminatzailea denean. Eta sindikatuen aldetik ere, honelako legeriak indarrean egon diren herrialdeetan, edo herrialdeetako batzuetan, sindikatuek ere beldurrak erakutsi dituzte. Arrakala diskriminatzaile hauek konpondu nahi zirenean, behar badezote zuen horrek ekarriko gainontzeko langileen soldaten izozketa, edo soldaten doiketa bat, edo behar bada beharko luketen edo hasieran uste zuten baino soldata igoera txikiagoa ezote zuen ekarriko, eta horrek frustrazioa eragingo zuela. Horregatik askotan soldaten berdintasuna ez da askotan lehentasuntzat hartzen sindikatuen aldetik negoziatzen dutenean. Dena dela, azken urteetan, legeria ugari egin dira alor honetan, eta hain zuzen ere kezka eta beldur eta erronka hauei nolabait erantzuteko. Adibidez, balio bereko lanaren kontzeptu agertzen den lekuetan, legeak zuzendu egin dira, edo lege berriak sartu dira, besteak beste, fiskalizatzaileen lana errazteko eta baita epaileen lana errazteko, honelako auziak sortzen direnean, errege dekretuak, hain zuzen ere, Espainian hasen nahi dut, eta baita ere soldata berdintasunari buruzko lehen legeak, ere Portugalen, kasu konkretu honetan, 2019tik aurrera, hauek adibide batzuk dira kasu hauetan, eta bi lege horietan batez ere kontuen hartzen diren faktoreak dira prestakuntza, ardurak, lan baldintzak, beste joera bat ikusten ari da gero eta gehiago, eta da frogatzeko obligazioa enplegu emaileak hartzea, oda enplegu emaileari dagokio soldataren arrakala hori arrazoi objektiboengatik gertatzen dela frogatzea eta ez dagoela bazterkeriarik. Hori gertatzen da Kanadan, adibidez, gobernuak bertan lege proaktibo bat sartu indarrean 2020ko urtarrilean. Eta haren eskumendeko enpresa guztietan aplikatzen da, kasu hauetan, enpresa horiek etengabe aztertu behar dituzte, soldata politikak, eta neurriak hartu behar dituzte arrakalan gertatzen diren diskriminazioak gutxitzeko eta ezabatzeko. Bazterkeriazko arrakala hauek gutxitu ditzaten, errotik, itxaron gabe langile batek protesta egin arte, eta legeria askotan neurri proaktiboak jartzen dira. Frogaren indarra demandatzailearen gainean erortzen denean zailagoa gertatzen da prozedura legal bati jotzea, askotan zailtasunak izaten dituztelako bazterkeria hori frogatzeko.
Eta beraz, arazo hau konpontzeko zenbait herritan sartu dira neurri batzuk soldaten gardentasuna handitzeko, Espainian, Erresuma Batuan, Alemanian, alegia Frantzian ere bai, informazioa eman behar dute soldaten arrakalari buruz, enpresa batean, kategoriaka, atazaka, eta soldaten egiturak da beste zehaztaile asko. Neurri hauekin ikusten den zenbaterainokoa den diskriminazioa, baina ez du berez diskriminazio hori konpontzen. Horregatik auditoriak oso erreminta beharrezkoak dira hori zuzentzeko. Hain zuzen ere, esaten dutelako ze arrazoi dauden desparekotasun horietan. Eta geroko etapa batean, posible izan daiteke diskriminazio hori zuzentzea. Eta egin beharreko doiketak egitea soldatetan. Eta herrialdeen arabera gertatu daiteke hori konpontzea negoziaketa kolektiboaren bitartez edo planak indarrean jarriz halako epe baten barruan. Eta horregatik sortzen dira konpentsazio funtsak. Zeren bestela gertatzen baita arrakala zuzentzeko epea luzatu egiten dela, atzeratu egiten dela, eta beste neurri garrantzitsu bat badago, batez ere enpresa txikientzat, enpresa hauek ez direla oso ondo sartzen eskatzen diren baldintzetan, baldintza planetan esan nahi dut, orduan gobernuek koste gutxiko tresna berri batzuk ipini dituzte enpresa hauentzat, lanpostuen valorazioan, valorazioa egin ahal izateko genero ikuspegia ez dagoenean bertan, adibidez, badago autolaketa erreminta bat, Suitzako gobernuak sartu duena indarrean, Lobby 2.0, 50 langile baino gutxiagoko enpresa guztietan, software hau autobalaziokoa da, neurrira egindako zerbitzuak eskaintzen ditu, soldata arrakala aurkitzeko eta arrazoiak ere identifikatzeko. Software hau doanekoa da, gobernuaren web horretik deskargatu daiteke, eta erabiltzaile gida bat eta bideo tutorial bat ere badago. Eta ebaluaketa periodikoak izaten ditu, erabiltzaileek beraiek etengabe erakusten dituzte egin beharreko doiketak, hurrengo orrialdea. Oraindik oso goiz da esateko nolako eraginkortasuna izan duten lege neurri hauek guztiek, eta baita bestelako jarduera ere, baina hala ere, bai, eman daitezke zenbait iritzi, esateko zein baldintza izan daitezkeen lagungarriak, batez ere epe erdie eta luzean, gizon eta emakumeen arteko soldata berdintasuna lortzeko bidean, hauen artean oso garrantzitsua da legea betetzen dela zaintzea, baita zigorrak ipiniz ere beharrezkoa bada, adibidez, Frantzian generoen berdintasun profesionala indarrean sartu zuen legeak dio, gutxienez 50 langile dituzten enpresek 75 baino gutxiagoko indizea duten enpresetan negoziatu behar dituztela urtero edo hainbat urtetan neurri zuzentzaileak eta negoziaketa kolektiborik ez badago enplegu emaileak bere aldetik ekintza plan bat burutu behar du indizea ez denean erakusten edo aurrerapenik ez badago indize aplikatzen denetik 3. urtera, enpresak isun bat ordaindu behar du, gehienez ere, soldata guztien 100 bateraina artekoa. Honek
eragin bezala lortu du nahiko maila handian betetzen dela obligazioa hau enpresen aldetik. Beste puntu garrantzitsu bat da, plan hauek helburu garbiak eduki behar dituztela, bai eta epe egokiak ere, soldata arrakala baztertzaileak konpontzeko. Izan ere, bestela ekintza plan hauek edo legeak aipatzen dituzten bestelako txostenek, gerta daiteke inolako aldaketa estrukturalik ez lortzea eta horrelakorik ez gertatzeko, jakina enpresek beraiek egin beharko lituzkete planak langileen ordezkariekin batera, Espainiaren kasua bide horretan doa, eta ikusi beharko litzateke baita ere zer neurritan plan hauetan dituzten monitoratze tresnak alderdi desberdinen parte hartzearekin edo kanpoko batzorde bat izan behar ote den ardura hori hartuko duena, hori gertatzen da, adibidez, Kanadaren kasuan, gobernu federalaren kasuan, bi 2020an indarrean sartu zen legearen aplikazioari dagokionez. Beste puntu bat oso garrantzitsua da gobernuak benetan laguntza teknikoa ematea enpresei, langileen ordezkariei, ikusteko zer nolako indikadoreak monitorizatu behar diren, sugeritu behar dituzten neurriak baita ere, arrakala hori gutxitzeko, batez ere diskriminazioa dagoen kasuetan. Hori benetan garrantzitsua da, zeren prozesu hori oso konplexua baita, lehenago zuzendari nagusi Andreak esan duen bezala, ezagutza bereziak eduki berbaitira eta halako irizpide batzuk bete behar dira, inpartzialtasuna, objektibotasuna, zorroztasuna, eta bar. Eta nik aipatu nahiko nuke oiten, orain ari garela bukatzen, azterlan bat, ikusteko lege hauek nolako inpaktua edukitzen ari diren 16 herrialdetan honelako legeak indarren sartu eta gero. Eta hainbat elkarrezketa egin ditugu gobernu ordezkariekin, langileen ordezkariekin, enplegu emaileen ordezkariekin ere bai, 16 herrialde hauetan, eta espero dugu datorren urterako azterlan hau bukatuta ukitzea. Hurrengorria mesedez. Bestalde elkarrizketa sozialak bete beharreko paperari dagokionez, bistan da negoziaketa kolektiboak erabaki behar duela zein den arrakala horren zati azaldua eta zein den zati azaldu gabea. Eta zeharka bada ere lagundu dezake desparekotasun horiek gutxitzen bultzatzen denean negoziatu daitezela langile eta enplegu emaileen arteko negoziaketak, gardentasun eta objektibotasun gehiago sartzeko, langileak kontratatzeko prozeduretan, edo baita ere pertsonalen edo langileen promozioari dagokionez ere. Horregatik, negoziaketa kolektiboaren eraginkortasuna, haren egituraren arabekoa izaten da, noski, maila desberdinetan egin daitekelako, ikusi behar da nolako irismena duen, baitare, edo kontratu atipikoak dauzkaten kasuak ere hortxe daude, badakit arazo hau ez dela gertatzen Espainian, negoziaketa kolektiboa berdin aplikatzen zaielako aldi baterako eta aldi osorako langilei, baina bai garrantzitsua da beste herrialde batzuetan hori ez delako berdin gertatzen, hurrengo horria mesedez.
Bestalde, ikusi nahi badugu negoziazio kolektiboak nola lagundu dezakeen genero arrakala gutxitzen, batez ere alderdi diskriminatzailea, hori egin daiteke, soldata egoera selektiboen bitartez, emakume batzuek batez ere soldata gutxiko sektoreetan soldata konpentsazioak egiteko, Alemanian adibidez, 2020an egin zen konbenio kolektibo bat, alor publikoan, 8,7ko igoera langile sanitarioentzat, portzentaia handia delako emakumeak, bestelako langile intensiboen kasuetan, eta bonus bat, 50 eurokoa, hilero. COVID-19ko pazienteekin lanen egon ziren langileentzat. Hemen batez ere gutxitu egin zen arrakalaren diskriminazio aldea, soldaren taularen beko aldean, negoziaketa kolektiboak bestalde lagundu dezake, hor bat, sailkapen profesionalerako sistemak martxan jartzen, generan oinarrituta, nolabait konpentsatua alizateko emakumeek zenbait alorretan daukaten okupazioa nolabait konpentsatzeko. Aipatu nahiko nuke kasu bat, Portugalen gertatu zena, nik zer ikusi izan nuen bertan, erabaki zen eta gobernuak eta sindikatuek onartu zuten taberna eta jatetxeen sektorean lan egitea, hau da, mikroenpresak dagoen sektore batean, bataz besteko tamaina zen 5 langileko enpresak izatea. Eta kontua zen guztien artean tresna bat, metodo bat ipini zela ebaluazioa egiteko, genero sesgorik gabe, lanpostuen balorazioa egiteko orduan, eta honen ondorioz plantillaren egitura berraztertu zen, negoziazio kolektiboetan erabiltzen zena, hain zuzen ere, eta honen ondorioz batez ere hierarkiaren beheko zatian zeuden lanen kasuan, lanpostuen kasuan, zailkatzeko sistema etzegoen aurre ikusita eta etzegoen pentsatuta edo etzegoen berrikusita 70tik ona eta hainbat aldaketa egonak ziren ezkero teknologiaren aldetik, badaudelako hainbat kompetentzia eta ezagutza behar direnak, hori guztia etzegoen inondikan ere sartuta, zeuden doiketa salarialetan, azkenik negozia kolektiboetan, gardentasun gehiago ere sartu zen, soldata eskalei dagokienez batetik, kategoria desberdinen kasuan, eta baita soldata diskrezionalak egiteko irizpidei dagokienez, horrek ere lagundu zuen generoan oinarritutako diskriminazioa gutxitzeko eta arrakala gutxitzeko. Bukatu nahi dut, konklusioekin, biztan da lan berdinaren araberako soldata berdinaren kontzeptuaren aplikazioa oso konplexua dela, hau agertu da, lehenagoko izlarien mintzaldietan, baina bai posible da, desiragarria da, eta uztartu behar da berdintasunaren aldeko beste neurriekin batera. Espainian ere bai, argi dago, printzipio honen aplikazioan beharrezkoa dela lege marko egokiak egotea,
bai eta ezagutza eta erreminta egokiak enpresentzat, dimentsio desberdineko enpresentzat, langileentzat eta haien ordezkarientzat, eta baita agintarientzat ere bai, fiskalizazio agintarientzat eta epaimaientzat ere bai, edo auzitegientzat. Eta elkarrizketa, kooperazioa, enplegau emaile eta langileen artean, eta haien ordezkarien artean, bai enpresa mailan edo bai sektore mailan ere, hori guztiz beharrezkoa da. Nik hemen bukatu nahi dut, nire azalpena, eskerrak emanez, zuen arretagatik, eta sentitzen dut, baina deskonektatu behar dut orain beste dei bat daukadalako, eta pixka bat atzeratuta gauden ezkero, galderaren bat egon ezkero, mesedez, bidalidazue, eta saiatuko naiz erantzuten eskerrik asko. Pues muchas gracias Manuela Tomei. Eskerrik asko Manuela Tomei zure hitzaldiagatik. Aldira iritzi aurretik lan harremanen kontseiluko lehendakaria hartu genuen Tomás Arrieta Eras. La intervención del presidente del Consejo de Relaciones Laborales, Tomás... Lan kontseiluen presidentea den Tomás Arrietak hitz egingo digu negoziazio kolektiboaren erronkari buruz. Hori delako bide nagusia genero berdintasunean aurrera egiteko. Tomás, aurrera. Bueno, eskerrik asko egunon, denori. Soy el furgón de cola. Azkenengo izlarian naiz, goizean eta atzerapenak pilatu ditut nik. Hala, trena atzeratu da eta asko gertatzen da horrelako jardunaldietan, baina beno, saiatuko naiz apur bat laburtzen nire hitzaldia. Saiatuko naiz aurreikusitakoa baino laburrago hitz egiten. Hala, ikuspegi bat azalduko dizuet. Hala, bete behar hauek lotuta daude genero berdintasunarekin, planak, neurriak, eta hori guztia aztertuko dut gure negoziazio kolektiborako ereduaren ikuspegitik. Hauze da nire izenburua, bide nagusia horrelako neurriak esartzeko, hori da nire izenburua, baina izenburua hori da, erronka benetan konplexua negoziazio kolektiborako, oso konplexua delako nire ustez. Egia da, negoziazio kolektiboa badela bide nagusia horrelako neurriak esartzeko. Lehentasunezko bidea da eta bide naturala aldi berean horrelako ekintzek garapen erreala eta eraginkorra izateko. Besterik gabe, eta naiz eta azaldu den, oso ondo azaldu du Karolinak, zuzendari nagusiak ere bai, baina besterik gabe, testu inguruan kokatzeko, gustatuko litzaidake gogoraraztea, honek baduela ibilbide luzea. 2007 urteko lege organikotik dator eta batzuek esaten dute eta ni ados nago diagnostiko batekin edo epaiketa batekin. Hala, genero berdintasun reala biktima bat izan zen, 2008ko krisialdearen biktima bat izan zen, legea progresista zen, aurrerakoia zen eta aurrerapen handia ekartzen zuen genero berdintasunaren aldeko borrokan, baina baztertuta geratu zen. Hala, enpresa arduradunek eta sindikatuek baztertu zuten premiazkoak batzuetan beharrezkoa den hori baztertzen duelako eta bai, ibilbide luzea izan du eta lege organikoa bertan egon zen lotan, hala bidezkoen loa eginez izan ere niretzat oso aro beharrezkoa zelako baina baztertu zelako. Hurrengo urratsa errege lege dekretu bat da, azkenengoa, hala, ostiral sozial horietako azkenengoetariko bat da, eta horrek berriro hartzen du gai hori, berdintasunaren gaia, baina planeta neurri generikoen ikuspegitik. Eta egiten duena da, bete behar horiek edatzea, baina aldi berean, errege lege dekretu horrek, nobedade garrantzitsu bat dauka, eta zalantzarik gabe, horrek, badauka zerikusirik mugiarazpen edo mobilizazio handi horrekin. Hala, greba feminista egin zen 2018an soldata arrakalaren aurka eta beren beregi gehitzen ditu tresnak, neurriak, bideratuta daudenak aurka egitera soldata arrakala hori, badira oso tresna konplexuak, azaldu dira, eta hitz egin da horren inguruan, baina gogorarazi nahiko nuke oinarri bat dutela. Bi ardatz dituzte oinarrian, bata da kontzeptua,
balio bereko lanaren kontzeptua, 28. artikulua, eta elementu hori bere bizikoa da. Hala, 1981ko epai bat argitaratu zen, eta horrek interpretazioaren bidez, eta konstituzioaren interpretazio gorenak ordenamenduan gehitu zuen balio bereko lanaren kontzeptua, eta gero legeak beren bereki jaso zuen 28. artikuluan, eta balio bereko lanaren kontzeptua zalantzarik gabe funtsezko elementuetako bat da. Eta bai, hala, 19ko errege lege dekretua konfiguratzen du oinarrizko ardatz bat bezala, baina badago beste funtsezko ardatz bat. Eta nire iritziz, hori erronka itzela da. Hala, aktibatu behar dira eta linean jarri behar dira neurri horiek guztiak. Horien helburua da antolatzea lanpostuak eta horren bestez aurka egitea soldata arrakalari balio bereko lanaren ikuspegitik. Eta esan bezala bideratu behar dira sailkapen profesionaleko sistema guztiak. Eta hori izango litzateke bigarren ardatza. Eskema hau egin du 19ko errege lege dekretuak, eta bere araudi garapena dauka 2 dekretu horietan. 901 eta 902 dekretuetan. Hala batean, berdintasun planak eta neurri generikoak jasotzen dira, eta bestean bestelako neurri batzuk. Eta hau zera lehenengo hurbilketa bat, oso oinarrizkoa dena. Eta hau baliagarria izan behar da hausnarketa bat egiteko. Niri gustatzen zait hori gogoraraztea. Hala, garrantzitsua da karakterizazio orokor bat egitea neurri guztiei buruz, tresna guztiei buruz, araudi guztiei buruz. Horien guztien helburua da diskriminazioarekin amaitzea, genero diskriminazioarekin amaitzea. Hori da bere helburua. Beraz, genero berdintasunean aurrera egin nahi dute. Eta nik uste dut 4 ezaugarri dituztela, eta horietako batzuk niretzat oso garrantzitsuak dira, baina ez daukat denborarik horiek garatzeko. Lehenik eta behin, bete behar horiek guztiek badute irismen unibertsala. Ez guztiek, maila berean, baina neurri horiek badute irismen unibertsala, eta hori adierazgarria da. Behin eta berriz errepikatzeagatik, horrek ez du esan nahi, neurriak ez direnik beharrezkoak enpresa guztientzat, eta oso garrantzitsua da hori gogoraraztea. 2007ko lege organikoan jasotzen da, dagoeneko enpresa guztiak daudela behartuta, eta badago gai tekniko bat, eta bai, horrek badu lotura zehatzeko mekanismoekin. Lege organikoa sustatu zen 2007 urtean, eta orduan ikuste dute ezela ondo doitu zehapenen mota. Gizarte ordenekoak, alegia eta apur bat traketz geratu zen. Ez genekielako zeintzuk ziren bete beharrak, soilik estatutoan jasotakoak, eta ez naiz gehiago sartuko horretan, baina gaur egun, zalantzarik gabe, legeak esaten du, ez betetzeak, hau da, neurriak betetzen ez badira, lege organikoko neurriak, bai langileen estatutuko neurriak, bai garapen araudietako neurriak, bai hitzarmen kolektiboetako neurriak betetzen ez badira, lan arau hauste bat direla, eta horren beste zehapen bat eragingo dutela. Hala, irismen unibertsala dute, eta badago zaintza mekanismo bat horri erantzuten diona. Eta bai, badute irismen unibertsala, baina lege erantzuna, hau da, legean esarritako neurrien multzoa desberdina da. Desberdinak dira eta biziagoak dira plantillaren arabera. 50 langilera arte neurri generikoak aplikatzen dira, eta horien helburua da diskriminazioaren aurka egitea edo hori prebenitzea, eta hortik aurrera berdintasun planak. Baina eskema berbera errepikatzen da 902 dekretuan. Hala, badago ordainsari tresna bat, ordainsari gardentasunerako tresna bat, eta hori azaldu da dagoeneko azaldu du nahiko luze zuzendari nagusiak, eta horrek eragiten die enpresa guztiei, baina zer gertatzen da? Ordainsari auditoretza bada planaren derrigorrezko parte bat, baina soilik aplikatzen zaie 50 langile baino gehiagoko enpresei. Hirugarrenik, elementu hau niretzat funtsezkoa da, eta nik uste du lotura handiagoa duela horrek nolabait esatearen kulturarekin. Karolinak esaten zuen, hau nola konpontzen da? Batek daki, ezta? Batek daki. Hala, kultura aldaketa bat aipatzen zuen berak, eta badago oso ildo garrantzitsu eta interesgarri bat. Edo nola ere, aldaketa hori egiten ez badugu, ez dugu behar bezain ondo funtzionatuko. Baina zertaz ari naiz? Hala,
arau asko daude, lege asko daude, eta horiek garatzen dira eremu honetan, eta horiek erakusten dute legegileak alde batera uzten duela eskema tradizionala, langileen estatutuaren eskema tradizionala. Enpresa buruek ezin duzue diskriminatu. Hala, diskriminazioa da tratu desberdina ematea arrazoi desberdingatik. Eta arrazoi horietako bat da sexua. Ezin duzu bereizkeriarik egin, ezin duzu inor diskriminatu eta egiten baduzu, bi gauza egingo ditut. 17ak esaten duen bezala, araua indargabetuko dut eta bigarrenik zehatuko zaitut. Eta hor badago bira bat. Zergatik dago bira bat? Hala, aurreratzen da babes oztopo hori edo aurreratzen da esku hartzeko bete beharra. Hala, orain prebentziozkoa da, prebentzio izaera dauka, eta ez da nahikoa ez diskriminatzearekin, eta bai, hori egiten baduzu indargabetuko dizut araua, eta zehatzeko erabakiak hartuko ditut, lan zuzenbidearen araudik guztia kontuan hartuz, ez hori bakarrik esan bezala, behartzen zaitut gainera neurriak aplikatzera saiesteko eta prebenitzeko sexuak eragindako diskriminazioa. Eta hori nahiko erraza da esatea, baina aurrerapen handia da. Hori guztia gora bera zaila da esartzea. Eta hori nahikoa ez balitz, agertzen da beste bete behar handiago bat erantzuteko eskema honetan. Intensoagoa dena apurka. Eta bete behar horrek badauka mamia eskema juridikoaren ikuspegitik. Izan ere, batzuetan eskubide eta bete beharren eskema horretan sartzen gara, negoziazioa ordainsariari dagokionez, eskubide gehiago legeak ezarritakoak baino, benetan badauka mamia, ezta? Izan ere, txertatzen du bete behar bat egiteko. Eta zuzenduta dago benetan lortzeko berdintasuna. Horretara dago zuzenduta berdintasuna lortzera. Eta eskema paradigma horrek nahita ez eskatzen du lankidetza. Eta hori egiten du printzipio baten arabera. Eta printzipio bat denok onartu behar dugu eta hartu behar dugu gure gain. Eta bai, badakit, badaudela arrakalak printzipioetan, baina nik uste dut printzipio hori denok barneratu behar dugula. Hauze, bada gai bat, zeinean langileon interesak garrantzitsuak diren, baita enpresa buruenak ere. Esparru honetan lankidetza behar da. Eta hemen egiten duguna onura bat izango da guztiontzat. Eta horretarako lankidetzan aritu behar gara, elkarlanean, eta asko gustatuko litzaidake sartzea, ez dakit gustatuko litzaidakeen, agian gehiegi da hori esatea, ezta? Baina gaia konplexua da, beharrezkoa da plana esartzea, eta Karolinak esaten du zaila dela pentsatzea agertoki batean, gai izango garen akordiorik egongo ez den garai horretara heltzeko. Niretzat zaila da akordiorik ez egotea oinarrizkoena den horretan, ezta? Desakordio bat egon daiteke, erabatekoa berdintasun plan baten inguruan. Nire ustez arraroa izan daiteke hori, ezta? Arraroa da, eta agian negoziatzeko beste moduren bat egon daiteke. Eta hori egingo bagenu agian, gai izango ginateke gure akordioak identifikatzeko, baina gure desadostasunak identifikatzeko ere bai. Eta hori, hau da gure desakordioak, planaren parte izan daitezke, eta Karolinak esan bezala, besterik gabe, ari naiz elikatzen zure hitzaldia, Karolina. Karolinak esan bezala badago diagnostiko bat, ezta? Akordio bat diagnostikoaren inguruan, diagnostikoaren inguruko akordioari erreparatuz, diagnostikoak ez dira adosten, askotan jasotzen dutelako gertatzen dena. Diagnostikoak besterik gabe partekatzen dira, fintzen dira, elkarrekin, aberazten dira, eta hori da gure helburua eta hori guztia gehitu behar da negoziazioetan. Plan eta neurrien negoziazioan, eta apurka abandonatu behar dugu logika hori. Esaten duena negoziazio kolektiboa gatazka bat dela. Zero batuketako joko bat denen ideia hori alde batera utzi behar dugu. Eta hori ere bada, lanaren prezioa esartzen da, eta lana eta soldata binomioaren emaitzare bada, baina hortik arago joan behar gara. Ez naiz gehiago luzatuko, azkenengo ezaugarria hauze da. Hala, logikoa den bezala, ideia horretatik abiatuta ezin da bestela izan. Eta dei bat egin behar da ezartzeko neurri horiek guztiak. Eta hori egingo da negoziazio kolektiboaren arabera. Eta hori izango da ez nire abiapuntua, baina bai nire hitzaldiaren oinarrietako bat. Eta horretatik jarraituko dut. Ni ados nago dei honekin. Baina, eta ez dakit nola esan, baina
ez dut ezer gaizki esan nahi, baina jakin behar dugu eta jakitun egon behar gara, eskema hori muntatzen ari dela eta eskema horrek badituela desajusteak eta desajusteak garrantzitsuak direla. Batzuetan, zailtasunak dituzte eta ez dira gainera simpleak, ez dira erraztasunez ebasten konplexutasun horiek. Eta hala, negoziazio kolektiboaren erronkak aztertuko ditut eta desberdinduko ditut erronka kuantitatiboak eta erronka kualitatiboak. Hala, ikuspegi kuantitatibo batetik, eta bai, neurri generikoak hartzen ditut barne, hau da, badaude neurri batzuk, diskriminazioa agertzea saihesteko, eta horiek txertatzen ditut ereduaren parte direlako. Lehenengo maila dira, baina badira irismen unibertsal horren parte. Euskadin 300.000 pertsona baino gehiago behartzen dituzte. Eta horrek esan nahi du langileen 40% baino gehiago hartzen dituela barne. Eta 56.000 enpresa baino gehiago hartzen ditu barne. Eta kuantitatiboki erronka konplexua da. Baina berdintasun planen edapena oso konplexua izan da. Eta biderkatu egin dira asko negoziatzera behartuta dauden enpresen kopurua, eta enpresa hori berdintasun planak negoziatu eta esarri behar dituzte. Eta gainera, nabarmen biderkatu egin da langileen kopurua, zeinak trantsizio aldia bukatzen denean, berdintasun plana izango duten. Hala, 2022an gutxi gora bera, azkenengo fasea hasiko da, 50-tik gorako enpresen kasuan, alegia, eta 12+3 aldia dago esarrita, eta 10-tik 6 langileek baino gehiagok eduki behar dute berdintasun plan bat. 10-tik 6 baino gehiagok eduki behar dute berdintasun plana, eta esan bezala hori erronka bat da kuantitatiboki. Baina gustatuko litzaidake erronka kualitatibo batzuk ere bai aztertzea, eta hor utziko ditut, eta nik uste dut ez direla trampak egin behar errealitatea aztertzerakoan. Hau da erronka kuantitatiboa 2 mailetan, maila orokorrak eta berdintasun planak, baina goazen neurri generikoak aztertzera. Nik, kasu honetan, kritika bat egin nahi dut, eta baliatu nahi dut aukera hau, zuzendari nagusia ez dago, eta errazagoa da orain kritika hauek egitea, noski. Baina bada kritika bat edo disfuntzio bat, hobeto esan da, lege organikotik daukaguna. Berdintasun lege organikoa 2007 urtekoa da, eta ni ziur nago legea idatzi zutenak ez zirela adituak, ez zirela laboralistak, eta gainera, zalantzarik gabe ez ziren adituak negoziazio kolektiboan, nire ustez, eta agian oker nago. Baina, zergatik esaten dut hau? Hala, lehenengo mailari erreparatzen badiogu, neurri generikoei dagokienez enpresa guztiek ezarri behar dituzten neurri generikoak, eta horien barruan sartzen dira protokoloak prebenitzeko eta tratatzeko sexu jasarpena eta sexuak eragindako jasarpena. Eta bete behar horrek badauka eduki oso konplexua, noski, oso intensoa. Lege organikoaren kontzepzio teorikoan, enpresa guztiek ordezkaritza daukate, ordezkaritza kolektiboa dute eta negoziatzen dute hitzarmen kolektiboa, baina zergatik esaten dut. Hala, 45. artikuluan esaldi bat dago eta mantentzen da, eta esaten du, enpresek bete beharra duten negoziatzeko eta negoziatu beharko dute ordezkariekin, salbuespenik gabe, ordezkariekin negoziatu beharko dute eta laba dagokio, adostu beharko dute, eta maila biak bereizten dira negoziatu eta adostu, baina erabakia da akordio batera heltzea. Hala, negoziatuko da eta hala badagokio onartuko da, eta hori egingo da langileen lege ordezkariekin. Baina nola egingo da hori? Esartzen den moduan, lan legeriak esartzen duen bezala. Eta legeriak esarri zuen modua zein izan zen? Hitzarmen kolektiboaren bidezko negoziazioa. Beraz, kontzepzio horrek gauz esan nahi du. 50 langiletik berako enpresek ordezkariak dituzte eta horiek guztiek negoziatzen dute hitzarmen kolektiboa, eta bertan jartzen dut horrek alde nabarmena duela, eta bai, adierazgarria erabili nahi dut, hori oso desberdina da enpresen errealitateari dagokionez. Hala, enpresetan askotan ez dira ordezkariak aukeratzen, eta enpresa horien kasuan kanpo geratuko lirateke, eta asko dira enpresa horiek, baina gainera
6 langiletik gorako enpresetan, kasu horretan, langile gehienek nahi badute ordezkaritza mekanismoa jar dezakete abian, eta oso gutxi dira, 6tik gorako enpresen kasuan oso gutxi dira, eta datu batzuk emango ditut gero, honi buruz eta txosten bat egin genuen 2008an, honi dagokionez eta hor daukat. Besterik gabe, enpleguaren 13% hauteskunde prozesuetatik kanpo dago. Zergatik, enpresa horik 6tik beherako enpresetan lan egiten dutelako, eta enpleguaren 25% inguru zerbitzuak ematen dituztenak beste enpresa batzuetan, eta enpresa hori badute ordezkaritzak aukeratzeko aukerak 25% inguru ordezkaritzarik gabe dago. Enpresa horretan ez delako sustatzen prozesu bat ordezkariak hautatzeko. 25% esan nahi du 4tik batek ez duela aukera hori. Eta horren bestez, legearen kontzepzio teoriko hori, hau da, negoziatu behar da langileen ordezkariekin, eta horrek baditu bi oztopo. Hau da, langile askok ez dituzte ordezkariak aukeratzen, eta bigarrenik badago beste kopuru handi bat aukera duena, baina ez duena egiten, eta hori bada ereduaren arrakala bat. Baina, subjektutik pasatzen bagara, hau da, negoziatu behar duen subjektutik pasatzen bagara modura, hau da, modu horren bidez ezarri behar ditu neurri horiek, eta horretara pasatzen bagara, ikus dezakegu datua ikaragarria dela. Hala, 1 eta 49 langile arteko enpresak daude, horiek dira bete behar dutenak, eta hemen daude, hitzarmen kolektiboa onartzen dutenak. 558.000 enpresa baino gehiagotik, eta datuak onak dira, hala, lan harremanetarako kontseilua prestatu ditu datuak, eta ondo daude beraz, datuak eta ikus dezakezuen bezala, kopuru hori oso txikia da. Eta enpleguari dagokionez, datu hori are txikiagoa da, ez da 2% heltzen. Beraz, zer gertatuko da lehenengo maila horrekin? Hitz egin dezakegu bigarren mailaren inguruan, eta jakin badakigu berdintasun planetan zentratu behar direla esfortzuak, hori badakigu, baina non geratuko da, nolabait esatearren, non geratuko dira langile horiek guztiak? Bete behar hori dute. Eta bukatzearren, eta simpleki bukatu nahi dut, eta bai ez dut konponduko arazoa, baina sinpletasunez bukatu nahi dut. Negoziazio sektorialak hartu behar du hori barne, edo bestela ez daukagu inolako konponbiderik. Beraz, negoziazio sektorialak eduki bezala hartu behar ditu horrelako neurriak. Neurri horiek gero apurka-apurka esarrealizateko enpresetan. Eta bai, erronka zaila da, baina nik uste dut aurre egin behar diogula horri. Berdintasun planetara pasako naiz orain. Oso askarnoa, bukatzeko, alik eta lasterren bukatzeko. Berdintasun planei erreparatuz eta naiz horretan zentratuko. Hala, oso gai konplexua dira eta oso gauza politak daude kasu horretan. Legeak pentsatzen du berdintasun planak eta legeak erreplikatu du eredu hori eta pentsatzen du legeak ez dela gauza bera negoziazio edo hitzarmen baten negoziazioa, baina hobe litzatekeela negoziazio horren bidetik joatea hitzarmen kolektibo baten negoziaziotik. Berdintasun plana, hitzarmen bat, baino eskoz gehiago da. Aurretiazko bete beharrak ditu, adibidez diagnostikoa egiteko bete beharra, negoziatzeko bete beharra dauka, eta horrez gain badauka bete beharra plan bat ezartzeko. Eta nik, dagoeneko jarri dut hor, apur bat polemika horretan sartzeko, eta bertan jarri dut, kakotz artean, enpresa eredua bat dela, bete behar bat. Beraz, termino hori bukatuta, hau da, epea bukatuta, termino juridikoetan, eta hori da a termino bete behar bat, fakultateetan esaten ziguten bezala, orduan zuk plan bat eduki behar duzu, behar bezalako plan bat, eta hor dago erregistroaren kontua, eta hori guztia, eta eztabaida hau barkatu, baina liluragarria da, itzela da, baina baditu ondorio praktiko itzelak, hau da, gerta daiteke lan agintaritzaren ordezkari bat egotea, eta horrek esatea kontuz, administrazio legezkotasuna betetzen den edo ikusiko dugu eta planen erregistroa eskuordetuko dugu eta horrek esan nahi du administrazio fasean ikuskatuko dugula benetan enpresa bete beharra betetzen den eta hori egingo dugu guk eta esan du guk ezin dugu gauza bera egin bertan eta hitzarmenetan eskursus bat da hau eta
nik gogorarazi behar dut, baietz, hitzarmenak eta agian ez zaudete ados nirekin lan agintaritzetatik, baina lan agintaritzak ez du legea epaitzen. Hala, legearen epaiketa horren monopolioa dutenek egin behar dute. Arauak interpretatzen dutenek egin behar dute. Beraz, mekanismo hau da, hau bidaltzen dizut, zure iritzia emateko. Beste kontu bat da, zuzendu behar izatea. Hau da, alderdi formalak zuzendu behar izatea beste kontu bat da. Beraz, kometa horrek ari luzea dauka eta ondorio asko. Nola nahi ere, nik uste dut, akordia ez egon arren, plana esarri behar dela eta erregistratu behar dela. Baina gaur arte ez nekien, laugarren fasean adibidez, esan dezaketela ez dagoela baldintza honik plana erregistratzeko. Eta horrek oso egoera konplexuan kokatzen gaitu. Aurrera noa. Hala, 901 dekretuak jakinda oso ondo negoziazio kolektiboa aukeratu zuela eta negoziazio kolektiborako apelazioak eta badaude kide asko, nirekin lan egin dutenak eta haiekin hausnartu dut. Eta ez dakit nola esan, baina askotan esaten dugu. Honena da negoziazio kolektiboa, elkarrizketa akordioak, hori da honena eta bai, noski, erabat ados nago eta ziur nago hori hala dela. Horretan lan egiten dut, eta energia guztiak agortzen ditut horretan. Soberan ditudan guztiak horretan ematen ditut, baina batzuetan negoziazio kolektiboak enkargu batzu jasotzen ditugu, eta aukera ematen badidazue horrela esango dut, baina enkargu horiek oso zailak dira. Hala zaila da, horiek kudeatzea. Txalupa txar batekin Mediterraneoa gurutzatzea bezala izango litzateke horiek egitea baliabideak behar dira, gaikuntza behar da, tresna behar dira, baliabideak behar dira, eta gainera beharrezkoa da barneratzea pertsona batzuek oso lan garrantzitsua dutela, eta horiek behar dutela nahita ez gizartearen babesa. Hau da, behar dutela besteek aitortzea bere eginkizuna, bere lana. Zein garrantzitsua den eurek esku hartzea prozesuetan, baldintzako betzeko prozesuetan, baina horrez gain, printzipio orokorren prozesuan. Edo nola ere, atzera noa. Eta legea egin zuenak eta esan zuena negoziazio kolektiboak hartu behar duela hori, gero konturatu zen, pertsona bera, negoziazio kolektiboa adierazten dela hitzarmen kolektiboaren bidez, eta negoziazio kolektiboa adierazten dela enpresetako ordezkarien bidez edo sindikatuetako ordezkarien bidez, eta ereduak ez duela funtzionatzen. Eta hortaz, 901 dekretuak berdintasun planaren negoziazio batzordea sortu zuen, eta nire ustez, unibertsitate mailan, gradu amaierako lan asko eragingo ditu, horrek natura, konponbideak, atipikoa den organoa den, tipikoa, eta tesiren baten gaia izan daiteke. Egia da, negoziazio batzorde horrek erreplikatzen duela enpresa batzordea, baina horrez gain gehiago erreplikatzen du segurtasuneko eta osasuneko organo paritario hori, ala, enpresa ordezkariekin beste hainbeste jarri behar dira, enpresa ordezkariak behar dira, eta paritaria izan behar da. Ez daukat denbora nahikorik, horretan sakontzeko, baina beste jardunaldi batzuetan hitz egiten badugu, nik uste dut badagoela mami asko honen inguruan hitz egiteko. Planteamendu hauek disfuntzioak sortzen dituzte. Denbora gutxi dudanez, aipatuko dut zeintzuk diren niretzat disfuntziorik garrantzitsuenak eta egingo dut oso telegrafikoki. Lehenik eta behin. Enpresa batzuek neurriak ezarri behar dituzte, berdintasun neurri generikoak, eta hori erronka da, ordezkaritzarik gabe, eta negoziazio kolektibo sektorialetik egin behar dugu hori. Edo bestela oso gutxi horregatuko dugu horretan, eta ez da enpleguaren sektore marginala. Ez, ziurazki, hori da langileen sektorerik auskorrena babesari dagokionez baliabide gutxiago dituztelako, bigarrenik. Eta nik sakonduko dut gai honetan, aipatu dago izan eta sakondu nahi dut horretan. Beharrezkoa da oinarrizko adostasuna lantzeko, eta behin eta berriz errepikatuko nuke ikusteko nola negoziatzen diren berdintasun planak. Enpresetan negoziatzen dira eta soilik enpresetan. Eta
Nik uste dut hauze izango litzatekela kasu bakarra zeinean negoziazio kolektiboaren barruan akordio espezifikoa sortzen den enpresan derrigorrezkoa dena negoziazio maila zehatz horretan, enpresa mailan zehazki, eta nik uste dut adostasuna behar dela plan horiek negoziatzeko ordezkaritzarik gabeko enpresetan, eta berriro ere jotzen dut aurreko diapositibara. Hala, 125 langileen 125ek ez dute ordezkaririk, eta gainera gehitu behar dira ordezkaririk gabeko langileak, eta badakit hori gertatzen dela enplegu sektore edo segmentu zehatz batean. Eta bai, horretan ez da derrigorrezkoa berdintasun plana edukitzea, ez dut nahaztu nahi, baina hausnartu nahi dut horren inguruan, adostasuna behar dugu horretarako. Eta ziur nago, adostasun hori ez duela ordeztuko Auzitegi Gorenak epaiak argitaratuz dekretuaren inguruan. Ultrabidez bat den edo ez, esan behar dute, bertatik eta grabatuta ez dagoenez, eta ziur oker nago, espero dut probabilidade asko daudela, Auzitegi Gorenak esateko, bai, ultrabidez bat dela, ala, araudik garapen bat dela, babesa ez duena, garatzen duen arauan errege lege dekretu bat da, 2019koa, baina materialki lege bat da. Nik uste probabilidade asko daudela Auzitegi Gorenak hori izateko, baina dana delakoa esaten duela, oso gai konplexua da. Eta nik aztertzen badu langileen ikuspegitik, bai, behar dugu benetan negoziatu berdintasun plan bat, baina norekin? Batzorde sektorialaren kide direnekin, eta nire gustatzen zait, eta lotuta dago adieraziko dudan beste ideia batekin. Negoziazio sektorialak asko dauka esateke honen inguruan, pentsatzen duguna baino askoz gehiago. Baina edonola ere nik jakin behar dut norekin negoziatuko dudan plan hori. Eta hori jakin behar dut langileek eta enpresa osoak aurrera egiteko berdintasunari dagokionez. Baina ikusten badut enpresa buruaren ikuspegitik aukera dago berdintasun plana ez negoziatzeko. Eta aukera hori ez da bat ere desiragarria. Parean jartzen nauelako, hau da, gerta daitekelako indarreko legeria ez betetzea, eta ziurazki hori bukatuko da zehapen batean, hau da, zehatuko naute azkenean beraz, oinarrizko adostasun hori behar da arazoa konpontzeko, eta nik uste dut gai horretan lan egin beharko genukeela. 3. gaia. Vital, a ver si soy capaz de expresarlo correctamente. Saiatuko naiz ondo azaltzen. Lehen esan dut. Historio hau honela hasten da. Berdintasun planak badoaz negoziazio kolektibora, baina zer da hori? Hitzarmena, funtsean. Zer egiten dugu? 85. artikulua aldatzen dugu, eta esaten dugu hitzarmenean, neurri orokorrak negoziatuko dira, eta hitzarmenean berdintasun planak. Baina, legegileak, 2020ko urriko legegileak eta ziurazki 2019ko martxokoak ere bazekien, eta oraingoak ere, ondo daki, enpresa batzuetan ez direla negoziatzen hitzarmen kolektiboak. Asko daude, enpresa asko, eta 3 diapositiba ditut honen inguruan, eta datuak ikusiko ditugu. Hala, 250 langileen kasuan, hauek negoziatzen dute. 83 bestek ez dute negoziatzen. Beraz, hitzarmenik ez duten pertsonen kopurua oso handia da. Urrengo mailan, 150 artean, oraindik konbeniorik enpresak eta personak gora doaz, eta beko mailan, 50 bitartean, hau da egoera, 219 enpresak bakarrik daukate konbenioa enpresan, eta 15.000 pertsona inguru bakarrik, edo 16.000 inguru, 60.000-tik, 60.000-tik 16.000, oso kerezpanago, 120 gutxi, besterik ez da. Horan hemen zer gertatuko da, legegileak, esan dezake, konbenioak behar ditu, bai, baina konturatu dira, enpresa askotan, ez dela negoziorik adosten edo negoziatzen, eta esan dute, negoziorik ez bada, konbeniorik ez bada negoziatzen, enpresetan, berdintasun plana negoziatu beharko da. Hau da, enpresa hitzarmen bat egin beharko da, berdintasun plana martxan jartzeko. Ordura arte arazorik ez. Baina gero, legeak
esaten du sektoreko negoziazioan ezarritako arauak erabiliz, edo horietan oinarrituta, ze gertatzen da? Lehenago mailak aipatu ditut. Gure herrian horrelakorik ez dago, gure herrialdean horrelakorik ez dago. Edo gehienez ere, bitxikeriak besterik ez daude, ez dago komplementarietate araurik. Guk daukagun eredua, negozieta eredua, alternatiboa da, edo enpresakoa, edo enpresa mailan, edo sektore mailan. Dialektika horren ondoan, arazo larri bat dago, orain pil-pilan dago, eta badakizu zein den nagusitzen dena, hain zuzen ere, lana reforma, horren inguruan dabil, baina esan bezala ez dago komplementaritate mailarik, ez badago negoziak eta kolektibo artikulaturik, ordan araua egin zuenak, pentsatzen zuen oso ondo egongo zela, egongo balitz. Izan ere, enpresetan akordioak bilatuko dira, komplementaritate tresna hauen bitartez, negozieta kolektiboetan. Nik galdera bat botako nuke hemen. Esan nahi aldu horrek, orain, 85. artikuluak dioena, hau da, konbenio guztietan, derrigorrez egon behar direla honelako arauak berdintasunari dagokienez? Nik uste dut arrazoi asko daudela baietz pentsatzeko, nik uste baietz. Eta ereduaren logikatik jarraituz, ez badago ordezkaririk, orduan batzorde sindikalak izan behar balin badu, lehenago esandako salbuespenak hor daudelarik ere, orduan horrek zentzu gehiago du, baldin eta enpresa horretan, benetan martxan jarriko badira neurri batzuk, berez finkatuta daudenak, diseinatuta daudenak, eta abiapuntu bat direnak sektoreko negoziazioan. Horri heldu beharko zaio, hori sindikatuek egin beharko duzue, baina lan agintariek ere gogoetatu beharko lukete. Horretako aurreikuspenak beharrezkoak direlako, eta horiek gabe 85.2 artikulak ez dauka gaur egon zentzurik, ez dauelako komplementaritate araurik. Azkena eta bukatzeko benetan. Banuen beste konturik, baina azkenengo gauza. Beste disfuntzio bat. Enpresako akordioa, badirudi, gure familiako ez ezagun bat bezala da. Karolinak ere esan du, ze gertatzen da ultraaktibitatearekin berdintasun plan batean. Edo zorrotzak izango gara, honek ez dauka ultraaktibitaterik eta bete behar duzu takito, eta zer, orduan zer, ultraaktibitatea konbenio kolektiboetan agertzen da, bai? Enpresako akordioa, orduan berdintasun plan bat erabakitzen denean, negozieta kolektiboaren ohiko gauzen artean sartuko da. Edo bestelako maila bateko obligazioak sortzen direnean, plan bat ez daukazunean martxan, orduan, ikusi beharko da akordioa, enpresa mailako akordioa nolako argazkia egiten diogun. Azken hau ez dakit zer den. Behar da norbaitek sartu dit. Esan nahi nuen azkenengo gauza, eta bukatzeko benetan. Bederatziehun eta birekin bazegoen konexio bat. Oso arau garrantzitsua da eta oso zaila aplikatzeko. Bederatziehun eta bia konektatuta dago, parametro hauek oso ondo daude, irizpide hauek, ere bai. Hori guztia, hobetzeko eta hasteko sailkapen profesionaleko prozesuak irizpide horietan oinarrituta. Eta noski hori erronka oso zaila eta gorra da negoziaketa kolektibo batean. Deno dakigu nolako zailtasunak duen negoziaketa hauetan sailkapen profesionala egiteko.
Horren, ondo sailkatu behar dugu, eta lan balio, hobeto esan da balio berdineko lanak identifikatzeko beharrezkoa da. Orduan lanpostuak ondo antolatu behar ditugu, ondo hierarkizatu behar ditugu, edo bestela aurrera pauso oso eskaxak egingo ditugu, edo behar bada gaizki joango gara. Beraz, horri ere heldu beharko digu. Arazo horri edo zezen horri ere heldu beharko digu. Bueno, hori zen guztia, eskerrik asko. Pues muchas gracias, Tomás. Eskerrik asko, Tomás. Ez dakit astirik badugun galderaren bat, galdera azkaro bat, bestela eskerrik asko. Nik neuken galdera bat, norka sartu dian azkenengo irudia. Baina gure artean konponduko dugu. Bueno, venga. Eskerrik asko mundu guztiari, izlari guztiei. Orain, aldaketa txiki bat egingo dugu, ordu bete geneukan, pixka bat jateko eta 40 minututan utzeko dugu, beraz, 40 minutu barru, hemen elkartuko gara, berriro, inguruan zuteko, Mariaren zuzendaritzapean, beraz 40 minutu barru, eskerrik asko. Arratsaldeon. Bueno, arratsaldeon berriro. Bueno, espero dut berriz ere, parte hartzeko, hitz egiteko eta entzuteko gogoz, egongo zaretela. Vamos a abordar nuevamente las jornadas, y en este caso con una cuestión muy interesante, con la participación de María Silvestre Cabrera, profesora titular de la Facultad de Ciencias Sociales y Humanas de la Universidad de Deusto, que moderará la mesa redonda. Bertan parte hartuko dute ordezkatuta dauden gizarte eragile guztiek bukaeran. UGT Euskadiren izenean, Estibaliz Montero hitz egingo du, Komisio Sobresatik, eta Mikel Anderek Zebekekoen izenean, arratsaldeko 4 arte, egongo gara beren iritziak entzuten. Eta gogoratu guztiei galderak egin aldizkiezuela. Beraz, Maria, aurrera, nahi duzunean. Bueno, pues muchísimas gracias por vuestra presencia. Gero esango dute, ez garela Europarrak, baina Europar ordutegi peto-petoa daukagu, lanean, hemen gaude, arratsaldeko ordu biterdietan lanean jarraitzeko. Begoñak esan bezala, berak aurkeztu ditu izlariak, eta pentsatu dugu maila nola antolatu, eta erabaki dugu, lehendabizi bi galdera orokor egitea, goizean ikusi diren arien hildotik, 10 minutu izango dute, erantzuteko, bi galdera hoiei. Gero, ni saiatuko naiz, esan dutenaren laburpen moduko bat egiten, eta ondoren galderak eta egin ahalko dizkiezue. Lehendabiziko galdera. Hauxe da, berdintasun legeak, bai Euskal Herrikoak, edaekoak eta Espainiakoak, berdintasun planen derrigortasuna ezarri zuten. Zer ekarri dute enpresa alorreko gizon eta emakumeen arteko berdintasunerako, eta zer nolako eragina eduki dute. Nahi nuke haiek egitea lehendabiziko balorazio bat, aurreko legealdiari buruz. Orain eztabaidatzen ari garen aurrekari bezala, horregatik xuriari emango diot hitza. Nire aldetik ere eskerrik asko, gelditu zareten guztiok ikusita, eskertu behar dugu zuen interesa, ordu hauetan, benetan eskertzeko baita. Mariak esan bezala, galdetu digu, nola ikusten genuen 2005ko Euskal Legea eta 2007ko Espainiakoa. Euskal Legea
dakizuenez, 2005koa da, aitzindaria izan zen bere garaian, baina pasatu dira urteak, 2007an etorri zen estatukoa. Horrek esan nahi du ordura arte, ez zegoela edo ez zela egon berdintasunari buruzko legerik. Eta pixka bat ikusi nahi baldin badugu, nondik zetorren behar hori, gai hauek legeetan ezartzeko behar hori. Lehentasun hori, 84an bertan, hasi zen ikusten Eusko Legebiltzarrean eta Eusko Jaurlaritzan, emakumeek jasaten zituzten bazterkeria guztiak desagertarazteko eta hainbat ekintza positibo plan ipini ziren martxan. Beraz, garai hartan emakumea gero eta gehiago zegoen sartuta lan merkatuan, formakuntzara ere sarbide handiagoa zeukan, baita erabaki esparruetara ere, neurri gutxiagoan behar bada, eta gizartean hainbat aldaketa ari ziren gertatzen, eta gerotan beharrezkoa zen berdintasunari heltzea. Feminismoak ere gerota indar handiagoa zuen, eta gizartean oraindik ikusten zen gizon eta emakumeen arteko posizio desberdintasuna. Orduan, testuinguru honek guztiak ekarri zuen behar hori neurriak hartzeko. Eta neurri batzuk eta tresna batzuk ipini ziren martxan, nolabait eragin zorrotzagoa eduki ahal izateko, hori Euskal Administrazioen kasuan. Ikusiko dut pixka bat legeak zer dioen, berbada nire lan deformazioagatik. Nik uste dut nahiko ez ezaguna dela Euskal Legea, naiz eta dagoen edo geroztik sortu den, baita estatu mailan sortu den legeria guztiaren aitzindaria. Lanaren esparrua aipatzen da, eta hietan Euskal Administrazio Publikoa konpromisoa hartzen dute gizon eta emakumeen arteko berdintasun tratua benetan efektiboa izan dadin, benetakoa izan dadin, lan baldintzetan, prestakuntzan, promozioan, soldatan, kontratua dagoetan, hori guztia esaten da legearen baitan bere eskumenen barruan. Baina legeak badu muga bat, izan ere, ahalmen esparrua, berez Euskal Administrazioak bakarrik daukan esparrura mugatzen baitzen. Berdintasun planak ere aipatzen ziren 2005ko lege horretan. Beraz, Euskal Administrazioen eskumenen barruan, batez ere kapital publikoaren parte azipatutako enpresetan, baina baita enpresa pribatuetan ere bai. Eta esaten da, langile kopuren arabera eta beste baldintza batzuen arabera egin beharko direla planak. Beraz hor daude, geroko berdintasun planen ernamuina nola baita esan da. Gero esaten zen, horren garapen bat egingo zela, baina gero 2007an etorri zen estatuko legea. Sortu ziren laguntza batzuk, Emakundek sortu zituen berdintasun plan horiek aurrera eramateko, eta ikusi nahi badugu nolako inpaktu auki duten lege horiek, esan behar da, Emakundek jarraitzen duela laguntza horiek ematen, berdintasun planak egiteko, eta Euskal Administrazioek onartzen dituzte, aitortzen dituzte berdintasunaren aldeko zenbait elkartere bai, lankidetzan aritzen direnak enpresekin, eta hori guztia dekretu bidez araututa dago, eta gaur egun indarrean dago. Euskal Legeak negoziazio kolektiboa ere aipatzen du, esanez Euskal Administrazioaren barruan hartu behar zirela neurri egokiak berdintasun hori lortzeko enplegu publikoan. Beraz, etxe barruan, baina baita ere konpromiso hartzen zuten negoziazio kolektiboa alor pribatuan ere bultzatzeko, eta bertan elkarrizketa sozialak bultzatzeko. Aipatzen zen, gainera, kontuan izan da negozio kolektiboen erregistroa, administrazioek ikusi behar zuten, ez zeukatela berdintasun printzipioaren kontrako klausularik, eta interesgarria da ikustea, hau aipatzea, eta ez
egotea hizkera sexistaren erabilerarik eta oroar hitz eginez, behar bada legeak zeukan muga juridiko hori da, baina orain gertatzen ari den aldaketa ikusita, nolabait bai esan daiteke baliabide ekonomiko eta baliabide material gehiago egin direla, ipini direla martxan, berdintasun planak ere ugaldu egin dira, eta koordinazio egiturak eta lankidetza sareak ere ugaldu egin dira, eta hori guztia aitortzen da, baina egia da, ez lege honek eta ez da administrazioek egindako lanak ere, edo negoziaketaren alorrean adibidez, ez dutela lortu diskriminazio guztiak eta desagertzea lan esparruan, adibidez, soldatari dagokionez. Hori euskal legeari buruz ari naizela. 2007ko legeaz ari naizela, gehiago ezagutzen dugu eta berbada ez gara sartuko arauketan, baina bai esan behar da, mugarri handi bat izan dela, berdintasunerako, hain zuzen ere oinarrizko akordio bat izan delako, gai hau arautzeko, nolabait genero berdintasunari heltzeko zeharkako modu hori oso positiboa izan zen, edo izan da. Egia da, aldaketa asko egin direla, langileen estatutuan, edo lan arriskuen prebentziorako legean, eta hor, eskubide individual berriak aitortzen dira, kontziliaziorako, baimenak lortzeko, eta baita eskubide berriak ere negoziaketa kolektiboari dagokionez. Zentzu horretan, bai esan daiteke oso baikorre oso positiboa izan zela, zehazten zuen zer den eta zer ez den berdintasun plana, hau guztia goizean ere aipatu da, ez baitu izan behar tramite soil bat, arauak behartuta egin beharrekoa, edo ezin da intentzio deklarazio soil bat, edo ezin du helburu bezala eduki bakarrik privilegio batzuk ematea emakumei edo gizonen kontra joatea batzuek uste duten bezala. Beraz, ideia oker horiek ere baztertu beharra dago, eta arauketari dagokionez, hemen ere aipatu da, nola joan den aldatzen, 6/19 dekretuaren bitartez, ebaluazio kualitatibo eta kuantitatibo egin zen 2005ko legeari buruz, handik 10 urtera, eta 17an ikusi zen nolako erronkak geratzen diren oraindik. Eta horretarako aldaketa batzuk planteatu ziren, esan bezala 6/19 errege dekretuaren bitartez, eta horrela, enpresa gehiagok daukate planakan adosteko obligazioa, eta gero eta gehiago koordinatzen da esandakoa, hau da, zein izan behar den, berdintasun planen edukia eta helburua, definizioa, eta diagnostikoa ere hitz egiten da, batzorde negoziatzaile batek negoziatu behar dituela planak, esaten da, soldata alorreko berdintasuna ere hartu behar dela kontuan, hori ere aldatzen da errege dekretuan. Zehazten baita zer izan daitekeen balio bereko lanak, eta bai uzten dio arau garapen bati lekua, 901 eta 902 dekretuen bitartez egin direnak. Beraz, printzipioz, valorazioa positiboa da, lehendabiziko legea izan zen, zeharkako modu baten berdintasunari heltzen ziona, baina oztopo batzuk ere egon dira, gizarte mailan edo daude, Tomasek berak ere esan duen moduan, 2007ko legea da, 8an krisia etorri zen, orain araudiaren garapenarekin ere gertatu zaigu, osasun eta ekonomia alorreko krisia, eta hor gelditu da bere inpaktua. Baina, egia da, hainbat aldaketa gertatu direla eta interesgarriak dira, eta gero garapena zitzen godu geroago. Bueno, lehenengo eta behin, arratsaldeon eta eskerrik asko gonbidapenak, y bueno, antes de nada, y para que no me saquen cantar...
Lehenik eta behin eta arreta ez deitze arren ni ez naiz gazteria arduraduna, nire antolakuntzan, beste lankide bat da, eta ni emakumeen ataleko arduraduna naiz Euskadiko Comisiones Obrerasen. Lehenik eta behin esan bezala, eskerrik asko espazio hau eskaintzeagatik gure iritzia partekatzeko. Eskerrik asko aukera daukagulako orain honen inguruan hitz egiteko, askotan hitz egiten dugu guk honen inguruan, eta asko gustatzen zaigu gai hau izatea hizpide. Bi lege hauek zer eman diguten, ni ez naiz jurista, eta niretzat oso egokia izan da zurik aipatu izana zein den araudi esparrua. Hala eta guztiz ere historiadorea naiz ni, eta uste dut genealogia oso garrantzitsua dela jakiteko zergatik lortu diren lege horiek. Lan merkatuko alderdiak aipatzen dira bi lege horietan, eta hori ez da hutsala. Hala, genealogia oso garrantzitsua da. Emakumezko langile askok ikuspegi feminista batetik lan egin dute sindikatuetan, eta hori haiei esker jaso egin da lege hauetan. Nik uste dut elementu hau oso garrantzitsua dela, bi lege hauek giltzarriak izan dira guretzat, eta 5 urtealdi honetan valorazio positiboa da, 5 urteko honetan, eta zuriak esan du ere bai, eta esparru legegilea eskaini digute, bai 2005koak, bai 2006koak lege esparru eskaini digute. Hala, aurreko urtean eta urte honetan zehar Euskadiko legea aztertu egin dugu legebiltzarrean aurkezten ari delako balizko berdintasun lege berria Euskal Autonomia Erkidegorako, eta horregatik erraza da ikustea non zeuden arrakalak, non zeuden gabeziak. Llevado donde nos han podido generar problemas. Kasu batzuetan arazoak egon dira eta erraza da hori ikustea, baina gaur batez ere aztertuko dut zer den positiboena eta zer izan den ekarri duen alderdirik positiboena. Hala, berdintasuna eraman da lanpostuetara, eta horri esker gai hauen inguruan hitz egin da enpresa batzuetan zeinetan lehen ez zen berdintasuna jorratzen, eta nik uste dut hori nabarmendu behar dugula 2005ko betaurrekoekin eta ez gaurko betaurrekoekin. Azkenengo urteotan legeriak asko egin du aurrera, beti ere gizarteak presioa egin duelako. Eta aurrerapenen kontua ez da gertatzen esporak daudelako, baizik eta aldarrikapenak daudelako eta lan handia egiten delako. Guretzat, egia da, bi legeek sedatzen dutela berdintasun planen inguruko guztia. Eta goizean zehar asko hitz egin dugu berdintasun planen inguruan, eta nik uste dut goizean zehar aipatu egin dela, eta ez dakit nork aipatu duen, uste dut Tomasek aipatu dituela neurriak orokorrean. Ahaztuta daude, orokorrean, prozesu honetan, ahaztu egin ditugu berdintasun neurriak, aplikatu behar zirenak, kasu honetan enpresa guztietan. Ahaztu egin ditugu askotan. Izan ere, maiz, berdintasun planetan zentratzen gara, baina enpresa txikietan, hau da, langileen volumenari dagokionez txikiak diren enpresetan ere bai, ahaztu egin dira neurri horiek, eta batez ere, egia da, legeak agintzen bazuen enpresa guztiek 200 langile baino gehiagoko enpresek berdintasun plan bat eduki behar zutela eta administrazio publikoak oroar ere bai, hori kontuan hartuta eta ebaluazioa egiten badugu, ikusiko dugu hori ez zela bete legeak sedatzen zuena. Hala eta guztiz ere, agertoki batzuetan eta enpresa batzuetan egia da lan egin zirela eta lan egin zutela berdintasun planen inguruan. Eta irde oidaz hori erraztu ziguten. Guk beti salatu dugu berdintasunik eza lantokietan. Hala, lan merkatua ez da berdina. Berdintasuna falta da lan merkatuan, baina berdintasun planak egiterakoan ikusten dugu enpresa guztietan datuek erakutsiko dutela ez dagoela berdintasunik. Batzuetan sama handiagoa da eta besteetan txikiagoa, baina desberdintasuna hor dago. Berdintasunik eza hori ikusi dugu bi lege horiei esker. Helburua argia da horiei esker. Irauli behar dugu berdintasunik eza benetako errealak eta eraginkorrak diren neurriekin. Horregatik askotan asaldatzen da tresna hori eta guretzat oso eraginkorra da. Eta noski, berdintasun planez ari naiz. Sektore bat eredugarria izan behar zen, gainerakoentzat,
lan merkatuko gainerako sektorearentzat eta hori administrazio publikoa da. Eredugarria izan behar zen eta asko kostatu zaio erantzukizuna barneratzea, bere gainartzea eta legeak agindutakoa egitea. Hala, administrazio publikoaren berdintasun plan askok 15 urte baino gutxiago dituzte. Legeak 15 urte ditu eta administrazio publiko batzuek zailtasunak izan dituzte, baina martxan jarri gara, apurka-apurka, Euskal Autonomia Erkidegoan eta alderdi positiboan nabarmendu nahi dugu. Horrez gain, badago beste elementu bat giltzarria izan dena eta oso positiboa izan dela lege honetan, eta horiek dira jazarpen protokoloak. Gure aburuz, ez dira 100% eraginkorrak izan, baina gure ustez protokolo horiek balio izan dute kide askori laguntzeko prozesuan, indarkeria prozesuan alegia. Indarkeria matxistak jasan dituzte askok eta askotan ez dira eraginkorrak izan, ezin izan dutelako atzean zegoena ikusi, baina nik uste dut lehenengo urrats bat izan direla eta jarraitu behar dugula horretan lan egiten. Hala, gero hitz egingo dugu errege dekretuen inguruan, eta errege dekretuek lagunduko digute are urrunago joaten jazarpen protokolo horiekin. De acoso. Y bueno, yo creo que en muchos casos... Kasu askotan, lege hauek erraztu digute eta aukerak eman dizkigute negoziazio espazioak aurkitzeko alderdien artean. Hala, askotan espazio horiek, negoziazio espazio horiek ez dira oso oparoak izan, baina sortu egin dira. Eta hasieran hori esan nahi nuen. Hala, bi lege horiek aukera eman digute negoziazio espazioak sortzeko berdintasunaren eremuan. Berdintasuna bezalako gai batean, alegia. Eta guretzat zaila izan da negoziazio mailetara eramatea gai hori. Eskerrik asko, Estibaliz. Mikel, nahi duzunean aurrera. En primer lugar... Lehenik eta behin, eskerrik asko antolatzaileei aukera emateagatik gizarte eragiloi hitz egiteko. Pinganilloa jarri digute eta ordutegi honetan ez daukagu goizekoen erakargarritasun berbera. Hala, luntzaren ostean egoteak baditu desabantaiak. Baina zergatik esaten dut. Bereziki eskertu nahi dizuet hemen egotea. Eskerrik asko, nik gonbidatu nahi zaituztet parte hartzera, galderak egitera hemen gaude eta benetan eskatzen dizuen nahi duzuena galdetzeko. Horrelako mahaiak ditugunean eta gai hauek jorratzen ditugunean gustatzen zait sendatzea zauria ikusi aurretik. Ni ez naiz aditua berdintasunean eta gustatuko litzaidake izatea, baina nik uste dut gero prestakuntza jorratuko dugula eta niretzat oso garrantzitsua da prestakuntza sentsibilizatzeko eta horretan lan egin behar dugu. Ziur aski, 3/2007 legearen emaitzek lotura dute hasierako itxaropen horiekin, baina esan bezala ez naiz berdintasunean aditua, baina humiltasun osoz esan dezaket aditua naizela negoziazio kolektiboan. Besterik gabe, 21 urte daramatzadalako negoziazioa egiten hitzarmen kolektiboetan. Eta erabat ados nago islarietako batekin, Tomasekin hain zuzen ere. Tomas ezagutzen dut, elkar ezagutzen dugu, asko gainera, eta askotan eguneroko lanean, elkarrekin lan egiten dugu negoziazio kolektiboaren esparruan. Eta nik uste dut, negoziazio kolektiboaren bidez gauza batzuk egin nahi direla funtzean, eta desira hori berriro ere aztertu behar dugu hobetzeko. De dónde estamos. Baina jakin behar dugu non gauden eta negoziazio kolektiboaren bidez pentsatu behar dugu zer lor dezakegun. Batzuetan, neure buruari galdetzen diot. Negoziazio kolektiboa funtsezko elementua izan daiteke aukera berdintasuna sustatzeko? Ziur nago, zalantzarik gabe, baietz pentsatzen du teorikoki. Gaur egun tresna bat da eta lantzen ez badugu egokia den tresna bat da emaitzak lortzeko? Bihotz-bihotzez erantzun nezake ezetz. Hala, galdera bat egin du Mariak, eta galdera hori egin du aipatutako legeari dagokionez, 3/2007 hain zuzen ere. Hala, errege dekretuaren zioen azalpenarekin nahiko ados nago. Nire lankideek esan bezala, nire maikidek esan bezala, aitzindaria da eta genero berdintasunarekin lotutako eskubideak garatzen dituen lehenengo arauetako bat da, baina
espero ziren emaitzak lortu. Agian ez nago ados beste kalifikazio batekin, izan ere zioen azalpenean, deskribatzen dira emaitzak, eta esaten da eskasak direla, eta niretzat hori ez da horrela. Saiatuko naiz azaltzen zergatik ez nagoen ados, bai, aitzindaria izan zen legea, eta Espainia lehenengo aldiz jorratu zen genero berdintasuna zeharka, eta 21 lege estatal aldatu zituen, eta lege esparrua egokitu zuen genero ikuspegira. Hala, Europar Batasunean baditugu zuzentarauak eta konstituzioak aipatzen du berdintasun printzipioa, baina hori guztia gora behera ikusi genuen ez zirela nahikoak ordura arte. Hori argi eta garbi frogatu zen. Eta nolabait ados nago haiek esandakoarekin. Bai, balorazioa positiboa izan behar da ordutik ona. Estibalizek esan du araudi esparru argia esarri dela geroztik. Baina horrez gain, eguneroko lanean, eta bai, betaurreko batzuk aplikatu behar ditugu 2005koak, 2006koak, eta ordutik ona gauza asko egin ditugu. Eta horiek emaitzak izan dituzte, adibidez. Hizkuntzaren erabilera zuzena. Hala, jende askok aztertzen du, eta hizkuntza inklusiboa erabiltzen du. Eta nik eguneroko lanean, hitzarmen kolektiboetan, hori aplikatzen dut, eta elementu hori 2007 baino lehen ezen existitzen, eta bai, hobetzeko tartea badago, baina hitzarmen kolektibo guztietan, denok gaude sentsibilizatuta eta badakigu hizkera hori erabili behar dugula eta beti aplikatu dugu. Hala, genero txostenak egiten dira hitzarmen kolektiboetan, eta ez dugu soilik ikusi behar. Ez dugun egiten, baizik eta egiten duguna, eta benetan nabarmendu behar ditugu egiten ditugun gauzak. Eta politika aktiboetan, ekintza positiboak egin dira adibidez, hobetu da diskriminazio positiboaren kontua, eta hori egin da batez ere sektore batzuetan zeinean emakumeon ordezkaritza txikia den, eta hori landu egin da egunerokotasunean. Eta gainera, handitu dira berdintasunaren aipuak hitzarmen kolektiboetan, baina ez adierazpen klausuletan soilik, batzuetan adierazpen klausulak ez dira baliozkotzat hartzen, eta ni ez nago ados horrekin. Horrez gain, lotura dute bestelako klausula batzuekin, ordainsariarekin lotutako klausulekin, eta beste batzuekin. Izan ere, 2009 urtetik Bizkaian hitzarmen kolektibo batzuetan badaude hitzarmen sektorialak, eta bai egia da ez dugula hildo hori jarraitu. Bertan, protokoloak ezartzen dira sexu jazarpenaren aurka, muginaren aurka, eta lan jazarpenaren aurka orokorrean. Hala, 2009 urtean abiarazi genuen prozesuari ez diogu jarraitu. Beste hitzarmen kolektiboetan, naiz eta beranduago sinatu ditugun eta galdetu beharko genuke zergatik. Eta zergatik galdetzean erantzunak ziurazki lotura izango du goizean aipatutako gauza askorekin, eta ezin izan naiz egon hasieratik, baina azkenengo bitzaldietan egon naiz eta aipatu dira kontu konplexuak, disfuntzioak, eta nik aipatuko nituzke anomaliak, sistemaren anomaliak, negoziazio kolektiboaren sisteman alegian, baina beti ere hobetzeko eta horiek gainditzeko, noski. Ez dira soilik horrelako klausulak txertatu, lan batzordeak sortu dira, batzorde mistoak, eta lan espezifikoak izan dituzte berdintasunari eta aukerei dagokienez, adibidez metalaren hitzarmena Bizkaian, edo kontserben eta salasonen hitzarmena Bizkaian, eta elkarrizketa soziala ez da negoziazio paritario kolektiboa bera, baina bada negoziazio kolektiboa bai estatu mailan, bai autonomia erkidegoan jorratu da gaia eta negoziatu da lehentasunez, eta hori egin dugu gizarte eragileok. Eta anomalia horien artean, beti etortzen naizenean horrelako jardunaldi batzuetara esaten dut. Anomalia argia da, badagoela langileen parte bat, gizartearen parte bat, ez dagoena modu voluntarioan elkarrizketa sozial horretan, eta nik uste dut gai izan behar garela hori guztia gainditzeko. Orduan, ondo lan egingo dugu, eta ez dakit lortuko ditugun, espero ditugun emaitzak, baina ziurazki hobetzen joango gara purka-purka 2007tik egin dugun bezala, baina esan bezala negoziazio kolektiboako akordioa 2012tik eta 2015an, 2017an, ordutik ona jasotzen zen gai hau lehentasunezko gai txat. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan adibidez, elkarrizketa sozial oso garrantzitsua izan da, eta garatu egin dira programak gaikuntzarako, barne prestakuntzarako, negoziatzeko eta berdintasun planak garatzeko, eta hori guztia 6/2019 errege dekretuari jarraiki eta bestelako arautegi batzuei jarraiki. Hala, berdintasun batzordei laguntza eskaini zaie prestakuntza sustatzeko, eta bar luze bat. Beraz, esatea ez dela ezer egin, edo
emaitzak ez direla, espero ziren emaitzak, bai, baieztapen horiek egia izan daitezke. Baina, nabarmendu nahi dut gizarte eragile eta antolakuntza gisa egin dugun guztia. Agian ez gara harago joan. Eta ziurezki, agian ez gara harago joan, anomalia horiek egon direlako, eta horiek aipatu berri ditut. Zailtasun asko ditugu negoziazio kolektiboan akordioetara heltzeko, baina zailtasunak ere baditugu Tomasek esan bezala, soldatza esartzeko, arautzeko zenbait kontu, eta berdintasuna bezalako gai bat arautzeko. Gustatuko litzaidake danak gonbidatzea. Egun batean, hitzarmen kolektibo bat negoziatzera etortzera gonbidatzen zaituztet, eta benetan, esango nizueke mesedez etortzeko, benetan ikusteko zer gertatzen den, eta zeintzuk diren egunero ditugun zailtasunak. Hala, profesionalki mundu honetan gaudenoi gustatzen zaigu, eta ni ez naiz bitzo arraroan, nire lana gustatzen zait, baina hala eta guztiz ere zailtasunak ditugu eguneroko lanean, eta gero, kontu batzuetan, idazterakoan, arauak idazterakoan, ez dira ikusten. Eta adibide bat ematearren. Nik uste dut, horrek lotura handia duela beste desira batzuekin. Adibidez, azkenengo errege lege dekretuan eta legean urrunetik lan egiteko 21 berrikuspen daude. Hau da, COVID-a amaitzen denean, ohiko telelanerako negoziazio kolektiboa 21 aldiz berrikusi eginda. Eta askotan, desirak eta itxaropenak hor daude, eta ez dira kontuan hartzen zeintzuk diren gure mugak, eta mugak ditugu prestakuntzari dagokion, ez? Noski, eta lehenengo pertsonan esan dut, ez naiz aditua berdintasunean, eta bai, ni joaten naiz negoziatzera hitzarmen kolektiboak. Eta nik uste dut, gai hori jorratu behar dugula, eta nik hori daukadala esaten dudanean nire taldeari buruzari naiz. Mugak ditugu, eta islarietako batek esan du batzuetan premiazkoak eskutatzen du beharrezkoa 2008ko krisialdiari eta COVID-aren krisialdiari erreparatuz, 2019ko errege dekretuari dagokionez kasu honetan premiazkoak beharrezkoa eskutatzen du, eta horrek ezin du eragotzi aurrera egitea beste gai batzuetan. Nik uste dut muga horiek hartu behar dugula kontuan. Eta batez ere, eta bukatzeko, nik uste dut gai izan behar garela, eta hori niretzat oso zaila da, oso konplexua, ez dakit nola zailkatu, nola deskribatu, baina negoziazio kolektiboaren barruan eta horrelako gai batean, zaila da, saiatzea kentzen, eredua oinarrituta dago gatazkan. Gatazka hutzean eta batzuetan txantzak egiten ditut negoziazioetan, batzuetan ez dakit nagoen negoziazio batean, edo Juego de Tronosen konkista, rekonkista ez dut hau galduko, hau zera borroka, eta bai, horrek badauka alde positiboa, noski, gatazkatik askotan hobekuntzak datoz, baina berdintasunari erreparatuz diagnostikoa partekatu behar da. Goizean esan bezala, eta partekatu behar dugu bizio eta bestela lan egin, hori da egin behar dugula. Bestela, nik anomalia horiek ikusten ditut negoziazio kolektiboaren ereduan, eta Euskal Autonomia Erkidegoan batez ere, eta nik uste dut horiek eramaten ditugula beste gai batera, berdintasunaren gaira alegia. Eta Tomasek esan bezala, oso zaila dela pentsatzea negoziazioa hasten denean ez dela akordioa lortuko, baina egia da, askotan gertatzen dela, ez dela adostasuna lortzen. Bueno, urrengo galderarekin hasi baino lehen, laburpen txiki bat egingo nuke. Feministe izan da, nik uspegi kritikoago bat daukat, egia esan da, oso balantze positiboa egin duzue, bi legei buruz, eta Xuriak esan du, oinarriak ipini dituela, eta urrengo lege bat zuen oinarria izan da, gero Estibalitzek esan du, genealogia ezagutzea eta aldarrikapen feministak ezagutzea, horien atzen daudenak, esan duzu, bueno, bizipenak ekarri dituela, jazarpenari buruzko protokoloak ekarri dituela, negoziaketarako guneak ipini dituela martxan, eta Mikelek ere esan duen bezala, bueno, lege aldaketa bat egon dela, ekarri duela, hizkera inklusiboaren erabilera. Bueno, nahiko balantze positiboa dela, esango nukenik ere, eta bi galdera botako ditut, ez berbada orain erantzuteko, baina gero berbada kontuan izateko. Batetik, ez alduzue uste asko kostatu dela, denbora asko kostatu dela, 21 gaude, eta 2005-2007 ari gara.
eta aipatu zuen guztia egia da, baina galdera da ez zaldua hau oso motelki, eta gero krisiak aipatu dira lehenago, zuek ere aipatu dituzue, uste alduzue, edo beto esan da, zergatik uste duzue berdintasun gauzak izaten direla kaltetuak krisietan, eta ez beste gauza batzuk. Hor gelditzen da, erantzuna, gutxi bera garbia izango da, baina ikusten baita non jartzen diren lehentasunak eta zer den, zer hartzen den premiazkotzat, esaten da 2008ko krisiaren eta krisiaren ondoren, COVID-aren krisi etorri da, baina krisiek ote dira, aurrerapenak gelarazten dituztenak, eta bigarren galdera. 9/8 dekretok esaten du erregistroa derrigorrezkoa dela, eta plan berdintasunak ere negoziazio kolektiboan sartu behar direla. Horan zuen ustez zer hobekuntza eta sartu ditu, ekarri ditu, eta zein muga dituen baita ere. Zer ekarri duten bide errege dekretu hauek? Lehendabizi, behar da, lehendabiziko galdereri erantzungo diot kostatu egin dira, eta benetan esperotakoak izan dira. Gogo handia, behar handia genuen legeria horiek egoteko, edo arauketa horiek egoteko. Eta nik uste dut bai bultzada bat ekarri dutela, eta ilusioz ikusten ditugu. Egia da, gaurko goizaren ondoren, eta askotan egia da batzuetan korrega egiteko gogoa ukitzen dugula, egia delako egin beharreko lana eta hartu beharreko erantzukizuna bi errege dekretu hauen ondorioz izugarri handia dela eta erronka handia dela guretzat, baina hala eta guztiz ere ilusioz ikusten dugu eta gogotsu baita ere lanean hasteko. Izan ere, uste dugu, legeak aukera bat direla, baina orain egin behar dena da tresnak hartu eta funtzionatzen jarri. Gure ustez, batez ere, bi errege dekretu hauek lagundu digute hainbat zalantza argitzen. Beste zalantza asko eragin dituztela, bai, noski, goizaren ondoren nola ez dut hori esango. Egia da, baina bestalde esan bezala gatazka eta arazo asko konpondu dizkigu. Negoziaketa maila askotan sortu direlako hainbat arazo, eta batzuetan haserreak eraman behar izan ditugu baitare, ikusi dugunean, ordezkapen sindikalak geneukan enpresa batean, bat zegoela berdintasun planen bat, baina guk ez genuela zer ezagutzen. Orduan, dekretu hauek zalantza batzuk argitu dizkigute, zenbait elementu argitu ere bai, eta nik uste dut, gutxieneko batzuk behintzat, ekarri dizkigutela, batez ere diagnostikoei dagokienez, zein diren plan batek bete behar dituen gutxieneko baldintzak. Bestalde, gure ustez, goizean asko aipatu da negoziaketa kolektiboa. Guretzat, berdintasun planak beti negoziazio kolektiboaren barruan egon dira. Eta honek berresten digu nola ikusten dugun orain berdintasun plan horiek negoziaketa kolektiboan egotea eta erregistratu behar izatea, guretzat hori gauza onuragarria da. Batetik, horrela, jakingo dugulako benetan ze plan dauden, askotan zaila gertatu zaigu, hainbat enpresetan, eta ez, lehenago Tomasek esan duen nebulosa horretako enpresak direlako, hau da, ordezkapen sindikalik ez dagoen enpresetan, eta asko dira, hemen esan den bezala, bai? Baizik eta baita ordezkatu eta geunden enpresa askotan ere ez genekien berdintasun planik bat zegoen ala ez. Orduan, guk pentsatzen dugu erregistro hori oso onuragarria izango dela, oso argigarria izango delako, eta bestalde hor egongo delako agintaritza laborala, lan alorreko agintaritza. Esan dut beraz, zalantza asko argitu dizkigula, baina oraindik ikasteko
prozesu baten barruan gaude, eta jardunaldi hauek hori frogatzen dute. Ikasten ari gara, guztion artean, gure ustez, eta hau, lehendabiziko arauketa bat besterik ez da, hutsuneak badaude, biztan denez, konpondu beharko direnak, eta argitu beharko direnak, poliki-poliki. Baina, esan bezala, parte katutako lan bat edo erantzukizun bat izango da azken batean. Guk ere, esan behar dut ados nahuela Mikelek esandako gauza askorekin, Tomasek ere esan dituen gauza askorekin, daukagun negoziaketa kolektiboa daukagu, eta daukan egitura dauka, eta sortu den momentuen sortu zelako. Oraindik ezkondu eta gero emakume asko, emaskok lana uzten zuten garai batean sortu zelako. Orduan, Mikeli arrazoia emanez esaten duenean, behar bada negoziaketa egiten denean konbenio bateko kategoria profesionalak, eta hori izaten dela desberdintasunaren arrazoirik nabarmenena, hori negoziatzeko orduan, garbi eduki behar dugu, gauza asko aldatu beharko ditugula, gauza askotan ados jarri beharko dugula, eta ez dakit zergatik hainbeste aipatu behar zaitu den, Mikel, baina egia da, bi alderdien prestakuntza beharrezkoa dela, eta sensibilizazioa beharrezkoa dela, ulertzea zer den benetako berdintasuna, baina nork ulertu behar du hori, negoziazio mailan esertzen diren pertsonek hain zuzen ere. Nik ezagutzen dut neure antolakundea, eta guk 10 urte baino gehiago, daramatzagu prestakuntza sindikal feminista egiten. Eta mai batean, negoziazio mai batean, eseriko diren pertsona guztiak sentsibilizatuta daude ikuspegi feministatik, hau da, betaurreko moreak dauzkate jantzita, seguraski ez guk nahi bezain beste, baina hasita daude, eta gero eta gehiago izan behar dute. Oraindik ez daukagu gure guztia konponduta, oraindik denok egin behar dugu lan handi bat bide horretan, hau da, jendea prestatu, jakin dezan zer nahi dugun lortu, eta negoziaketa kolektiboa begiratzeko orduan, ikuspegi hori izan dezaten, dauden zailtasun guztien gainetik, eta egin beharreko borroka guztien gainetik, eta egin beharreko alegin guztien gainetik. Baina garbi edukita prestakuntza hori eta sentsibilizazio hori behar dugula, eta nik uste dut baditugula aukera batzuk, oraindik guztiz aprobetxatu ez ditugunak, nire ustez, Mikelek ere esan bezala, hainbat eta hainbat ad hoc batzorde sortu direla berdintasunerako maila sektorialean, hainbat konbenio sektorialetan. Eta hori aukera bat izan daitekela enpresatik negoziazio kolektibo sektorialerako transito horretan badakigulako horren bitartez bai eduki daitekela eragin handiagoa. Baina beti pentsatuz aukera bat dela eta ez bakarrik lege konpromiso bat. Izan ere, errege dekretu honek behartzen gaitu zenbait gauzatara. Eta horrela ikusten baldin badugu, apurtutako tresna bat izango da. Zeren, berdintasun plan bat ez da obligazio bat, aukera bat baizik enpresentzat. Hau da, enpresak osatzen dugun guztiontzat, bai enpresarientzat eta bai langileontzat ere bai. Orduan, gu saiatzen gara honela lan egiten, negoziaketa bat egiten denean, berdintasun plan baten inguruan, nahi dugu enpresa horretan noski desberdintasunik ez egotea. Baina badakigu, lehen pauso batean, oinak lurrean eduki behar ditugula, neurri oso konkretuak martxan jarriz, adibidez, protokolo bat, jakiteko nola jasotzen diren, nola bilatzen diren, enpresara sartuko diren pertsonak, eta beste elementu bakan batzuk, ez gehiago.
4 urte aipatu dira hemen, 4 urte dauzkagu zenbait neurri martxan jartzeko. Guk beti esan dugu ultraaktibitatea ondo dagoela, baina ez hemen. Hemen ezin dugu berdintasun plan bat egin 20 urterako duela 20 urteko diagnostikoarekin. Hori da, legearentzat ipintzen ditugun betaurrekoak berdintasun planerako berdin erabili ditzakegu. Eta Mikelek ere esan du. Está esto. Ez, eta negoziatzeko modua, zuk, Juego de Tronos aipatu duzu. Guk uste dugu negoziak eta ulertzeko modua ere aldatu dezakegula, ez bakarri berdintasunari dagoenez, baizik eta baita beste mai batzuetan ere ikuspegi feministago bat eramanez, egia da, guri zailtasun batzuk ekartzen dizkigula kultura aldaketa horrek. Hau da, esertzen garenean eta diagnostikoa pasatzen digutenean eta, isilpekotasuna eskatzen zaigunean, orduan tentsio pixkat sortzen da. Baina hau guztiari buelta eman eta ikusi behar dugu aukera bat dela. Eta ez da gertatu berdintasun planak egiten direla legeak esaten duelako, baina aprobetxatu gabe. Biztan da, negoziak eta mai batean beti egongo direla bi parte, bi alderdi. Baina nola ikusten dugun eta alderdi guztiak jartzen baditugu betaurreko more horiek, behar da, eukiko dugu beste aukera bat jolasteko eta poliki-poliki iritsi ahal izateko enpresak aldatzeko. Zeren lan espazioa aldatzeak gizartea aldatzea baita. Egia da, askotan zuzenketan aurri adok batzuk egiten direla enpresa batzuentzat eta ikusten duzu, kasu batzuetan, ez dutela funtzionatzen. Zergatik, gure gizartean bizi garelako, gizarte honetako seme-alabak garelako. Eta gure gizarte hau desberdintasunean dago oinarritua. Bota diguzun galderari erantzunez, 901 eta 2 errege dekretuari dagokionez. Saiatuko naiz 3 galderei erantzuten, ea denbora ematen didan. Zuk esan duzu oso balorazio positibo egin dugula, oinarri bezala ikusita, abiapuntu bezala ikusita, baina noski ez da nahikoa. Nik esan dut badugula lege bat eta baloratu behar dela izan duen inpaktua eta ikusi nahi zen helburua ez zela erabat lortzen ari. Horan, adibidez, 250 langile baina gehiagoko enpresen kasuan etzen egiten ari, etzen aurrera pausurik ematen ari. Baina, ikusten da zenbait enpresetan, obligazioa badagoela eta egiten duzu moztu itxatxi bat, eta edo negoziak eta abiatzen dut, eta gero luzatzen da, denbora, eta azkenik planik ez dago. Edo plana gelitzen da kajoian eta ez da martxan jartzen. Orduan, ikusi da hainbat arazo, egon badaudela, eta hain zuzenare aldaketa horiek egin behar izan direla horrengatik, 901 eta 902 dekretuetan. Beraz, errege dekretua, tresna bat da, azken batean, negoziak eta kolektiboaren bitartez, berdintasunaren gai honetan eragiteko. Berdintasuna hitz egiten den bakoitzean, aipatzen da, behar dugula, lako paradigma aldaketa bat, gizarte patriarkal batean bizi garela, nondik gatozen, estik esan duen bezala. Esaten dugu, asko galitzen zaigu, bide luzea galitzen zaigu, baina nondik gatoz, garai hartan, oraindikan, emakumeak ezkontzen zirenen lanari uzten zioten. Beraz, daukagun errealitate soziala daukagu, eta
Noski beti esaten dugu, txikitandik, umeak, ezi behar direla, baina oso garrantzitsua da, enpresaren esparru ere, izan ere, non gaude, helduok bestela, oda, ezi eskolan ezitzen zara, baina lan ordu gehiago pasatzen ditugu lanean, edo enpresa batean zure etxean baino. Orduan, egia da, aldaketak behar direla, ikusi behar dela modu positiboan alderdi guztientzat, enpresaren barruko alderdi guztientzat, zeren bestela ez baduzu ikusten zure onerako ere badenik, azkenik, bazta zer egiten eta ez da adostasunik lortzen. Eta hortik abiatuta, egia da, kostata goazela aurrera, baina aurrera goaz. Eta errege dekretu hori, bai etorri da erantzuna ematera planak negoziatzeko orduan zeuden zalantza askori. Egia da sortu direla hainbat eta hainbat zalantza, baina, adibidez, gertatzen da enpresa talde bat baldin bada, plan bakarra gehiago behar dituzte, edo pertsonen kopurua 100 gora, edo 50 gora, orduan behartuta du enpresak, eta bar. Baina hor nor sartzen da plantilla guztia, ala baitare bakarrik kontratu osoa daukatenak, noiz gertatzen dira muga horiek, noiz gainditzen da zehazki. Orduan, gauzak gutxinaka argitzen doaz, edo negoziatzeko obligazioa, kopuru hori lortzen denean, epeak, negoziaketa egiteko, askotan gertatzen baitzen. Jarri gaitezen negoziatzen, baina ez duzu inoiz bukatzen. Eta errege dekretuak esaten du 3 hilabete daudela batzorde osatzeko eta gero urtebete. Beraz, plana osatu behar dela urtebeteko epean. Indarraldia ere garrantzitsua da. Askotan, behartzen gaituzte plana izatera, hortxe daukazu, 20 urtez, plan berbera. Baina noski, plan horrek euki behar du gehienezko epe bat, 4 urtekoa, eta hori ere interesgarri iruditzen zait. Beste kontu garrantzitsu batzuk. Adibidez, batzorde negoziatzaileen osakera, esaten baitzaigu zein ahalmen, zein eskumen dituzten, arauketa bat euki dezaketela, lana nola ingo den arautzeko, eta bestalde, goizean zer ikusi dugun bezala, zalantzak sortzen direnean, saiatu behar da erantzuna ematen, adibidez, langileen ordezkaritza sindikalik ez dagoen enpresetan, edo enpresa batzutan behar bada ordezkaritza bai, baina beste zentro batzuetan ez, horren zegaretatzen da horietan, zer nolako gutxieneko negoziaketakin behar diren, beraz, poliki bagoaz osatzen alako esparru edo marko bat zehatzagoa, berdintasun planak osatzeko. Eta behar da, honek denak, erraztu egin digu lanari ekite, baina noski lan handia da. Hemen baditugu hainbat ordezkari, konbenio negoziaketan daudenak, berdintasun planekin eta benetan aitortu behar zaie ikaragarrizko lana egiten dutela. Benetan izugarria da, ikusgarria egiten duten lana. Eta gero, soldaten bazterkeria bukatzeko oso garrantzitsua da dira, auditoriak eta baina ekonomista izan beharra ote dago, guztia ulertzeko. Egia da, beraz, badirela hainbat gauza, aurrera pausoak emateko bali dutenak, baina gero segurtasun juridikoa ere behar da, ze batzutan egiten da, albezala gauzak, bai? Gero ez gauza interesgarri bat, planaren ebaluazio eta segimendu bat egitea, askotan gertatzen baitzen, bai, jartzen dira neurri batzuk, baina gero ez da ikusten neurri horiek lortzen duten zerbait ala ez. Hau da, nahi genuen helburua lortzen duten ala ez. Eta baita erregistroaren garrantzia. Errege dekretuan, aipatzen den erregistro hori, planen edukia eta negoziazioa zehazteko orduan. Ikusi behar da benetan negoziazio kolektiboa oso beharrezkoa dela. Eta beraz berdintasun planak sartzea negoziazio kolektiboetan,
edo plana erregistratu behar izatea, konbenio kolektibo, hitzarmen kolektiboak bezalaxe, jakiteko zein enpresak betetzen duten, zein enpresak dauzkaten planak, zeinak ez, edo baitare gero erregistroan agertuko diren ezkero ikustea planak, martxan dauden planak, praktika honak ezagutu alizateko. Beraz, gauza asko benetan onuragarriak eta positiboak dira, baina gero mugak ere badaude, krisien gaia atera da, zuritzeko modu bat izan daiteke, legeak zergatik ez diren aurrera ateratzen azaltzeko, baina jakin behar dugu askotan, krisialdietan pagaburuak nortzuk dira, emakumeak dira askotan, COVID-arekin ere gertatu izan da, nortzuek okupatzen dituzten derrigorrezkoak diren postuak, asko dira emakumeenak. Eta ikusi dugu ezinbestekoak direla, baina gero behar bezala baloratzen ditugu. Goizean ere, aipatu den bat aldiz, balio bereko lanak eta bar. Baina askotan lan feminizatu batzuk badaude, baliorik ematen ez zaienak. Eta gero badago meloia handi bat, sailkapen profesionalarena, eta hori ere, noizbait heldu beharreko arazo bat izango da, karagarrizko lana jarriko du horrek, eta erronka izugarria izango da, baina garrantzitsua da baitare lanpostuen balorazioa. Zailtasunak, mugak, eta berdintasunaren gaia edozen esparrutan topatzen ditugun berberak dira. Sentsibilizazio falta, konpromisorik ez, berdintasunarekin, prestakuntza, berdintasunean. Ez bakarrik legeak ezagutzeko, baizik eta berdintasunean prestatuta egotea, betaurreko more horiek, ez? Edo genero ikuspegi hori kontuan izatea lan esparruan bizitzako beste batzuetan eukitzen den bezala. Horregatik, garrantzitsua da, lehenago esan duen bezala, berdintasun arauak egotea, mugimendu feministen bitartez, eta beste eragile batzuekin ere, funtsezkoa da denok konprometitzea berdintasunarekin. Bukatzeko, aipatu ditut, dauden muga batzuk, alderdiek konpromisoak hartu ditzaten, benetan lan horri ekiteko, eta gero, garbi edukitzea, lan hau, ekarri digula legegileak, ez bakarrik eragile sozialei, baita enpresei ere, eta sindikatuei. Nik uste dut gutxi ere bera, komentatu dugun guztiarekin ikusten ari zardela, nolako lana ari den ekartzen hau dena, eta askotan gertatzen den bezala, legeak, dekretuak eta ateratzen dira, baina non daude aurrekontuak hori guztia aurrera eramateko. Eta horretaz zela hitz egiten ari gara, elkarrizketa sozialeko mailan, eta biztan da, beharrezkoak ditugula baliabide horiek, jendea prestatu alizateko, gaituta egon daitezen, lan hori egin alizateko, eta guztiz beharrezkoa dela paradigmak aldatzea, kontuetako asko, genero rol hauek oso txertatuta dauzkagula eta mentalitate hori aldatzen joatea. Eta gero gaituta egotea, prestatuta egotea hau guztia aurrera ateratzeko. Mikel, zure txanda. Según estaban hablando... Hitz egiten zeudenean, batez ere Estibali zentzuterakoan berrikusi ditut nire oharrak eta pentsatu dut zerbait gaizki esango nuen, ezta? Maria entzutean ere bai, egia da nik balorazio positiboa egin dudala, baina ez dut hori egin soilik azalduz egin dugun guztia gizarte eragile gisa, eta bai, hori nabarmendu behar dela uste dut, baina horrez gain galdera bati erantzun diot. Eta balorazio positiboarena
aintzat hartu behar dugu. Negoziazio kolektiboa tresna egokia izan daiteke? Bai, egun bada, ez. Tomasek aipatu du gure erronka 50 langiletik beherako enpresetan, non ez dagoen langileen ordezkaritza, non negoziazio kolektiborik ez dagoen enpresa mailan eta non negoziazio sektorialak benetan aukera daukan zerbait egiteko. Ba, gaur egungo erantzuna ez da, ez eskoa da. Beraz, nik uste dut, denok ariketa egin behar dugula, autokritika ariketa bat kasu honetan, eta ustertu behar dugula nola gaindi ditzakegun aipatutako zailtasun horiek. Hala, aurreko jardunaldian aipatu nuen, jardunaldi hori egin genuen pandemia baino lehen, eta orduan esan nuena errepikatzen dut gaurkotasun handiko gauza delako. Hala, Mariak zenbait gauza aipatu ditu eta nik erantzungo dut. Eta ni ez naiz galegoa, baina gustatuko litzaidake zerbait erantzutea normala da, hitzarmen kolektibo bat sinatzeko 16 urte behar izatea, eta ez dut esageratzen. Besterik gabe, kasu erreal bat da. Hitzarmen kolektibo sektorial bat sinatzeko batzuetan 16 urte behar dira. Eta normalean batez besteko sinadura epea 2 urte baino gehiagokoa da. Hala, 2015-tik hitzarmen batzuk ez dira berritu. Eta mahai gaineratu nahi dut egoera hori hobetzeko. Hori da tresnarik eraginkorrena eta ados gaude hori dela bidea erronka horri aurre egiteko. Beraz, horrek funtzionatzen ez badu, zer egin dezakegu? Hala, autoak abiadura mugatua badu eta 30 km/h abiadura badauka, ezinezkoa da 100 joatea, espero dugu aurreratzen jarraitu ahal izatea. Beraz, konpondu beharko dut horretarako, ez da? Nik uste dut hori kontuan hartu behar dugula etengabe, eta horretarako aipatu ditut zeintzuk izan daitezkeen balizko bekuntza batzuk, prestakuntza, sentsibilizazioa, eta pertsona batzuk joaten gara beti negoziazio batzorde horietara, eta laguntza behar dugu teknikoki batez ere, eta zentratuko naiz 900 bateko neurrietan, eta Mariak egindako galderan zentratuta orain, hitz egin dut enpresekin eta gustatuko litzaidake irakurtzea zer suposatu duen haientzat dekretu hori 900 bata, eta erantzun batzuk irakurriko ditut. Hauek dira 100-tik gorako enpresen erantzunak, eta batzuek 200 langile baino gehiago dituzte, izan ere berez negoziatu behar dute, berdintasun plana, 2019ko aldaketa eta gero, derrigortasun hori dute, bete beharra dute, eta giza baliabideko zaila dute, eta pertsona horiek gaikuntza eta prestakuntza dituzte, eta ezaugarri horiek ez dituzten beste enpresa batzuek baino baliabide gehiago dituzte, eta hauze da haien erantzuna. Elementu positibo gisa, uste dut aurrera pauso hori eman dela. Araudi bete beharra da eta lehen ez geneukan bete behar hori. Enpresa honentzat, positiboa da derrigorrezkoa izatea, berdintasun plana egin behar izatea, 250 langiletik beherako enpresetan, baina bere konfigurazioagatik zailtasunak daude eta guk horiek gainditu behar ditugu eta gai hau ez da beste gatazka bat izan behar. Beste enpresa batek hauz esaten du, ezagutzarik eza handia da enpresa honetan gai hauen inguruan, eta sindikatuen artean are gehiago. Hori da enpresa honen erantzuna. Beraz, nik uste dut, baieztapen hauek erakusten dutela zer gertatzen den izan ere, batzuetan ahazten dugu enpresetan pertsonak daudela, eta nik uste dut baieztapen hauek oso adierazgarriak direla, eta kontuan hartu behar ditugula batez ere, saiatzeko eraikitzen eta hobetzen. Beste batek hauz esaten du, badago beste arazo handi bat, eta irakurtzen ari naiz hitzez hitz. Beti ere noski, estrapolatu nahi gabe, arau orokor batera, noski. Kasu bereziak dira, baina uste dut garrantzitsua dela jakitea enpresek zer pentsatzen duten dekretuaren aplikazioari buruz, edo bi dekretuen aplikazioari buruz. Askok esaten dute lan handia eragin dutela dekretuek, eta kontuan hartu beharko dugu, arrazoiak izango dituztelako, agian konplexua delako, tresnengatik, ez da gauza bera soldata erregistroa egitea 3 kontzeptu badaude eta bat complejidad no te vendrá solo del instrumento que... Antzinatasuna bada, hau da, konplexutasuna ez dago lotuta soilik horrekin, batzuetan zaila da soldata egituragatik eta beste arrazoi askorengatik. Hala, badago beste arazo nabarmen bat, eta hori da areriotasuna eta sindikatuen abiadura desberdinen kontua. Eta bai, hor ABC eta D esango dut. Sindikatu batek badaki zer egin behar du eta bere ekarpenak gehitzen ditugu. B sindikatua lerrokatu egiten da arazorik gabe, eta C sindikatuak beti bezala listoia oso gora
jartzen du. Eta sindikatuarentzat oso positiboa izan zen plana, baina esan zuen ezin zuela egin. La realidad de este ejemplo... Beraz, adibide honen errealitatea hau da, plana argitaratu da, akordiorik gabe. 3 sindikatu daude, eta gehiengo bat, bai, 4 sindikatu daude, bai, batek oso gora jarri zuen listoia, baina benetan badago sindikatu gehiengo bat eta langile guztiek enpresa honetan uste dute positiboa dela berdintasun plan hori. Hala eta guztiz ere, akordiorik gabe dago plana argitaratuta dago eta honetzi ez den plan bezala jasota dago eta beste enpresa batzuek uste dute egiteko prozesuan laguntza behar dutela kanpotik, bai edo bai. Hala, zailtasunik handiena izan da denbora inbertitzea. Pentsatzen genuena, baino denbora gehiago inbertitu behar izan dugulako. Bai, eremuan bertan, bai negoziazio batzordean. Hala, berdintasun planak garatu behar izan ditugu, eta soldaten inguruko lan egin behar izan dugu gure lana egiteaz gain. Eta sail desberdinek lan egin behar izan dute horretan, bileretara joanez. Eta denbora kostua altua izaten ari da. Beraz, konbentzitu behar dugu enpresa hori ez dela bakarrik kostu kontua, baizik eta emaitzak dituztela, eta emaitzak lortuko dituztela, eta teoria denok dakigu, baina kontzientziatu behar da, eta kontuan hartu behar dira arazo horiek guztiak. Egunerokotasuneko arazoak direlako, eta gero galdetuko dugu abiadura egokia den edo ez. Abiadura egokia jartzen badugu hasieratik eta pentsatzen badugu egunera joango garela autoak aukera hori duen edo ez jakin gabe, orduan emaitza arraroak lortzen ditugu, agian esperoz ditugunak, eta bar. Amaierarako utzi dut enpresa baten kasua, eta ez dut osorik irakurriko, baina enpresa hau, bi enpresa dira, berez, talde baten barruan, eta enpresa barruan, sindikatu batzordean egoten dira, baina kasu bat kontatzen du, enpresa batena, non zentro desberdinak daude, batzuetan badaude langileen ordezkariak, eta beste batzuetan sindikatu batzordea sortu behar da, eta konplexua izan daiteke batzorde bat sortzea negoziatzeko lurralde desberdinetan erreleterik ez dagoenean, hau da langileen lege ordezkaritzarik ez dagoenean, eta kasu batean eratzen da, eta beste enpresan, kasu bera dagoen enpresa horretan ere bai. Hala, kasu batean, danak oso ondo funtzionatzen du, negoziazio eta lan arina, partearekin RLTA, sindikatuak, gehiengo sindikatuak, RLTrik ez dagoen zentroetan, hobekuntza proposamenak egin dituzte, onartu dituzte datuak, diagnostiko tauletan, adibidez, ordainsari erregistroa, egiazkotasuna zalantzan jarri gabe, eta bilerak produktiboak eta onak izan dira, eta alderdi guztiek egin dute bere lana, egin dituzte ekarpenak, eta negoziazio batzorde baten inguruko iritzia dago, eta beste batzorde bat sortu zen, era berean, eta kasu honetan esaten da zaila dela aurrera egitea. Eta ez dakigu zaila den edo ezinezkoa kontzeptuak desberdinak direlako, baina etengabe jartzen dira zalantzan datuak, eta enpresa bera da, zuzendaritza bera, eta pertsona berak enpresaren aldetik. Beraz, batzorde honetan, egoera hau sortu da jarrera zehatza dutelako sindikatu batzuetatik, eta erreleterik ez dagoelako. Eta esaldi hauek esan dituztelako, nire sinadura behar baduzu garestia izango da zuretzat. Ezin da orokortu, baina ziurazki, kontuan hartu beharko dugu hori. Adibidez, gizarte eragileok esaten dugunean negoziazio kolektiboak badituela anomaliak, gatazka bezala ikusten dela. Hala, gatazkaren ondorioa ez da desakordioa baizik, eta hori erabiltzen dela tresna gisa. Hau da, gatazka erabiltzen da tresna gisa. Eta nik uste dut horrek baduela lotura, ez da erabateko lotura, baina badauka lotura abiadura horrekin, aipatutako abiadura horrekin, eta aurrera egin alizateko abiadurarekin. Eta beste batzuek esaten dute, ministerioaren eredua ordainsari erregistroa egiteko ulergaitza da. Veronika ez dago, baina hori esaten zuten enpresek ere bai. Beraz, hori guztia ikusita ondorio batzuk atera ditugu, 4-5 ondorio, adierazpen hauetatik eta berriro ere esango dut. 4-5 enpresek erantzun dute hau, eta horiek lan egin dute eremu honetan, esarri dituzten neurri horiek, eta hau pentsatzen dute, eta ados daude beharrezkoa dela prestakuntza. Baita kanpo aholkularitza ere enpresek esaten dute ezagutza maila ez dela handia. Ematen zuen gu ginela bakarrak. Eskerrak autokritika egiten duzula. Hala,
enpresek ikusten dute positiboa dela derrigorrezkoa izatea plana egitea. Ez da erraza esartzea enpresantzat eta berriro ere esan nahi dut, enpresek emandako erantzunak direla. Hala, enpresek izaten dituzte giza baliabideetarako sailak eta langile nahikoak eta hala ere termino hauetako erantzunak ematen dituzte eta gustatuko litzaidake bukatzea esanez bukatu behar dela gatazka eredu horrekin. Eta nik uste dut alderdiak prest joan behar direla negoziazioara. Eta ea gai garen urrengoan negoziatzen hasten garenean, sailkapen profesionaleko sistema bat negoziatzen dugunean, eta hori ez da kategoria profesionalen kontua, 2014 urtean gutxi gora bera desagertu behar ziren, eta hori bada arazo nagusi bat, eta sailkapen profesionalari buruzko arazo asko ditugu horregatik, espero dut urrengo mailan bestelako gauzak esan alizatea. Mi esker, Mikel. 15 minutos. 15 minutu ditugu, eztabaidatzeko, eta lehen esan bezala laburtuko dut, haiek esandakoa. Nik uste dut, hirurok aipatu duzuela lan handia egin behar dela, esfortzu handia eta erantzukizun handia dakarrela aldaketa honek. Adibidez, sindikatuek ikusten dute tresna oso baliagarria dela, irizpideak txertatzen dituelako eta beste kontu batzuk argitzen dituelako, lehen zalantzan zeudenak eta gainera oso garrantzitsua da aipatutakoa negoziazioetan aurrera egiteko. Prestakuntza adibidez. Mikelek esaldi bat esan du hasteko. Negoziazio kolektiboa esparrua izan liteke baina ez da gaur egun. Hori aipatu du berak eta kontsultatu duzu norbaitekin eta norbaitek esan du ez dela gatazkarako beste esparru bat izan behar. Hala, ez dakit muga bat den, baina nik uste dut arrisku bat izan daitekeela aurrerapen hori murrizteko enpresa eremuan, eta hori da negoziazio kolektiboaren esparrura eramatea eta beste gatazka bat izatea. Eta aukerarik ez ematea azken finean beste ritmo batera aurreratzeko. Pentsatuko dugu tresna bat dela, beharrezkoa dela prestakuntza, aholkularitzare bai agian, kasu batzuetan, sentsibilizazioa eta batez ere, akordiorako nahia. Hala, prestatzen ari ginenean ez zeundeten oso ados nahiaren esparruarekin. Ez dakit norbaitek galderaren bat daukan, Mikelek esandakoari erantzun aldiot. Ikusiko dugu lehenik eta behin galderaren bat egin nahi duten publikotik eta gero galdera erabildezakezue azaltzen jarraitzeko. Bai. Está llegando. Tiene que traer el micrófono. Mikrofonoa pasako dizute, momentu bat. Gustatuko litzaidake bi galdera egitea, eta iaia galdera bakarra da. Hala, desberdintasunak daude Euskadiko egoeraren eta estatuko egoeraren artean? Detektatu da arauaren aplikazioan alderen bat? Aplikazioa desberdina da eta bigarrenik. Gustatuko litzaidake esatea zenbateraino den garrantzitsua akordioa iraileko mai horretan gai honen inguruan? Sinatu zenuten, beraz, balorazio positiboa izango da. Gustatuko litzaidake sakontzea balorazio positibo horretan, mesedez. ¿Alguna pregunta? Beste galderaren bat, agian txanda bat egingo dugu, galderak egiteko, eta gero danak erantzungo dituzte jarraian. No es una pregunta, es una valoración. Niri gustatuko litzaidake Mikelek esandako aztertzea. Oso ondo dago enpresek esandako aztertzea, baina nik esango dut langileok esaten duguna. Hala, berdintasunaren alde gaude eta 3 emakume eta gizon bat gaude enpresaren izenean hemen. Hala, diagnostiko aldu zenean, paperak ematen dizkizute, sinatzeko eskatzen dizute eta hurrengo bilera egiteko. Hala, prestakuntza falta izan daiteke, baina batzuetan enpresetara heltzen garenean aurkitzen duguna, ez dut ridikuloa hitza erabiliko, errespetuagatik edo nolabait esatearren, baina hori esan nahi nuen. Contestar las preguntas concretas. Erantzun mesedez nahi duzunean, galdera zehatzei, bai. Misma. Nik neuk erantzungo dut. Nazio mailan, nik uste dut, muga berberak ditugula, zalantza berberak ditugula, baina askotan lan merkatuaren araberakoa izaten da. Eta autonomia erkidego bakoitzean, egoera desberdina da. Hala, kooperatiben arazoa ikusi zen hemen, zehazki, berdintasun planei dagokienez, alegia. Orokorrean, ikusten ari da, gai hori
Antzekoa dela, beste bi sindikatu ditugu eta beste autonomia erkidego batzuetan, negoziazioa egiten da ordezkaritza desberdinekin, komisiones eta UGT egoten dira, ordezkariak izaten dituzte, eta hemen adibidez, eragile gehiago daude sindikatuen aldetik, eta horrek zailtzen du negoziazioa. Eta, Mikelek esan bezala, jarrera desberdinak egon daitezke sindikatuen artean. Anitzagoa da egoera, eta horregatik gatazkandiagoak egon daitezke hemen hori begibistakoa da. Eta Mikelek esandakoari jarraiki eta Iratzek esandakoari jarraiki, guk ezin dugu ikuspegi hori eman. Hala, delegatuek enpresan aurkitzen dutena ezin dugu aipatu, ezin dugu aztertu batzuetan, pentsatu behar duzu, hause da plana eta sinatzen baduzu edo ez niri bost, erregistratuko dut eta kitxo. Horrelako gauzak aurkitzen ditugu ere bai. Eta batzuetan ez dago ezagutza nahikorik. Datuak ez dira ematen askotan, eta diagnostikoa egiteko edo soldata erregistroa egiteko zalantzak egoten dira, eragozpenan jartzen dira soldata datua jasotzerakoan adibidez. Eta horrekin guztiarekin esan nahi dut arazoak egoten direla eta niretzat. Hori lotuta dago zuk aipatutako borondate horrekin, nahi horrekin. Niretzat, bere bizikoa da borondatea, nahia. Edukitzea, tresna hori egiteko, izan ere tresna hori ona izan behar da eta baliagarria eta askotan, helburua hasten dugu zein den berdintasun plan baten helburua eta heldu bergara horretara, benetako berdintasun egoera batera lan eremuan. Eta diskriminazioak errotik deusestatu behar ditugu eta askotan hori esaten dugunean noski, denok gaude ados. Beraz, borondatea eta konpromisoa behar dira berdintasunarekiko. Eta hortik abiatuta, garrantzitsua iruditzen zait, bai, benetan akordioak lortzea, baina, askotan, sai esaten da akordio horietara heltzea. Baina bi aldetatik noski. Eta, Helenak esandakoari erantzunez, bai, aipatu izan dut, badagoela eragozpen bat edo muga bat, funtsezkoa dena, eta hori da aurrekontu nahikorik ez izatea. Askotan, legegileek esaten dute negoziatu behar dela, eta bai, oso ondo iruditzen zaigu, negoziazio kolektiboan kontaktua izatea gizarte eragileekin planak negoziatzeko, baina hori gora behera baliabideak behar dira. Mikelek aipatu ditu orduak, eta orduak beharrezkoak dira, eta ulertzen dugu askotan enpresetan ez dagoela denbora nahikorik. Beste lan sama bat da giza baliabidetako langileentzat. Zuek egingo duzue, zuek osatuko duzue negoziazio batzordea, eta bai, guri ere gertatzen zaigu hori, sindikatu orduen kontua gertatzen zaigu, ezta? Batzuetan aldarrikatzen da berdintasunaren aldeko sindikatuak edukitzea prebentzio ordezkariak bezalase ordu gehiagorekin, eta hori pentsatu behar da. Horrek lan asko eskatzen du, eta horretarako batzuetan ordezkari gehiago behar izaten dira, eta lan handia da esan bezala. Eta bai, ikusten dugu positiboa dela Euskal Administraziotik kontuan hartu izana aldarrikapen hori. Izan ere Madrilen badakigu, gobernu zentralak esaten duela ez dagoela baliabide nahikorik, baliabide ekonomiko nahikorik, edo giza baliabide nahikorik, eta beste autonomia erkidego batzuetan egia da. Baliabide ekonomiko nahikoak daudela kontratatzeko sindikatu ordezkariak, berdintasunaren aldekoak, bulegoak egiten ari dira berdintasuna sustatzeko, eta badaude kasu asko, Kanaria arteak, La Rioja, eta beste kasu batzuk, eta bertan badago jendea kontratazioak egiteko. Eta guretzat hori ere bai funtsezkoa da. Kasu honetan, akordio honetara heldu gara, eta gure ustez oso ondo dago. Zergatik, ez garelako geratzen soilik prestakuntza edo gaikuntza horretan. Hortaz, harago goaz. Eta aipatu dut prebentzioa. Eta bai, badago osalanen parte bat, prestakuntza bat, barne prestakuntza, kasu honetan, emakundek parte bat eman dezake, beste parte bat barnekoa izan daiteke, eta horrela ikus dezakegun nondik joango den gure negoziazioa. Eragile bakoitzak hori aztertu halko du, baina positiboena izan da harago joan garela. Eta kontuan hartuz, laguntza behar dutela negoziazio batzorde horiek beti ere enpresa kontuan hartuz. Negoziazio batzordea osatzen denean, garrantzitsua da laguntza eta babesa edukitzea batzorde horiek. Eta emakunderen bidez adibidez planteatu dugu, eta hori egin dugu batez ere, eta kontuan hartuz, ez dela gatazka hori handitu behar. Beraz, garrantzitsua eta interesgarria iruditu zitzaigun CRL-ek parte hartzean, negoziazioan
esperientzia handia dutelako hitzarmen kolektiboak negoziatzeko. Eta interesgarria iruditzen zaigu ekarpen feministak egitea edo teknikoak emakundetik eta ekarpen hori egitea CRL-ek negoziazioari dagokionez guretzat garrantzitua da. Si queréis añadir algo. Zerbait gehitu nahi duzue? Bai, aurrera. Sentitzen dut, Mikel, sentitzen dut. Ez dute, txiko. Erantzun behar dut. Eta publikotik esan da, eta zuriak esan du, eta bai, zure aldetik esan duzu adibideak direla, eta bai, badakit, iritziak direla, baina egia da, kasu honetan, gatazka egongo dela kapitala lana, hori da gatazka, eta kontatuko bagenituzke zer nolako agertokiak eta egoerak aurkitzen ditugun enpresa askotan, ziurazki, joan zaitez parte ilunera, ordenagailu bat duzu, eta soldata datuak ikusiko dituzu hor. Askotan hori ikusten dugu enpresetan, eta badago beste kontraparte bat. Sinaduren kontua, adibidez, eta bai gerta daiteke, baina badago beste kontraparte bat. Sinatzen ez baduzu, ez dago lanik hurrengo urterako, eta hori ez da enpresa batean gertatzen, askotan gertatzen da, eta langileekin hori gertatzen da, barkatu. Ematen du, enpresek ez dutela positibotzat hartzen, tresna ona dela, eta aukera ematen digula diskriminazioa errotik deusestatzeko, ez dakit, Bai. Eta bai, erantzungo dut. Uste dut, eztabaida ez dela nik esan nahi nuenaren isla. Bai, badakit adibideak direla eta ulertzen dut eta zailtasun horiek aipatu direla enpresa aldetik eta guk ulertzen ditugu agertoki horiek. Baina ikusarazi nahi dut gure aldetik ikusten ditugula antzeko eszenatokiak beste aldetik. Eta nik uste dut analizia antzekoa izan daitekeela landutako gakoari dagokionez ez dagoela prestakuntzarik eta hori denok ikusten dugu bi parteetatik, baina horrez gain gustatuko litzaidake aitortzea presioak egon daitezkela eta normalean presioa alde batek egiten duela eta ez besteak. Suele, que se dan casos. Kasuak egoten dira eta bai, erabat ados nago. Eta zuk aipatutako egoera hala da, eta ez daukat inolako zalantzarik egiazkoa dela. Hala, egindako galderei erantzunez eta Helenak esandakoari erantzunez, agertoki desberdinak diren edo ez, estatu mailakoa eta Euskal Autonomia Erkidegokoa, errealitate bakoitzak bere aldeak ditu. Hori hala da beti, agertokiak desberdinak izaten dira. Baina, erreglamentazio guzti honekin, espazio berriak ireki dira negoziatzeko eta iraganekoekin alderatuta oso desberdinak dira. Adibidez, taldearen agertokiak guk ez geneukan lehen eta lan egiten genuen zifarekin, orain dela urtebete, Zif plana. Eta orain agertokia erabat desberdina da, errealitateak oso desberdinak dira, eta horregatik hain zuzen ere, enpresak saiatu behar dira hori egiten lantokien bidez eta ez taldearen bidez. Izan ere, horrek errastasunak eragingo ditu alde guztientzat. Eta bai, egoera desberdinak. Are eta handiagoa anistasuna, agertokiak gero eta desberdinagoak dira, eta anitzagoak, eta ez dira hobeak edo okerragoak. Desberdinak dira, besterik gabe. Hala, agertoki batzuetan errastasun gehiago ditugu edo zailtasun gehiago, ez garelako aliatuak edo aliatuak garelako. Kasuaren arabera, agertokiak desberdinak dira eta enpresa bakoitzak bere enpresako errealitatea zehazten du. Eta egia da, askotan zailtasunak sortzen direla, konplexua delako antolakuntza bera, enpresaren antolakuntza bera. Que bueno. Nik uste dut, azkenean, eta funtsean, nahiko antzekoa dela egoera. Al acuerdo de diálogo social. Elkarrizketa sozialarekin lotutako akordioari erreparatuz, sinatzaileak gara, bai noski, eta horregatik guretzat elementu positiboa da. Antolakuntza gisa, batez ere, guk indarra jarri nahi dugu partekatutako lan horretan, CRL-ek eta emakundek partekatutako lan horretan. Guk uste dugu lan harremanetarako kontseiluaren lan oso garrantzitsua dela eta laguntza hori, elkarrekiko lan hori oso garrantzitsuak direla bi
antolakuntzen artean. Izan ere, guretzat hori oso oparoa izan daiteke, ilusio handia jarri dugu lan horretan, eta uste dugu badela lehenengo urrats bat finkatzeko eta lan handia egiteko aurrera begira. Izan ere, kontuan hartu behar da, lan handia egin behar dela eta askolan egin beharko dutela antolakuntza horiek. Pero eso, nosotros ahí le vemos... Hala eta guztiz ere, guk uste dugu indartsua dela, esan bezala, eta gaikuntza eta gizarte eragileon gaikuntza eta prestakuntza funtsezkoak dira, diagnostikatu egin da hori guztia, eta trazatu behar dira elementuak hori konpontzeko. Creemos que el diálogo social es ese espacio de concertación. Hala, elkarrizketa soziala ituntze espazio bat da, eta gizarte gisa horren alde egin behar dugu. Eta uste dugu, akordioa are zabalagoa dela, elkarrizketa sozialeko maitik arago, baina kasu honetan ilusio handia dugu. Eta gainera, horretan esan bezala, ilusio handia jarri dugu, lankidetza horretan. Bueno, yo en cuanto a la valoración que pedía Elena... Elenak akordioa baloratzeari buruz, berbada hasieran oso azkar hitz egin dut, maila estatalean eta autonomikoan egindakoari buruz hitz egin dudanean, esan dut, gaitze eta prestatze programak aipatu ditu, sentsibilizazio kanpainak, batez ere enpresari elkarte eta sindikatu elkarten bitartez, eta hain zuzen ere hori ari nintzen aipatzen, edo hori aipatu nahi nuen, gero egia da, berritzaile bat dela, berdintasun batzordeak eta horri ematen zaien laguntza emakundearen aldetik, eta lehenago aipatu ditut mugapen batzuk, eta hor nik uste dut eragileen sozialok gainditu behar dugula zerbait, hau da ez bakarrik prestakuntza eman berdintasun alorrean, baizik eta baita gaitazkak konpontzeko bidean, 2000-tik ona denok partekatzen dugu hor dagoen akordio bat, espero dugu berritualizatea, baina gero, errealitatean, egunez egun, konbenio batek daramanean denbora asko sinatu gabe, ez daukau bitartekaritza kultura bat, profesionalen bitartez, eta nik uste dut hor lan egin beharko benukela pixka bat gauzako betzeko. Eta gero zuzeneko interlokuzioak direla eta maira baldin bazoaz, eta eztabaidatu nahi ez baduzu orduan zertarako joan, baina ala eta ustez ere uste dut bat gatoz zela, alegia. Nik esan dut, hau da, onartzen dut enpresa batzuek diotela 250 baino gutxiagoko kontu hori erreminta positibotzat hartu dutela, baina horrekin ez zarete gelditu zarete beste zerbaitekin. Nek anekdota bezala aipatu dut, eta ez arau orokor bezala. Orduan, gauza berbere, baina arau orokorra ez. Orduan hemen gaudenok, eramaten ditugu adarrak eta isatxa eta bar. Ez, berriz diot. Denok hankasartu dezakegu edo okar egin dezakegu negoziaketan. Begira, jardunaldia baino lehenago ikusi ditugu dauden, argitaratu diren planak. Adostu gabekoen portzentaia handiagoa den arrean estatuan baino, esan dezakegu bai batean eta bai bestean, 189 baldin bada estatuan, hemen 94 adostuak dira, bai batzorde sindikalen bitartez eta enpresen bitartez, eta zin da zalantzan jarri, akordio horiek arrazoizkoak direnik, akordioak dira, adostasunak dira, gehienak, beraz, bestela esaten bada ere, pertsona batek esan du, normalean jokamolde barregarriak aurkitzen direla enpresetan, orduan zer gertatzen da. 189 onartu baldin badira. Nik anekdota bezala esaten dut, ez dela hori enpresarioen alderdi imaginarioa, eta orain batez ere alderdien artean lan egin behar dugula, badugulako zer ikasi asko, eta modu kolektiboan denok ikasi behar dugu, denok ditugulako zalantzak, adibidez, auditoria bat egiten denean, denok ez gara adituak,
eta denon artean ikasi behar dugu, eta hemen, anekdota bezala, utzi dira gogoeta batzuk, baina, bueno, egia da, bai, baina, esan dezagun, adibide bat ipentzen baldin bat dugu, non, jarrera kritikagarri batean, esan dezagun hori salbuespena dela. Bai, baina nik horrela esan dut, Mikelek aipatu ditu anekdota batzuk, eta nik beste batzuk, baina horrela ulertu behar dira. Oda, anekdotak leku guztietan gertatzen dira, alde batetik eta bestetik. Ordan batez ere, hori saiestu behar dugu eta elkarrekin lan egin, hori lortzen dugunean, akordiak lortzen direlako. Beraz, egin dezagun hori, eta hori hasieratik bertatik esan dugu. Ez dezan inork pentsatu, bueno, gainera, ez tabaida eduki dugu, eta negoziazioetan horrela gertatzen da, eta zuk esan duzuen azkenen gorrotan, denok gaude ados, noski. Horrekin geratu gaita zen. Eta, nik uste jendeak alde egiteko gogoa eta beharra baduela, bederatzietatik gaudemen, eta oso interesgarria izan da, eskertu nahi ezuet, baita ere zuen interesa, eta dakizuenez, azaroaren 24an, beste lan egun bat edukiko dugu, lan ikuskaritzari buruz, soldata berdintasuna aztertzeko, eta aprobetxatzen dut hori gogoratzeko, eta guztiei agur esateko eta arratsalde on.